Egunon denoi, 9:03 minutu direnean urriari dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu. Lehenik eta behin beti bezala iragarki bat gurekin dauden auzokide edo lagun guztientzako, tienen a su disposición un servicio. Bere eskura daukate aldi bereko interpretazio zerbitzua euskara gaztelania, gaztelania euskara, eta horretarako beharrezko gailuak daude atetik sartu eta eskuinetara. Beraz, 128. puntuarekin, Getxoko Udalbatzak 2018ko irailaren 26an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du aldaketarik edo aldaketak saltzeko proposamenik aurkeztu, beraz, inork ez baldin badu eskatzen, honetzitzat eman dezakegu, eta hurrengo puntura pasatzen gara, eta 39. puntuan udal diruzaintzaren 3 hileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Iazkari jauna. Batzordaren proposamena da, 16.018 diruzaintzako txostelaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Inork ez baldin badu eskatzen, hurrengo puntura pasatzen gara. Bai, 140. puntuan, udal diruzaintzaren 3 hileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Eskari jauna. Batzordaren proposamena da, 2018 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Eskerrik asko, Inazio Uriarte. Kaixo, egunon, eskerrik asko alkateona. Bueno, brevemente únicamente para... Labur, esango dut. Eta, esan nahi dut, diruzaintza txostenari dagokionez, 2018ko 3. hiruhilekoaren atalean, islatzen dela, guztion onurarako eta udalaren hornitzaileentzako esfortzu handia egin dela diruzaintza sailean, ogasuneko sailean zehazki, hau da ordainketa prozedura osoa berrikusi eginda, eta betetze maila gaur egun bikaina dela esan genezake. Izan ere, ia 129 egin dira epearen barruan, eta horrek esan nahi du, 1.300 faktura egin direla legezko epean eta 3 bakarrik geratu direla epez kanpo. Horrez gain oso garrantzitsua da batez besteko ordainketa epea dela 5,87 egunekoa uztailean, 3 egunekoa abuztuan eta 3,23 egunekoa irailean. Beraz oso laburra izan da ordainketa epe hori eta udal fakturak horrela ordaintzen dira. Lehen ez geunden oso urrun, baina orain berrikusi egin ditugu prozedura horiek. Denbora behar izan dugu horretarako eta espero dugu etorkizunean maila bera mantendu ahal izatea. Ez da erraza, baina berrikuspen lan zehatza eginda eta horri esker parametro batzuk doitu ditugu eta irailean 100% heldu gara. Hau da, ordainketa guztiak egin dira epe barruan. Eta orotara 1.300 faktura baino gehiago zeuden, ez da erraza horregatik, baina esan bezala, horretarako pres geunden, egin nahi genuen, gaitasuna geneukan, eta saiatuko gara maila bera mantentzen etorkizunera, begira. Urrengo puntura pasatzen gara, inork ez baldin badu eskatzen, 141. puntuaren zuzen, aurrekontuaren aldaketak finantziatzeko asmoz, 2017ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2018ko denboraldian, gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia irakurtasunaren iraunkortasunaren 15/2018 zenbakidun txostenaren berri ematea. Batzordaren proposamen hau da, bat, udaleko kontu hartzailetzak finantzia iraunkortasunari buruz egindako urriaren 18ko 15/2018 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzeko geldikina erabiltzeari dagokionez. 2018an, martxoaren lehenengo, 2. eta 3. hiruhilekoetan aurre kontu aldaketa finantzatzeko. 15/2018 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Eskerrik asko, urrengo puntura pasatzen gara, 142. punturan zuzen, hainbat dekreturen berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuak aldatzeari buruzkoak.
Batzordearen proposamena, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretoekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire dekretoak eta kopurua. Urrengo puntura bai, Enrique Olaso. Egunon guztiei, bakarrik aipamen bi alde batetik igongaiotako eta arrapaletako mantenimendua. Ondo gongo litzateke bere zehatzea ezagutzea. Badakigu arrapalak arazo asko ematen dituztenez eta aukera askotan, ni neuk erabili behar izan dut, salzidukua eta askotan arazoak izan ditut, eta azkenean bertan bera utzi nuen nire asmoa, ze gurpildun aulki batekin ezin daigo. Beti dago baten bat geldirik, arazoak eta ez da. Eta pentsatzen dugu, diru hau oraindik ez dago zehaztuta zertan gastatuko den, baina agian egin behar da ikerketa bat, ze sistema horrek ez du funtzionatzen, kasu horietan arrapaladak ez dira oso egokiak. Eta bestalde, merkataritzen gaiari buruz ere aipamen txiki bat egin nahi dugu. Gai hau tratatu zen edo 2017ko azaroaren osoko bilkuran, bertan mozio baten alde osoko bilkura honek egin zuen, testoa irakurriko dut, el pleno del ayuntamiento de Getxo insta... Getxoko udala gobernuari eskatzen dio mahai bat osa desan alderdi politikoekin. Mahaiaren helburua izango da aztertzea eta hala badagokio neurriak esartzea merkataritza babesteko eta tokiko ekonomia suspertzeko. Besteak beste diru laguntzak emango dira. Dugu, hildo honetatik jarraitu behar dela, gobernu taldeak bere momentuan mahai hori aktibatzeko konpromiso hartu zuela ulertu genuen, baina ez da orain arte jarri. Pentsatzen dugu diru hauek hildo horretatik joango direla, baina berandu goaz. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Eskerrik asko, alkatea jauna. Bueno, son dos puntos de la transferencia. 2 puntu dira. 20.000 euro transferituko dira zehazki, aurrezkitik, estolderiara egingo da transferentzia hori, aldea osatzeko, hau da, lusatutako aurrekontuaren artean eta ohiko beharren artean dagoen aldea konpentsatzeko eta 20.000 euro inbertituko dira arrapaletan eta igogailuak eta arrapalak mantentzeko, ohiko finantziazioa erabili behar da, kontratu hori bertan dagoelako eta ikerketa teknikoa egiten da, erabilera ehunekoa aztertzeko eta hirigintza informazio batzordean beti esaten da 180 baino gehiagokoa da erabilera eta askotan 100era heltzen da. Ez dakit zein den arrapala zehatzen funtzionamendua, baina esan bezala ohiko finantziazioa erabiltzen da aurrekontu partidan hori kudeatzeko. Horrez gain 30.000 euro agertzen dira eta sustapen ekonomikoko partidatik hartzen dira diru laguntzen hildo berri bat aurkezteko eta horiek emango zaizkie Getxoko merkatarien elkartei eta zehazki emango zaizkie diru laguntza horiek eurek daukaten gaitasuna, elkartzeko gaitasuna sustatzeko. Izan ere, guk uste dugu merkatarien elkartzeko gaitasuna gure lurraldean eta gure udalerrian zehazki oso garrantzitsua da, orokorrean hitz egiten da, baina aplikatu behar dugu Getxon. Hori funtsezkoa da, esan bezala euren aukerak, hau da, kooperatzeko dituzten aukerak areagotzeko. Guk uste dugu kontuan hartu behar dela txikizkako merkataritza Getxon Bizkaian ere bai, eta paradigmatikoki merkatari horiek edo merkataritza gune horietan pertsona batek lan egiten du, iaia kaso guztietan edo bik lan egiten dute eta 195 baino gehiagotan horiek dira kopuruak, langile bat edo bi. Izan ere, euren eskumena bertako merkataritza da. Nazioarteko eskumena da eta elkartzeko gaitasuna behar dute, ez delako euren kontua bakarrik hori sustatu nahi dugu, hori suspertu nahi dugu, eta guk uste dugu oso egokia dela, kasu hauetan, ematea aukera hori. Horretarako, hain zuzen ere, tresna ona da, kooperazioaz gain, sustapen ekonomikotik egiten dugu hori, gobernuarekin eta erakunde publikoekin eta pribatuekin egiten dugu hori, eta dirua jartzen dugu mahaiaren gainean, eta horretarako hain zuzen ere, hau da, elkartekide gehiago lortzeko, ezin dugulako ahaztu,
900 saltoki baino gehiago daudela Getxon, ez tabernak, esan nahi dut saltokiak horiek direla, eta elkartekideak 150 dira bi elkarteen artean. Elkarte horietako batek bazkide gehiago ditu, askoz gehiago izan ere, eta beste sektore batzuetan dihardute horiek, baina merkataritzari dagokionez, saltokien 15% daude elkarteetan. Horregatik garrantzitsua da suspertzea elkartzeko gaitasun hori eta funtzean ez elkartzeagatik, baizik eta ikus dezaten plataforma egokia dela aurretiazko urrats bezala eta horrela kooperatzeko. Euren arteko lankidetza funtsezkoa da. Beharrezkoa da sektore guztietan enpresa txiki bat kudeatzeko eta saltokiak kudeatzeko horniduragatik, langileriagatik, gai komertzialengatik, kanpainak egiteko, kontzientziazio kanpainak egiteko. Oso garrantzitsua da lankidetza sustatzea euren artean eta gainera tresna ona da elkartzea eta horregatik hain zuzen ere dirua jartzen da mahaiaren gainean eta gobernu taldeak horregatik jarri du diru hori. Udalak horregatik egin du hori. Esan bezala, azkenengo mozioa aipatu du Enrique Olasok eta orduan esan nuen, udazkena hasi berria da eta orain emango dugu lehenengo urratsa konpromiso hori benetan gauzatzeko. Hau da, lehenengo maila osatuko da alderdi politikoen partaidetzarekin eta lan tekniko luzea da, lan tekniko handia da eta bi sailen artean egiten ari gara, hau da sustapen ekonomikoarekin egiten ari gara hori, Getxolanekin eta turismoarekin ere, turismo saila ere hor dago implikatuta eta gauza bat asko landuko da eta hori izango da merkataritza naiz eta lan eremua handiagoa izango den. Hori da horren inguruan eman dezakedan erantzuna. Eskerrik asko. Urrengo puntura partzen gara. Orduan 153. puntuaren zuzen bi dekretuen berri ematea kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea eta bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopurua. Urrengo puntura partzen gara, inork ez baldin badu eskatzen, 154. puntura, hainbat dekreturen berri ematea aurrekontuak igarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopurua. Urrengo puntura batzen gara beraz, 155. puntura, Getxon zati organikoaren bilketa hobetzeko xedez etxeko informazioa eta kontzientziazio kanpainarako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea zenbakia 2018ko 58, zenbatekoa 175.000 eurokoa. Da, ikerketa taranen teknikoa, kontakinen bilketa eta finanziazioa diruzaintzak erakina gastu orokorretako partida horretatik ateratzen da. 175.000 euro. Joseba Arregi. Egunon, ¿cómo suena esto? Atal honetan, Getxok 2012ko abenduko osoko bilkuran erabaki zuen eta lanketa luze baten ostean erabaki zuen 150 hartzea jatorrian hiri hondakinei dagokienez eta zaborrak biltzeko eta garbiketako kontratuan sartu zuen hori 2014an indarrean sartu zen. Azkenengo 2 urteetan zerbitzu berriak abian zeudela eta edukiontzi berriekin lortu dugu 2017 garren urtea amaitzea 121% tasarekin eta hori 10 puntu portzentual handitu da. Izan ere, kostua asko murriztu da 2016 eta 2017 bitartean, iaia 400.000 euro. Plegu honetan ere aztertu zen horrek enpresa hornitzailean daukan eragina. Halaber, lantalde bat sortu egin da ingurumen foroko elkarteekin eta zenbait pertsona aukeratu zituzten alderdi politikoek eta udal teknikariek ere parte hartu dute lantalde horretan. Baita kontrataren teknikariek ere. Lantalde horretako kideek bere lana egin dute, zenbait neurri proposatu dituzte eta bestelako proposamenak egin dituzte 150 horretara heltzeko. Ondorio nagusia da urrats
beste urrats bat emateko da, hain zuzen ere, materia organikoaren bilketa ezartzea. Izan ere, hondakinen guztizko kopuruaren 50%-era heltzen da ia. Orain, baditugu edukiontzi marroiak edo bosgarren edukiontziak eta gure herritarren implikazioa funtsezkoa da, orain. Lantaldeak zenbait azterlan eta ikerlan egin ditu eta Getxoko herritarrek informazioa eskatzen digute sortutako hondakinei buruz. Zertan eragiten dit birziklapenak niri eta niri ingurukoei, zein da zerbitzuen kostua? Horrez gain, bestelako alderdi praktikoak eskatzen dizkigute birziklapen hori burutu ahal izateko. Eskatzen digute asaltzeko zergatik eta zer egin behar duten lankidetzan aritzeko. Eta mezu horiek interpretatzen dituzten adituek esaten dute herritarrekin zuzenean hitz egin behar dugula, modu presentzialean eta zuzenean. Horrela, partaidetza voluntarioa behar dugu, eta behar dugu herritarrek jakin dezaten ona dela eurentzat, eta lankidetza funtsezkoa da kasu honetan. Horregatik ekartzen dugu ona kreditu honen onespena. Izan ere, gure herritarrekiko komunikazio ekintza zuzenak bultzatu ahalko ditugu eta bilketa selektiboa bultzatu ahalko dugu horrela. Jatorrizko materia organikoari dagokionez. Zalantzak argituko dizkiegu eta dituzten zailtasunei erantzungo diegu. Ekintza hauen barnez hartuko dira produktore bereziak, ostalaritza eta jatetxeak. Izan ere, horiek batuko dira frutadendekin eta loradendekin. Ekimen hau beren beregi babestu egin du partaidetza lantaldeak. Hil honetan egindako bileran hori babestu da eta espero dugu osoko bilkurak onestea kreditu hau ekintza aurrera atera ahal izateko. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Buenos días a todos y a todas. Egunon guztioi. Gaur ematen du egokia dela eztabaidatzea eta Getxoko hondakinen bilketarekin lotutako zerbait bozkatzea egokia dela. Ematen du loteslea izango dela eta gainera ematen du hondakinen foro horretan landutakoarekin lotuta dagoela, baina ironikoa da, ze askotan osoko bilkura honetara ekarri ditugu proposamenak hondakinekin lotuta eta esan digute forora eramateko. Ematen du gure proposamenak bertan egitea nahi zutela, eta hau esaten dut bi arrazoi errazengatik. Lehenik eta behin gauza asko eztabaidatzen dira, adibidez kontzientziazio kanpaina hau eztabaidatzen da organikoa biltzeko, bai, baliagarria da, baina erdizka. Gogoratu behar dugu esartzeko neurri bat izango litzatekeela kanpaina hau, baina ez aigu zehaztu zein den horren edukia. Horregatik guztiagatik forotik proposamenak egitea, pertsona horren araberakoak dira, eta hori esaten dut ez delako beti bermatzen osoko bilkurara helduko direnik, eta hori askotan gertatzen da guk egiten ditugun proposamenekin. Horrez gain, hondakinen lantaldea desaktibatu eginda, eta aurrekoarekin lotuta zalantza bat daukagu. Parte hartzeari dagokionez, zer gertatzen ari da lantalde honekin? Foro honekin zer gertatzen ari da, zergatik nahi duzue hori desaktibatu, izan ere lantaldeak gauza asko ditu oraindik egiteke, asko kostatzen zaigu sinestea, benetan pisuzko arrazoi bat dagoenik. Ez dauka zentzurik horri garrantzia ematea eta gero desaktibatzea. Eta kasualidadez, hauteskundeak baino 6 hilabete lehenago desaktibatu nahi da. Eta pentsatu dute berriro deitzea udal hauteskundeak eta gero. Baina zein da horren arrazoia, ez ditugu susmoak helarazi nahi eta Pandora kutxa ez dugu ireki nahi, baina zentzua dauka askotan esan diguzue foroan proposamenak egingo direla eta aste asko eman ditugu ideiak proposatzen, iritziak ematen eta berriro ere esaten zitzaigun adostutako aukerak ekarriko zirela, baina non dago hori guztia? Non daude proposatu ditugun beste proposamenak? Alderdiok beste proposamenak egin ditugun, non utzi dituzue, hauteskunde programan aurkeztuko dituzue, bidean geratu dira, zer gertatu ote da? Ez dakigu zer gertatu den, batzuk nahiko aurreratuta zeuden, gainera. Eta zer gertatzen da erdizka geratu den horrekin guztiarekin, ez genekien zer egingo zen horrekin, zer gertatuko da, EAJak erabakiko du bere kabuz, zer gertatuko da edukiontziekin, ematen du orain gutxi daukagula esateke. Asko aipatzen da parte hartzea, herritargoa asko aipatzen da, galdetuko zaiela, baina nik uste dut oso argi dagoela pedalaren kontua, eta hori helarazi dugu askotan, zenbait taldek esan dugu gauza bera, baina ez duzue kasurik egin gure aldetik, esan nahi dugu lotsagarria dela gobernu talde honek desaktibatzea eduki hauek, hau da, maien edukiak desaktibatzea izan ere, lasterketa horretan daude hauteskunderantz eta horri ematen diote garrantzia, eta ez diote garrantzirik ematen herritarren beharrei.
izan ere asko adostu da taldeen artean eta askotan aipatu da foroa. Beraz, ez daukagu konfiantza handirik eta ekarpenak egiteko eskatzen zaigunean ez dugu konfiantzarik izango. Adostasuna lortu nahi dugu eta espazioak errespetatu nahi ditugu eta agian hurrengo batean errespetatzen dira espazio horik, ez dakigu. Mila esker. Eskerrik asko, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Mila esker alkate jauna eta egun on guztioi. Esan den bezala, gai zerrendaren puntu honetan gobernu taldeak babesa eskatzen digu 175.000 euro hornitzeko zaborren bilketan eta horrela komunikazio prozesu bat abiarazteko herritarrekin edukiontzi marroiarekin. Izan ere, enpresa horrek 1.000.000 euro kobratzen dizkigu sinatutako kontratua betetzeko eta ez du hori betetzen. Osoko bilkurari helarazi nahiko nieke kontratuak ez dela behar bezala betetzen eta guztiok ezagun dezagun zenbait gauza aipatu nahi ditut. Pleguak aurkeztu zitzaizkigun zaborren plegurako eta 9 milioi ingurukoa zen aurrekontu hori. Elkarrizketa asko izan zituzten, baina azkenean EAJak eta EH Bilduk gure subkontrataziorik handiena adostu zuten eta ateko sistema adostu zuten. Modan zegoena EH Bildu gobernatutako udaletan. Horregatik hain zuzen ere 2 hilabetetan 10 milioira heldu ziren pleguak. Eta urtean 1,5 milioi handitu egin zen aurrekontu hori. Gure herritarren aurkaketari esker, atesateko sistema ez da azkenean ezarri, baina enpresak ez du 1,5 milioi hori murriztu. Hau da, hori kobratzen du, baina ez du zerbitzua ematen, eta enpresak 1,5 milioi gehiago kobratzen du, eta orain eskatzen zaizkigu 175.000 euro. Hori historia da, baina gaurkora itzuliz, egiaztatu behar da eta ikusi dugu, kontratuaren 2.000 orrialde horietan baino gehiagotan neurri asko ez direla betetzen. Lehenik eta behin herritarrek kesa asko helarazi dizkigute, izan ere, zerbitzuak gero eta kalitate okerragoa dauka eta kontuan hartu behar da sindikatuek esaten zutena. Hau da, zenbait gauza eskaintzen zirela pleguetan, baina ez zeudela langile nahikorik zerbitzu hori burutzeko. Oso polita da esatea gauza asko egingo zirela udalerrian, baina gero jenderik ez kontratatzea hori egiteko. Bigarrenik, edukiontziei dagokienez 4 eskaini ziren. Eta plegu horretan 4 agertzen dira, zehazki, eta guztiak dira pedala daukaten edukiontziak. Lehiaketa irabazi zuen enpresak esan zuen 130% egokituta egongo zela, eta nik uste dut, oraindik ez dagoela bat ere egokituta. Kontenur eskaintzen zen, Big Bin eskaintzen zen, beste bat ere, Rosroka eskaintzen zen, eta azkenik OMB3 edukiontzia eskaintzen zen. Edukiontzien argazkiak oso politak dira, pedalak agertzen dira, gurpildun aulkian dagoen pertsona bat agertzen da hori irekitzen, baina hori ezinezkoa dago gaur egun. Eta zenbat aurreztu du enpresak pedalik gabeko edukiontziak jartzean? Hori galdetu beharko diegu horiei. Hirugarrenik, trizikloak, Markworkers trizikloak gure udalerria garbitzeko, bidea garbitzeko, hori kontratuan agertzen da, udalak hori sinatu egin du, ez dakit nork ikusi duen triziklo hori. Zenbat aurrezten du udalak, Smart Worker triziklo horiek ez edukitzeagatik. Laugarrenik, Sydney sakarrontzia 3 kolore izango zituen, hondakina jasotzeko gure udalerriko parke eta lorategietan. Zenbat aurrezten du enpresak, izan ere, hori sinatuta dago kontratuan, baina ez da betetzen ari, beraz, zenbat aurrezten ari da enpresa. 5. Orga bat jarriko zen gure garbitzaileentzat eta kuboak eramateko. Norbaitek ikusi ditu hemendik, diseinua zoragarria da, baina norbaitek ikusi ditu. Orga zaharrak guzti zapuztuta daude, beraz ez dakigu zenbat aurrezten ari den enpresa horrekin. 6. Olioa, etxeko olioa jasotzeko makina automatizatua, modernoa, azken teknologia daukana, herritar guztiek izango geneukan edukiontzi bat olioa gure etxean jasotzeko, garbi bat emango ziguten eta porkeria bat daukagu kalean olioa jasotzeko. Zenbat aurrezten du enpresak edukiontzi horiek jartzeagatik? 7. Aerogeneradore baten instalazioa, Sespa enpresaren zentralean energia aurrezteko gure herritar guztien onurarako. Hori, udalak sinatutako kontratuan agertzen da, non dago aerogeneradorea. Ez da ikusten, agian txikia da, eta ez dut ikusten, baina ez dago hor. 8. Traser plantako tolba estaltzeko proposatzen zen, eta errepidetik ez ikusteko egingo zen hori, baina ez da egin. Orain, dirua eskatzen da komunikazio eta kontzientziazio programa bat abiarazteko, baina hori agertzen zen pleguetan, eta 58.
programan agertzen da kontzientziazio programa, 5 orrialde ditu programa horrek, eta azaltzen da nola egingo den kontzientziazio programa hori, nola egingo den kanpaina, hori azaltzen da, nola margatuko diren kamioiak, nola egingo diren liburukiak, hori idatzita dago eta herritar guztiek ordaindu dugu hori. Baina ez da egingo, ez da. Orain esaten dute komunikazioa dela edukiontzi marroia instalatzeko, baina eskaintzan ere agertzen zen edukiontzi marroiaren instalazioa. Izan ere esaten den 2. urtetik aurrera bilketa organikoa esarriko zela edukiontzi marroiarekin, giltzarekin eta komunikazio plana ere agertzen da herritarrekin eta irudi korporatiboa. Hori kontratuan ere agertzen da, baina ez da bete, ez da. Nik uste dut laburpen honekin nahikoa dela ikusteko eta erakusteko enpresak fakturatzen duela eta kobratzen duela egiten ez dituen gauzengatik eta gainera guztiz okerra iruditzen zaigu diru gehiago eskatzea kontzientziazio kanpaina bat egiteko publizitatea, bai, komunikazioa, bai, baina guk uste dugu herritarrek jadanik ordaindu dutela zerbitzu hori. Nerea Ijarrubia. Bueno, guk askotan errepikatu dugu eta esan dugu udalbatza honetan eta beste espazio batzuetan aurrera pausu sendoagoak emateko beharra gure udalerrian. Uste dugu Getzon erronka nabariak dauzkagula organikoaren tratamenduari begirakoak, oraindik ere Getzon bide luzea egiteko geratzen zaigu. Izan ere azken datuei begira Getzoko 2009 etxe bizitzetan soilik egiten da hondakinen tratamendua. Etxe guztien 8% inguru bakarrik. Bitartean gero eta gertuago daukagu Europatik aspaldi ezarri ziguten data hori, 2020a, birziklapenaren 50% erdiesteko. Getzon azken datuen arabera 50% inguru pasatzen kokatzen da birziklapenaren tasa edo behintzat azken datuei erreferentzia egiten baldin badiogu, beraz begibistakoa dena da udal administraziotik egin beharreko lana Getxo jasangarriago bat izateko. Guk uste dugu hemen gauden guztiok erantzukizuna daukagula hori lortze bidean eta bereziki noski udal gobernua. Hori lortzeko ohitura berriak ezartzeko gure jendartean, beti ere ingurumenaren alde eta bide horretan kokatzen dugu Getzoko EH Bilduk foro ezberdinetan, bai hondakinen foroan, bai udalbatza honetan egin dituen proposamenak. Azkenengo urte terdian 3 proposamen bezala kokatzen genituen edo 3 proposamen nagusi bezala kokatzen genituen kontzientziazio kanpaina zabalak eta eraginkorrak egitea organikoaren alde, dagoeneko gaikako bilketan parte hartzen dutenak saritzea, bigarren eskakizuna zen, eta azkenik konpost planta bat gaikako bilketaren osagarri egokia izango dena gure herrian. Uste dugu, proposamen konkretu horiek estrategikoak izan daitezkela gaikako bilketan eta organikoaren tratamenduan Getxo mailan, aurrera pausuak egiteko. Argi izanik ere gure helburua zero zabor dela. Hondakinak murriztu behar ditugu eta gaikako bilketa sustatzeko politika eraginkorra sakonak martxan jarri behar ditugu. Argi dugu eta esan bezala bide luzea geratzen zaigu egiteko eta bide horretan ezinbestekoa da herritarrok daukagun arduraren kontzientzia piztea. Gu gara hondakinen sortzaile nagusienak, beraz gure erantzukizuna ere bada lehengai gutxiago, xahutu eta eragindakoak egokiago tratatu. Horrez gain parametro ekonomikoi begira, hondakinen tratamendua gaika merkeagoa dela gogora hasi behar dugu, hortaz, zalantzari gabe dena dago alde. Gura buruz, hondakinen aferan aspektu garrantzitsuei heldu behar zaie, hau da, ezin gara azaleko kontuekin geratu behar, sakoneko aspektuei heldu behar zaie eta horretarako erreferente ditugu jada Europan, hainbatek eta hainbatek emandako urrats asko. Eta noski Gipuzkoan ere, ondoan daukagu esperientzia interesgarri asko ere bai. Eta Bizkaian ere bai, Bizkaian Lehartibain ere, martxan jarritako eredua daukagu, zeinek gaikako bilketan sakondu eta organikoaren tratamendua handitu duen. Beraz, esperientzia asko dauzkagu eta hortik ikasi eta edan behar dugu. Berandu gabiltza, askotan aipatu dugu, berandu gabiltza Getzon bide luzea daukagu egiteko, hondakinen tratamenduaren afera. Gure ustez, liga erregionalean jokatzen dugu Getzon oraindik, eta beraz lana daukagu lehen mailara igotzeko.
Gaur hemen udalgobernua dakarren neurria, kreditu gehigarriaren forman, askoz lehenagotik egin behar zelakoan gaude, eta horrela adierazi dugu behin baino gehiagotan. Aurretik egin beharra zen, askoz aurretik. Hala ere, posten gara, berandu bada ere udalgobernuak apostu politikoa egitea gai honetan. Honekin badirudi, EH Bildukook ez garela bakarrik bestelako hondakinen tratamenduan sinisten dugunok, eta hori zalantzari gabe pozgarria da. Gaur hona ekartzen den urratz hau, beharrezko giza ulertzen dugu, herritarrei begirako kanpaina sakona egitea, non herritarrei kontzientzia sortuko diena azalpen gertuen bidez, euren ohituretan eragiteko asmoz. Ezinbestekoa da, herritarrengana hurbiltzea, herritarrei azalpenak ematea eta herritarrak konplize bihurtzea. Getzok kasu honetan daukan erronkari. Ezinbestekoa deritzugu baina argi daukagu ere, hau beste neurriekin batera joan behar duela. Ezinezkoa da neurri honek egin beharreko guztiei heltzea. Beste neurri batzuk ere behar ditugu gure udalerrian. Eta hoiekin uste dugu, hoien eskutik ere joan behar dela, konposgune bat gure herrian, eta da, hondakinen tratamendu egokia gaikako bilketa egiten duten herritarrak zaritu behar direla. Animatzeko ere, parte hartzera eta euren esfortzua ere balioan jartzeko. Beraz, espero dugu eren beste neurri batzuekin laguntzea gaur hona ekarritakoa. Bukatu baino lehen gustatuko litzaidake erreferentzia bat egin diolako Andrade jaunak atesatekoari. Esatea atesatekoa... Jun zaitez amaitzen mesedez, bukatzear minutu erdi bat. Atesatekoa ez dela atzerakoia, egun emaitza hobeak lortzen dituen sistema izaten jarraitzen du. Beraz ez da atzerakoia. Eta badago PP gobernatzen duet hainbat hiritan ere martxan jartzen den sistema da. Beraz, goazen bada gauza garrantzitsuei heltzera eta ez gara geratuko politikerietan. Beraz, hau honegatik guztiagatik guk baiezkoa emango diogu neurri honi. Eskerrik asko, beste norbaitek. Joseba Arregi. Bueno, a mí me genera un poco... Tira, niretzat penagarria da, hemen entzun dudana entzutea lan ordu askotan elkarrekin aritu garelako, eta egia da, talde batzuetan beste bozeramaile batzuek daudela, eta agian horregatik ez dakite zer esaten genuen saio arietan. Baina nire ustez gaur garrantzitsuena da kontuan izatea denok helburu berbera dugula, eta lantalde batetik, eta baita ere foro honetan, hildo berean goazela, eta askotan erabiltzen dira hitz potoloak gobernua deskalifikatzeko. Hementxe dugu zerbitzuko arduradunek proposatzen diguten kanpainaren edukia. Hau, banatu egin genuen lantaldearen azken aurreko bileran. Hau, baita ere lantaldean banatutako PowerPointa da, talde politikoek, alderdi politikoek egindako ekarpena jasotzen dituela. Ehunka horri ditugu idatzita, partekatu egin ditugu, eta bertan dago dokumentazio eta informazio guztia. Eta lantalde horren arduradunak ez zuen esan, taldea desaktibatu egin behar zenik. Izan ere, lantaldeak jarraitzen badu, udal gobernuak horren aldeko apustua egin duelako da. Nik zer esan nuen, hau amaituta, 2019an abiaraziko diren neurriak zeintzuk diren erabaki ostean, abiarazi egin behar ditugula. Eta dagokionak heldu beharko diela urrengo fasei, eta gukek esandakoa jasotzen dut, eta beharrezko bada lantaldearen beste bilera bat deituko dut. Eta lotxa bezalako hitzak esatea, nahikoa da, ez da? Ez da lotxagarria. Saiatzen ari gara, helburu bat lortzeko lan egiten, birziklatzeko alegia, eta alderdi popularrari dagokionez, harrigarria da niretzat, lantaldearen saio guztietan egon den bozeramaileak hitza ez hartzea. Zerbait esan nahiko du, ezta?
Eta uste dut pixka bat galduta zaudela esan duzun horretan. Ziurrenik ez duzulako jakin nahi dena. Baldintza horriak ez ziren 2012ko urrian agertu uztailean, Alderdi Popularrarekin ia akordio bat lortu genuen, bilketa eta garbiketa zerbitzu horretarako irailean esan ziguten, ez zutela gaiari buruz hitz egiten jarraitu nahi, eta orduan eten zen prozesu hori. EH Bildu taldearekin akordio bat lortu zen, abenduan, osoko bilkurara eraman zen, eta atera egin zen beraz zerbitzuak osoko bilkura honek abierazitakoak dira. 11.882.000 euro boro bilduta bideratu ziren. Agortu dituzu 2 minutuak, urrengo biak agortu nahi badituzu, eta 2017 milioi baina gehiago bideratu dira. Benetako zifrak dira hauek, aurreko kontratuarekin eta kontratu honekin. Por cierto, el cuadro... Eta bide batez, inbertsioen kuadroa eskuragarri duzu edo zein taldek ikus dezake. Eta esaten genuena zen, ez dela garbitu behar garbitzegatik, ez dela bildu behar biltzegatik, behar denean egin behar dela, eta bilketa gaikakoa izan behar dela. Eta hori, baldintza teknikoen horriaren bigarren klausulan agertzen da. Eta etxeko olioa jasotzeko zerbitzua eskaintzen zuen enpresa ez da existitzen gaur egun, eta eskerrak informazio hori garaiz iritsi zitzaigun eta zerbitzua bertan bera utzi ahal izan genuen, bestela funtzionatzen ez duten makinak izango genituzkeen eta badago beste akats potolo hau. Kontratu hau ez du eramango garbiketa egiten duen zerbitzuak. Kontratu honetarako komunikazioan adituak diren enpresak erabiliko dira. Proposatzen den kanpaina aurrera eraman da hainbat neurritako udalerrietan eta arrakasta handia izan du. Eta amaitzeko, Arias Cañete jaunari aipu bat egingo diot. Ministro zela esan zuen etxe bakoitzean egiten ziren erosketak eta sailkaketak beharrezkoak ziren prozesu honetan aurre egiteko, puntu egokietan botatzea eta abar. Eta ministroarentzat onena zen jendea konturatzea gure ohitura aldaketekin gure ongizatea handituko zela. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, yo sé... Bai, mila esker alkate jauna, bai, egia esan penagarria da, pena da, ez da, ez kontrolatzea udal honetatik zer kontratatzen, 7-8 milioi euro, berdin dio, 8 puntua saldu ditut, zeinetan agertzen den, kontratatutako zerbitzua ez dela betetzen, eta ordaintzen ari gara zerbitzu hori, eta 8 puntuetatik bat berari ere ez diazu erantzun. Olio bilketarako makina kontrola desberdina direla, bai, milaka haude, eta gu daukaguna benetan bada penagarria. Eta gure diruarekin ordainduta dago, herritarren diruarekin. Eta kanpaina bai, noski oso ongi dago, eta hondakinen foroak esaten duena oso ongi dago. Kontratuaren horre guztiak eman dizkiezue, forokoei azaldu diezu kanpaina kontratuan sartuta daudela, kontratuaren prezioan. Noski, ni hondakinen forora noa, esaten diate kontzientzia hartzeko kanpaina bat eraman nahi du aurrera, noski nik ere parte hartuko dut, baina nik ez dudan nahi da ordaintzea, zaborren kobrantzarekin dagoeneko kobratzen digutelako. Eta hilabetero ordaintzen dugun horretan, baldintza horrietan jasotako horretan, ordainduta dago kontzientziazio kanpaina hori. Eta ezin da egin hondakinen foroak esaten duena, plenoak aukeratzen duelako, zenbat pedal ez diren erabiliko, guk erabakitzen dugulako, zuk zeuk esan dugu, eta eskatu behar duzue bete dadin zerbitzua, zenbat aurreztu dute pedalak ez erabiltzeko, zenbat aurreztu dute 8 puntu horien bete ez dituztelako, gehiago daude kontratatuta eta gehiago daude bete ez dituztenak, eta ekarriko ditut, ez dudalako demorarik dena gaur aipatzeko. Baina ordaintzen ari gara eta ez dituzte egiten, beraz, hondakin untzi barroia, berandu goaz, noski,
kontratuaren arabera, sinatutako horren arabera, lehenengo 2 urtetan jarri behar ziren. Eta orain, ari dira amaitzen ezarpen hori edo jartze hori. Nola 2 urte egin behar zen hori, ez orain. Eta egin behar da, kontzientzia arrarazteko kanpaina hori, baina CESPAK egin behar du diru asko aurrezten ari delako. Besterik ez, mila esker. Eskerrik asko alkate jauna. Joseba, no se desactiva, pero se... Esan duzu, Joseba, berriro aktibatuko dela taldea 2019ko udal hauteskundeak eta gera. Eta gero, uste dut hori badela funtzionamendu gabe ustea, gune hori dirudi. Guk 10 neurri baina gehiago proposatu dizkiogu hondakinen foroari, talde guztiek dituzte, aurkeztu ditugu, gainera azaldu egin ditugu, aktak daude, foro horren bileratakoak, eta zinegutzi arduranak dakien bezala guk parte hartu dugu. Beraz, gure aldetik ez da izango. Baina, EH Bildurekin ados nago, kontua ez da kanpaina bakarra egitea, ez gaude kontra esan genuen hondakinen foroan, eta berriro diot, berandu ibiliarren beharrezkoa da kanpaina hori. Beharrezkoa da, eta ez dugu horren kontra egingo. Baina, aipatu egin behar da, hori neurri gehiago dituen plan baten barruan egon behar dela. Eta aipatu ziren epe laburreko neurri batzuk, ez dira itxi foro horretan, ez dira bideratu behar zuten gunera, eta uste dut arazo bat dugula hori gertatzen bada. Edukiontziak aldatzeaz hitz egiten zen, bizalek eskatzen zutena asetzeaz, eta hor kolokan geratu gara. Ez dakit zer gertatuko den foro horrekin, ez da desaktibatzen, baina ez da berriro bilduko. Beraz, zein da mezua, ez dela lehentasunezkoa, foro horretan lan egitea, beste gauza batzuk dutela lehentasuna, ez nago ados, eta lan egiten jarraitu behar badugu, jarraitu behar dugu. Ezin da, udalaren kudeaketa gelditu, hauteskunde batzuk datu zelako. Berdin zait zer nolako hauteskunde diren. Eta berriro diot, gu proposamena jarri ditugu, mai gainean ez dira eztabaidatu, beste asko ari ziren eztabaidatzen, epe labur, luze eta hartainerako, eta uste dut lanean jarraitu behar dugula, erabakiak hartu behar direlako. Eta erabaki behar da, zer ezartzen den, noiz eta nola. Eta uste dut, akats bat dela, kudeaketa hori gelditzea. Eta besterik gabe, gure aldetik balitz behintzat, lehentasunezkoa izango litzateke, eta uste dut ez genukela berriro hanka sartu behar, adibidez, edukiontzi modelo okerrekoa aukeratuz. Ez daukazu txandarik. Agortu, claro, has agotado los 4 minutos. Agortu dituzu zure 4 minutuak, lehenengoan egin duzu 2 minutuz, eta gero beste 2 minutuz. Bai, 2 bider hartu duzu hitza. Vale, paz y amor, no sé. Bakea eta maitasuna. Lantaldean bilera luzeak, trinkoak izan ditugu, bilera asko gainera. Eta askotan esan den bezala, ez da erabakiak hartzeko organo bat, lana egiteko taldea da. Lantalde bat, alegia. Eta hainbat gauza aipatu nahi ditut. Esan den bezala, gauza asko daude oraindik lantzeko, baina zure aldetik iruditzen zait itxusia dela, Josebak esan duen bezala, esatea lotxagarria dela. Joseba triste jartzen da, bani aserretu egiten naiz. Zuri lotxagarria iruditzen bazaizu eta susmoak sortu nahi badituzu, gauzak iradoki nahi badituzu, ezak izan diren zure interesak, lantalde honetan akordio batzuk lortu dira, gutxi gora berako formaltasuna dutena, Josebak erakutsi ditu dokumentuak, taldeen ekarpenak, eta baita ere, ahaztu zaizu, zenbat etxita zegoela, ekarpen bakoitza lantalde teknikoak, egin ditu zenbat espenak, eta milioiak behar dira, badakigu zenbat, horrelako proposamenak aurrera eramateko. Eta hau bezalako kanpaina bat aurrera eramateko, Andrade jaunak ere aipatu du, eta gaikako bilketaren inguruko komunikazio egiteko eta bultzatzeko tasen bitartez gehien parte hartzen dutenak, edo ekarpen gehien egiten dutenak, eta konpostatzeko gune bat jartzeko aukera, hor daude oraindik landu beharrekoa dira, beraz ez da bukatzen hemen lantaldearen lana, ez dago kanpaina egiteko asmo bat, batzuek iradokitzen duten bezala. Eta erantzuteko ere, Andrade jaunak ez du aipatu materia organikoaren bilketa.
aurka dagoelako, behin baina gehiagotan esan duzu, foro baten baina gehiagotan. Materia organikoarena tontokeria bat dela esan duzu, eta zure hizkera edo lenguaia errespetu gabe horrekin jarraituz, esan ez kaka bat dela, hemen duguna, batira, azaldu zen batzordeetan eta foroetan, ez dela egokitu biztanle bakoitzak etxera eramaten zuen edukiontzi hori, botilatxo hori, zuk erakutsi duzun kontratu horrek, olioa biltzeko gune kopuru zehatz bat ezartzen zuelako. Handitu egin genuen kopuru hori, biderkatu egin genituen bilketaguneak 3 bider gehiago daude. Agian ez dira hain politak, ez dira hain arroi biltzeko modukoak, baina gehiago birziklatzen dugu eta hori da helburua, hori izan helburua. Eta kanpainaren helburuari dagokionez, ez dakit zein mundutan bizizaren esan izan dizut, urtero egiten dira kanpainak, eta ez soilik hondakina biltzeko akordioaren inguruan, baita ere ekoenbesekin eta horrelako erakundekin urtero egiten dira kontzientzia errarazteko eta sentiberatzeko kanpaina, baina materia organikoari dagokionez, gogoratuko duzue udalaren irletan edukiontza jarri zirenean kanpaina bat egin zela, ohiko kanpaina bat, konbentzionala. Afixa jarri ziren, portal guztietan, buzoietara informazioa helarazi zen, imanaiek ere egin genituen. Eta zer gertatu zen? Orain, 2000 eta piko etxe edo txartel ditugula. Hau da, lotura bat duten 2000 eta piko pertsona. Badakigu txartel baten atzean, etxe bizitza bat dagoela, etxe bat, hau da, pertsona bat baina gehiago. Zer gertatzen da, 50%ko helburura iritsi behar garela. Eta horretarako berriro ere arreta eskaini beharko diogu biologikoa den horri hondakinaren 50% delako. Paperarekin primeran, lehenengo divisioan, beira makina batzu gara birziklatzen, primeran gabiltza. Inguruan eta gian munduko honenetarikoa gara. Zer dugu oraindik egiteke organikoa, biologikoa, eta zer egingo dugu kanpaina berezi bat. Ez dugu egingo ohiko kanpaina horietako bat. Eta Josebak esan bezala lantaldean azaldu zen kanpaina hori. Eta badaude, egon dira, udalean aplika daitezkeen esperientziak. Bilbon egin zen, auzo zehatz batean, horrelako kanpaina bat, atezatekorako, baina ez zaborra biltzeko baizik eta jendeari berri emateko. Jakin dezaten zein abantaila, zein arazo, zein eragozpen egon daitezken, zein material bota daitezken eduki ontziretara, oraindik ere jendea nahastu egiten delako. Ez dakite, erabili daitekeen sukaldatutakoa ara botatzeko, eta gaur hemen plantatzen dugun kanpainaren helburua horixe da, birziklapena areagotzea organikoari dagokionez. Frakzio guztiak hor daude, baina errealitatea da frakzio horri eragin behar diogula. Eta enpresatik ez digute ezer eskatzen, zuk esan duzunaren aurka. Lantaldeak badu kreditu gehigarri bat, eta helburua da hitz egitea organikoaz. Eskerrik asko, sí, sí. Bi geratzen zaizkite, ez da? ¿Anda? Alcalde, efectivamente, Chefo, sí, nosotros, yo respeto. Bai, Chefo, errespetatzen du lantaldea eta egindako lana, baina hitz egiten ari gara ordainduta dagoenaz, nik bakarrik esango dut berriro, kontratu bat badago. Eta nik materia organikoari buruz eta haren bilketari buruz pentsa dezakedana, ez da garrantzitsua. Adostuelako sistema bat eta horrekin bete behar dugu, niri gustatu ala ez. Nik eska dezakedana da, bete dadin sinatuta dagoena eta kontzientzia errarazteko kanpaina hori sinatuta dago. Eta esan duzu olioa biltzeko sistema aldatu dela, kontratua sinatuta dago, ez dituzu gauzak nahi erara aldatu. Galdetu barko diozue, osoko bilkurari ere ados dagoen edo ez, nortzu zarete zuek erabakitzeko sistema bat edo besta gustatzen zaizuen. Hemen onartu zelako baldintze horria, eta baldintza horria aldatu nahi baduzue, ona ekarri eta eztabaidatuko dugu, eta ados baldin bagaude aldatuko dugu. Kontua da, enpresa batek eskaintza bat egiten denean, edukiontzi zoragarri batzuk aurkezten dituela, olioa biltzeko sistema oso moderno eta zoragarriak aurkezten dituela, eta horrexegatik baloratu zitzaion enpresa horregatik eman zitzaizkion puntuak, eskaintza horrengatik, edukiontzi horrengatik, orga horiengatik, aerosorgailu horrengatik.
Horregatik eman zitzaion balorazio hori, zespari horregatik esleitu zitzaion. Gero ez du betetzen, baldintza horrien jasotakoa eta guri bosta xola. Eta kanpainak egiten jarraituko dugu, oso ongi iruditzen zait, baina enpresak egin behar du ordainduta dagoelako. Baldintza horrian dago. Eta erakusten ari da, milaka euro aurrezten dituela egunero kontratua ez betetzeagatik eta bosta xola zuei. Eta nahi duzu berriro kontzientziarazteko kanpaina biztanleek ordaintzea. Besterik gabe esan idona da, ordainduta dagoela. Eta gehiago ordaintzen ari garela, betetzen ari zen zerbitzu baten ondorioz. Chef Holanda. Insisto. Berriro diot, beste zerbaiti buruz hitz egiten ari gara. Kontratua ez betetzea, bai, ados nago, onartu berra dut, 2000 eta piko urtean, nia jaio gabe nintzela, alegia hemendik ez nenbilela, ez da betetzen etxekoaren zati hori, zuek ados ez zendetelako, eta gizartaren artean gaitzespen bat bultzatzen egon zinetelako. Eta beraz, hori ez bada betetzen, zuek arduradunak ere bazarete. Eta berriro diot, hemen ez gara horri buruz hitz egiten ari. Ez gara hitz egiten ari kontratu hori betetzen ari denaz edo ez. Ari gara hitz egiten kreditu gehigarri horretaz materia organikorako. Beste norbaite, bestela eusketara joango ginateke. Ez, bueno, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu abstentzioak, Ciudadanos eta guk getxo eta aurka Alderdi Popularra. Beraz, honetzita geratzen da proposamen eta hurrengora pasten gara. Egun eta 46. puntuan, Bizkaia Zubiko plazan, Gernika Parkean eta San Ignacio Parkean komun publikoak instalatzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Eskari jauna. Batzorde den proposamen hau da. Honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, zenbakia 2018-49, zenbatekoa 327.000 eurokoa. Da azpigeture administrazio orokorrerako 200.000 eta eraikinen kudeaketa bestelako inbertsioak 127.000 euro. Joseba Arregi. Bien, en este caso traemos a este pleno otra aprobación de un crédito. Bai, badaukagu hemen beraz beste kreditu gehigarri baten onespena, bide publikoetako komunak hobetzeko, eta beharrau talde askok azaldu dute behin eta berriz hainbat mozionen bitartez, batzuetan aurrekontu hornidura ere jaso izan dute, eta getxo lagunkoiatik eta beste hainbat partaietza prozesuetatik ere jakinarazi digute beharrau dagoela. Eta honen ondorioz proposatu dugu berritzea komun publikoen sarea, eta horrexegatik proposatzen da ezarpen bat eta mantentzelan batzuk. Esan dezakegu, proposatzen dizkiguten irizpideak hauek direla. Beste aukerarik ez dagoen leku batean jartzea, jende asko egoten den lekuetan jartzea, pasealekuetan, parkeetan, enparantzetan, egun dauden instalazio mantentzea, mailaka egitea komun berrien ezarpena, eta planak ere proposatzen du urrengo batzordetan aipa dezakegun geroratze plan bat. Eta inbertsioa 92.000 euro inguruko izango da, ezarretako unitate bakoitzeko eraikinetan daudenetan izan ezik, zubian adibidez proiektu zehatz bat beharko dugu. Mantentze lan integrala, garbiketan lanak kenduta, gaur egun 2.500 3.000 euro inguruko izango da urtean. Proposatutako kredituarekin, proposatzen dugu ere Zubiko plazan dauden komunak berritzea eta Gernika Parkean eta San Ignacio Parkean komun publikoa jartzea. Zerrota eta Aretako Kaiko komunekin bat egingo dute hori, baita ere San Nikolas plazan, Ereagan, Bolueko Zelaitan, daudenei gehituko zaizkie, eta baita ere Laister egingo den beste komun berrio bati gehituko zaizkio. Gracias, señor alcalde. En esta ocasión... Mila esker, alkate jauna.
kasu honetan alde agertuko gara, eta eskertu egin behar diogu udalari bere sentiberatasuna onartu egin delako hainbat sektoretatik helarazitako beharra gure parke eta lorategietan behar hori dagoelako. Eta gure alderdiak aspaldianik aldarrikatu beharra, eta Josebak esan bezala kontuan hartu da, zeudenak konpondu egin behar zirela, baina urrats bat gehiago eman da, eta espero dugu jarraitzea ere plan honekin eta komun gehiago jarri alizatea alderdi popularra alde agertuko da. Santiago Sainz. Por nuestra parte decir que nos alegramos de... Gure aldetik esan behar dago pozio dela, esleitu delako Zugazarte ondoko komuna berritzeko lana, eta kreditu gehigarri honi dagokionez, San Inazioko komuna, Gernika parkekoa, Bizkaiko zubikoa, beharrezkoak dira jende asko bertaratzen delako, turistak, bertako biztanleak, beraz guk alde egingo dugu, ezin da bestela izan, eta Bizkaia zubiko plazako komuni dagokionez guk ere aurkeztu genuen, hau 2017ko otsaileko osoko bilkuran, eta eskatu genuen komun hori berritu zedin, zergatik, bazituelako gabezia handiak, batez ere mugikortasun arazoa zituzten pertsonentzako zaila zen komunitara heltzea, eskailera batzu daudelako, komunak beraiek ere ez daude egokituta, beraz egokia litzateke 2017ko otsaileko osoko bilkuran onartutako mozioan egiten ziren ekarpenak ere aintzat hartzea inguru hori berritzeko. Kontuan izan da gainera getxoko leku idiliko batean dagoela. Eta kontuan izan behar dugu komun horien helburua ere integratzaile izan behar dela eta irisgarritasuna bermatu egin behar dela. Gu alde agertuko gara beraz. Maite Arraiza. Bai, egunon. Guk ere baiezkoa emango diogu kreditu gehigarri honi. Uste bai dugu komunen ezarpena beharrezkoa dela gure udalerrian, baina uste dugu gaur hona ekartzen diren leku hori ez gain beste puntu batzuk ere beharrezkoa direla komunen ezarpena. Horien artean, Algortan, Teietxe esaterako edota Romoaretan sakeen parantzan. Beraz, proposamena ondo ikusten badugu ere, uste dugu beste leku batzuekin batera osatu beharra dagoela eta horiek alik eta lasterren egitea eskatzen dugu auzoen arteko ezberdintasunak gaindi daitezen. Eta beste gai bat kontuan hartzeko honen komunen inguruan, hauetan ezartzen diren ordutegiak eta garbiketak dira. San Nikolasen parantza daudenak ez dira gure ustez eredugarriak, baina agian ikasteko bai baliogarri izan daitezke. Bertako akatsak ez errepikatzeko. Eskerrik asko. Keike Prada. Eskerrik asko. Vamos... Puntu hau baliatuko dugu eta adieraziko dugu honako hau. Gai honek puntu positiboak eta negatiboak ditu aldi berean. Ez gaude aurka, noski. Gauza horiek guk eskatu ditugulako, ez da ezin gara aurka egon, beharrezkoak direlako eta uste dut horretan ados gaudela guztiok, alde gaude guztiok, zerbitzu publiko hau behar bezala eman dadin, hobe dadin eta edatu dadin, ere bai. Baina, argi dago puntu honetan zehazki kreditu gehigarria proposatzen dela komun publiko gehiago egiteko, zehazki 3 gehiago instalatzeko. Inbertsio bat egingo da Bizkaia zubiko plazan, eta guk uste dugu horrek arazo bat konponduko duela, arazo bat dagoelako komun publiko horiekin. Hala ere puntua erabiliko dugu eta adierazi nahi dugu, abstentzioa bozkatuko dugula, onartuko delako, baina gobernu taldeari zenbait gauza adierazi nahi dizkiogu. Eta ñabardura batzuk erarazi nahi dizkiogu aldi berean. Zenbait taldek aurkeztu dituzte mozioak zentzu horretan, eta guk adibidez urte honetako apirilean aurkeztu genuen mozio bat hobetzeko eta mantentzeko komun horiek, eta ikusten dugu gobernu taldeak aurrera egin duela gai honekin, eta logikoa da, gaia. Logikoa da horretan jardutea eta gainera beharrezkoa da, baina informazioa eta komunikazioari dagokionez osoko bilkuran dakizkigun gauza batzuk ez ditugu aurretiaz jakin. Aizerrota, Algorta eta nik Twitterren esan nuen Aizerrotako komuna 3 urte daramatzala gaizki eta bakoitza norbera joaten denean
zabalduta dago, eta Ereagan atasko bat egon zen, eta 3 egunez egon zen itxita, eta astelenean jardun zen. Mozio horretan adierazi genuen hori ezin dela Ereagako komuna ataskatuta egon, asteburua delako, eta alderdi horiek hobetu behar dira, guk uste dugu, eta begibistakoa da hori hobetu beharra dagoela. Esan bezala, martxoaren 9an aurrekontu parte hartzaileen bilera batean esan zitzaigun dirua erabiliko zela zeudena konpontzeko eta hobetzeko eta aurrekontua bazegoen ikusiko zela instalazio berria egingo zen. Beraz, uste dugu komunikazioa eta informazioa ez dela gehiegi zehazten. Denok gaude alde, denok gaude ados, denok egin ditugu proposamenak eta ekarpenak eta ematen du ez direla kontuan hartzen, izan ere kreditu gehigarria proposatzen da gaurkoan eta informazioa guretzat ez ezaguna zen. Beraz, ez zaigu logikoa iruditzen, helburua komuna delako eta ados gaudelako. Hori da puntu negatiboa, informazioa eta komunikazioa ez direlako nahikoak izan. Besteari dagokionez, esan beharra dago, begibistakoa dela, hobetu behar dela, beharrezkoa dela hobetzea, mantentzelan hori, eta komun publikoak erreformatu behar direla, eta San Ignacio Parkean adibidez instalatu behar direla berriak, eta bide batez galdera bat egin nahi dut. Gernika Parkean badago komun bat ambigu horretan, ez dakit berri bat instalatu behar den, ez dakigu beharrezkoa den, baina hor badago komun bat. Esan bezala, puntu positiboa badago, baina negatiboa ere bai komunikazioari eta informazioari dagokienez. Mila esker. Joseba Arregi. Una mínima, claro. Gauza bat argitu nahiko nuke. Komunikazioari eta informazioari dagokienez esandakoa harrigarria da niretzat, zuek orain jakin izan baduzue komun horiek ordeztuko direla, hau da labolakoak eta izarrotakoak ordeztuko direla, hori izan da gobernu taldearen batzarren aktak ez dituzuela irakurri, horien segimendua egin beharko litzateke, erabaki horiek gero ekintza bihurtzen direlako. Gauza bera gertatzen da, Bizkaia Zubiko komunei dagokienez, izan ere gobernu batzarrean adostu egin zen eta ambiguko komunari dagokionez aukera hori ukatu egin da. Izan ere hori ukatu da konfigurazioa ez delako egokia eta estandar bat erabiliko da. Horrela mantentze lana homologagarria izango da udalerri osoan eta esandako besteari dagokionez asko posten naiz. Kasu honetan gaia oso baketsua da eta horrek posten nau. Naiz eta ez gauden aurrekoan bezain ados, asko posten naiz ikusteaz. Ados gaudela. Eskerrik asko. Sí, probablemente este... Bai, agian ez gaude hain ados, baina arazoa da naiz eta ados egon, bai, gobernu batzarraren aktak irakurtzen ditugu eta kritika egin nahi dugu hala ere. Denok dakigu nola jokatzen duen askotan gobernu talde honek. Bai, ulertzen dugu informazioa eta komunikazioa beste bide batzuetatik joan beharko liratekeela, izan ere informazio batzordeetan nahi dena kontatzen da, interesatzen dena kontatzen da, eta besterik gabe gobernu batzarraren aktak baditugu eta irakurtzen ditugu, noski, baina gu kritikatzen duguna beste gauza bat da. Zehazki, nola jokatzen duen gobernu taldea komunikazioari eta informazioari dagokienez gai askotan eta honetan alderdi negatiboak ere badaude, mila esker. Beraz, inork ez baldin badu itxarik eskatzen, bosketa bazten gara, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo behaz honetzita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara, eta 57. garren puntura 2018-rako ordainsarien 1,5%ko urtarria ekainaren tarteari dagokionez eta 1,75%ko uztaila eta abendu tarteari dagokionez ordainketa gehikuntza egiteko proposamena. Idazkari jauna. Batzardoaren proposamen hau da, lehenengoa, funtzionarien ordainsariak 1,5% gehitzea. Ordainsarien kontzertuetan, 2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenekin alderatuz. 2018ko urtarrilaren bateko efektuarekin eta funtzionarien ordainsariak 1,5% gehitzea, ordainsarien kontzertuetan 2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko uztailaren bateko efektuarekin. Gehikuntza hori ondoreko irizpideen arabera egingo da. Eta bertan agertzen dire zeintzuk diren irizpideak eta ematen diren zenbakia. Bigarrena, langileen ordainsariak 1,5% gehitzea 2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko urtarrilen bateko efektuarekin. Eta 1,5% gehitzea
2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko uztailaren bateko efektuarekin funtzionarien kontzertu berberetan. Hirugarrena, behin-behineko langileen ordainsariak 1,5 gehitzea 2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenen alderatuz eta 2018ko urtarrilen bateko efektuarekin eta 1,5 gehitzea 2017ko abenduaren 31an indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko uztailaren bateko efektuarekin. Bertan agertzen dira zentzurik geratzen diren ordainsari horiek. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea aipatutako erabakiak aplikatu ahal izateko. Bosgarrena, alkateari ahalmena ematea erabakiak betearazteko. Eta seigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Baita aurreko bigarren puntuan 1,75 esarritakoaren arabera aldatuko den lanpostuen zerrenda ere. Bai, informazio modura eztabaidan sartu baino lehen, esan beharra daukat guk udal talde politikoaren aldetik eta puntu honi dagokionez emendakin bat aurkeztua izan dela atzo, baina barne araudiaren 62. atalean ezartzen duen epeari dagokionez nola ez den epe hori bete, zuzenketa hau ezin izan dela onartua izan eta beraz ezin godugula eztabaidatu tratatu. Beraz, aldez aurretik esan beharra daukat, artikulu honek, 62. artikulu honek, esartzen duet argi eta garbi emendakinak esartzeko da aurkezteko epeak 24 ordukoa izan behar direla osoko bilkuratik aurretik, eta emendakina atzo aurkeztua izan zen ordu batak eta erditan. Orduan epe hori ez da bete eta beraz ezin da zuzenketa ez onartu eta beraz ez tratatua izan. Beraz, informazio modura denok jakin dezagun. Kike Prada. Sí, señor alcalde. Bai, alkate jauna, egia da. Alkatetxak erantzundakoari dagokionez, ematen du ROM araudiak esartzen duela epez kanpo dagoela, aurkezpen hori, hala ere, 62. artikuluan esaten da hori onar daitekeela, eta horretara jotzen dugu aurkezteko 62. artikuluan esartzen da. Hala eta guztiz ere, alkateak onar ditzake aurkezpen horiek zuzenketak egin nahi direnean, omisioak zuzendu nahi direnean, edo akatsak zuzendu nahi direnean, eta horrela bertaratutako pertsonen babesa badauka. Beraz, guk uste dugu aurkeztutako emendakinak badaukala lekua, 62. artikuluan, eta horretara jotzen dugu aurkezpena babesteko, eta mesedez eskatzen dugu hori kontuan ardadin. Mila esker. Creo que es manifiestamente claro que la enmienda que... Argi dago, guk getxo taldeak aurkeztutako emendakinan proposatzen dela, kreditu gehigarriak eta ordainsariak gehitzeaz gain, 0,7 ordainduko da, edo gehituko da RPT valorazioaren lana ordaintzeko proposamena ez da aintzat hartu, izan ere helburua ez delako akatsak zuzentzea, izan ere funtsesko emendakin bat da, eta bertan proposatzen da goranzko aldaketa bat egitea proposamen horri dagokionez. Guk uste dugu begibistakoa dela, denok egiten ditugu akatsak, nik ere bai egiten ditut akatsak, ezakitzergatik, baina araudira jo beharrean, normaltasunez jo genezake, eta epe barruan aurkeztu emendakina, izan ere pisu handikoa da. Ez dakigu zergatik, baina epez kanpo aurkeztu da, atzoko goizeko 9 baino lehen aurkeztu behar zen, ordu batak terdietan aurkeztu zen, sentitzen dut, baina puntu hau aipatu arren uste dugu ez dagoela lotuta emendakinaren edukiarekin, eta horregatik ukatu behar dut, baita logikagatik ere. 24 orduko epea esartzen da araudian, oso arrazoi simple batengatik. Adierazpen parteari dagokio, puntu horiek egingarriak izan behar dira, eta egikaritu behar dira, eta zerbitzu teknikoek epe logikoa behar dute, jakiteko eta aztertzeko esparru juridikoa betetzen duen proposamenak, eta horrela zer nolako eragina izan dezakeen aurrekontuari dagokionez. Beraz, osoko bilkurak hartzen dituen erabakiak lotesleak badira, eta egingarriak badira, espediente bat idatzi behar da aurretiaz, hau da, aztertu behar da legezkotasuna betetzen bada, eta aztertu behar da aurrekontuan izan dezakeen eragina, eta horregatik esartzen da
epe hori, 24 orduko epe hori. Kasu honetan zehazki, mozioen aurrean aurkezten badira, emendakinak ez da gauza bera egiten ez direlako lotesleak. Horregatik guztiagatik ezin dugu emendakina onartu ez delako epe barruan aurkeztu eta gainera zerbitzu teknikoek ez dutelako aukerarik izan azterlan hori egiteko, sentitzen dut, baina ezin da onartu, ukatu beharra daukat horregatik, hurrengorako epe barruan aurkezteko eskatzen dizuet. Norbaitek, bai, Ignacio Uriarte. Eskerrik asko. Bueno, lo que traemos la proposamen hau ekarri dugu, eta gobernu taldeak ekartzen du dagokion proposamen hau osoko bilkurara, hain zuzen ere osoko bilkurak dauka eskumena onartzeko eta hori berresteko, izan ere negoziazio mailak egin du proposamena. Izan ere ordainsariak igotzeko proposatzen da funtzionarioentzat, hau da, udaleko funtzionarioentzat ordainsariak igotzeko proposatzen da, eta zehazten da proposamenean, 1,75 igoko dela 2018ko ekitaldean, eta 1,50 horretan zatitzen da, uztailer arte eta uztailetik abendur arte 1,75koa da. Hori hurrengo urtetik aurrera finkatzen da proposamen hau esan bezala, negoziatu eginda behintzat bitan negoziazio mailan, udaleko negoziazio mailan, eta gainera sindikatuetatik lauren babesa dauka, eta hori gehiengo absolutua da, sindikatuen gehiengo absolutua da, lauk bozkatu dute alde, 6tik, eta gainera betetzen du eudelek egiten duen proposamena. Horrez gain, bete egiten du aurrekontu esparrua. Hori delako errespetatu behar dena. Hau da, estatuko aurrekontuen orokorren esparrua errespetatu behar da eudelek garatzen duena, eta esan bezala guk hori negoziatu egin dugu eta errespetatu egiten da, eta lortu egin dugu akordio horretara heltzea azkenean. Espero dut, orain osoko bilkurak onestea eta azarotik bertatik ordaindu ahal izatea ordainsarien igoera hori. Esan bezala, 2018ko ekitaldi osoari dagokio. Batetik ekainera arte, eta gero 0,25 hori, gehigarri hori, ordainduko da azarotik aurrera. Ibon Rodríguez? Bai, egunon. Arazo honek ertz nahiko ditu, baina guztien artean langileen eskubideak lehenetzi behar direla uste dugu, eta horregatik guk baiezkoa emango diogu proposatutako igoerari. Azken finean krisia neurri handi batean, langile publikoen bizkarrera botazan, lehenengo 1,5ko murrizketa ezarritzenean, edota gerora soldata izoztu zitzaienean, beraien erosmen, ahalmena, urtez urte gutxitu joan zelarik. Bide horretan orain proposatzen diguzuen igoera eta gehiengo sindikalaren onespena duena, ontzat dugu eta hala egingo dugu. Baina badaude hausnartzeko beste hainbat arlo. Batetik, berriro ere, udal gobernu taldeak gainontzeko taldeoi konfiantza eskatzen digu, eta egia esateko gobernu taldearekiko konfiantza izateko arrazoiak egunez egun desagertzen doaz. Eudelek proposatutako irizpide guztiak ez dituzue jarraitu. Kuriosoa benetan, batez ere kontuan hartzen badugu udal honetako alkatea dela Eudeleko presidentea. Ez dituzue jarraibide guztiak jarraitu eta getxoko udalak eskura dituen 0,3ko igoera ez duzue aplikatu. Baztertu zenuten igoera lineala ontzat emango genuke guk, baina tira, antza lanpostuen balorazioa finantzatzeko erabiliko da eta sindikatuek ontzat eman dute hori. Berandu bada ere, lanpostuen balorazioa egiten ari da. Eta bera finantzatzeko uste, baino arazo larriagoak egon daitezke. Zentzu horretan denon konpromisoaren adibide gisa hartu dezakegu eskura geneukan igoera hori balorazioaren finantzazio bideratzera. Honi lotuta, urrengo hilabeteetan ekarriko zuela aipatu igoeraren erabilera esan zuen ogasun zinegotziak batzordean, ikusteko dago hori, baina itxaron dezagun. Kontuan izan beharko dugu ere, aipatu dugun igoera lineala, ez da udal honetan aipatzen den lehen aldia, eta langileen soldaten arteko desberdintasunak ez areagotzeko baliagarria izan daitekeen bidea dela uste dugula. Are gehiago erabaki hori hartzeko, lege oztoporik ez dagoenean pertsonal arloko arduradunek adierazi dutenez, erabakia langile eta alderdi politikoen esku dago. Guk aldez aurretik esaten dizuegu, desberdintasunak ez areagotzeko igoera lineal baten alde gaudela. Eta azkenik ezin aipatu utzi nahi duguna da gure udal politika lotzen duten kateak. Udal honek ez ditu finantziazio arazoak, baina aldiz,
Madrilen erabakitako lege batek askotan Espainiar estatuko udalerri desberdinek dituzten finantza arazoi erantzuten ziena, hemengo autonomia, udal autonomia murrizten du. Hemengo langileen eskubideak kaltetzen ditu. Orain ere ikusi dugu, ez dugula inolako erabakirik hartu, Madrilen erabakia hartu den arte. Hori da, subirutasun faltaren adibide gardena. Erabakitzeko ahalmenaren beharra agerian uzten dena. Ikusten denez, gure menpekotasun inpozatua gure eguneroko bizitzan ere eragina du. Eta hori aldatzeko unea heldu zaigula. Eskerrik asko, norbaitek, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Muchísimas gracias, señor alcalde. Ez da onartu gure emendakina hobetzeko eta osatzeko gobernu taldearen proposamena. Orain ohar batzuk egin nahiko genituzke eta zalantza batzuk helarazi. Adierazi den bezala proposamen bat egiten da osoko bilkuran eta aurrekontuen legeak esartzen duen muga betetzen du eta hori esartzen da 118. artikuluaren 2. puntuan eta eudelen jarraibideak betetzen dira. Hau da, 1,5 igotzea ekainera arte eta 1,75 abendura arte. Izan ere, lege baldintza egokiak eman dira eta azkenean egingo da. Horren inguruan ez dago inolako eztabaidarik. Hala ere, akordio proposamen honetan ez da egikaritzen igoera gehigarri hori. 5. paragrafoan esartzen da hori, ez eudelek esaten duen bezala, eta eudeleko bendatzen zuen hori hain zuzen ere. Bi igoera desberdin aipatzen ziren masa salarialaren 0,3, 0,3, getxoren kasuan hori egin daiteke, eta 0,2 superabit hori ez bada nahikoa. Beraz, gure kasuan 0,3koa izango litzateke, baina zenbait kontu aipatu nahi dugu guretzat harrigarriak direlako, eta bitxiak direlako. Izan ere ogasuneko zinegotziak, dirudienez ondo ikusten du ez islatzea akordio proposamen batean sindikatuekin adostutako gauza bera negoziazio mahaian. Hain zuzen ere, berak esfortzu handia egin zuen ogasun informazio batzordean hori azaltzeko. Izan ere, 0,3 hori adostu eginda sindikatuekin eta RPT hori edo lanpostuen zerrenda baloratu egin alda, eudeleko abesten duelako. Beraz ez dakigu zergatik ezin den 100 hori sartu gaur ona ekartzen zaigun proposamenean. Ez dakit legearen aurka doan edo kontua den ez dela egingo 0,3 hori igo. Ez dakit zer egingo den, nork daki ona ekartzen dena proposamen partziala da besterik ez, eta bestetik ikusten dugu ez duela onartzen eudelek adosten duenaren ildotik doa eta berak hori esan zuen informazio batzordean. Hau da, gomendioa betetzen dela banakapen horrekin sindikatuak alde daudelako, gehiengoz, beraz zein da arazoa? Eudelek gomendatzen duena ukatuko du, zirkularrean aipatutako hori ukatuko du. Beti esan zaigu, eudelek esaten duena ez dela asko aldatu behar. Izan ere, alderdi politiko gehienek adostutakoa da eudelek esaten duena eta hobe da akordio hori esapurtzea beste alderdien ekarpenekin. Eta, beitu, gaur gu gara proposamena egiten dugunak. Izan ere, akordio osoa betetzeko proposatzen dugu eta zinegotziak informazio batzordean esan zuena egiteko eskatzen dugu eta ez da onartzen. Ematen du eudeleko alderdi politiko guztiak ez eudela ados edo agian zirkularra ez dute behar bezala irakurri. Guretzat guztiz harrigarria da, oso harrigarria da guretzat, are gehiago kontuan hartuta udaleko alkatea, eudeleko presidentea dela. Ez dakigu zerbait daukan esateko horren inguruan, ez dakigu ezarritako jarraibiderik dagoen. Eudelek esaten duena gehiago edo gutxiago betetzeko. Agian trikimailuren bat daukate horretarako, baina horrez gain beste galdera bat daukagu. Ez da baloratu hobetzeko planen esarpena, produktibitatea eta eraginkortasuna hobetzeko, osagarri espezifikoen esarpena, baliokideak diren lanpostuetan, norako osagarriak, pentsio planak, zergatik ez dira aztertu, eta aztertu egin bada, zergatik ez da beharrezkotzat ikusi 0,3ko igoera hori egitea. Agian ez daukate planik 100 hori aplikatzeko, agian ez dute egin esan duten, agian ez dute bestelako konponbiderik aurkitu, baina agian bere azken aukera da, azkenengo 20 urteotan bezala, ze immobilismo horretan mantentzea. Guretzat ez da bat ere ulergarria hori esatea, hau da, esaten da analizia egin behar dela, legeari eta justiziari dagokionez, eta gero ematen du ez dela betetzen ogasunak eta arlo juridikoak aztertutako proposamena. Katia, eskerrik asko. Bueno,
2 minutos. 2 minutu ditut, ez dakit hauek agortuko ditudan eta hurrengoak agortuko ditudan ere bai. Denbora asko egon nintzen azaltzen zeintzuk ziren arrazoiak eta guk Getxoko zinegotzi bozeramaileak ez zituen horiek ulertu nahi. Nik uste dut ulertzen dituela, baina nahiago duela beste gauza bat egin. Hau da, politika batzuetan izan daiteke arazoak aurkitzea ez dauden lekuetan eta horiek areagotzea. Guk Getxok legegintzaldi honetan egiten duena hori da. Hau da, saiatzen da arazoak aurkitzen ez dauden lekuetan eta horiek areagotzen saiatzen da. Proposamenean ez dago arazorik. Arrazoituta dago juridikoki eta horrez gain gogorarazi beharra dago. Langileria sailak egiten duela kudeaketa hori, izapidetzen ditu proposamena, baina gero fiskalizatu egin behar dira eta udal idazkaritzak kudeatu behar ditu. Izan ere, espedienteak badauka idazkaritzaren txostena eta fiskalizazioaren txostena, guztiak dira aldeko txostenak, noski. Baina hori argi utzi behar da. Eta gainera zehaztu behar da, guk Getxok aurkeztu nahi zuen emendakina ez dela onartu epez kanpo aurkeztu delako, ez dugulako nahi. Agian ez zenekiten edo ez zenuten epe barruan aurkeztu nahi. Gaizki aurkeztu da eta guk Getxok egin ditu gauzak gaizki eta ez daukazue emendakinaz babesteko edo defendatzeko aukerarik ez duzuelako ongi aurkeztu. Hori da muina. Eudelen proposamenarekin bat gatoz, negoziatutako horrekin bat gatoz, eta are gehiago, 0,3 gehigarri hori proposatzen da RPT-aren balorazioa finantzatzeko, eta sindikatuek gehiago babestu dute hori 0,2 baino. Eta 5 sindikatuko babesten dute hori, beraz, batek gehiagok babesten du hori. Baina, zerbait finantzatzeko, espedientean jaio behar da, lehenik eta behin, eta RPT-aren edo lanpostuen zerrendaren balorazioa egin behar da, eta komplikatuagoa den lana egiten ari da oraintxe bertan. Hau da, prestatzen ari dira monografia guztiak, enkesta guztiak prestatzen ari dira, galdetegi guztiak prestatzen ari dira, tresna guztiak prestatzen ari dira, eta hori barne kudeaketaren bidez egiten ari da, eta negoziazio maila horretan parte hartzen ari da, noski? Beraz, berriz ere eskertu nahiko nioke mahaiari egiten duen lana, fedea daukatelako, uste dutelako hori egin daitekeela, eta gainera lanean ari dira gogor eta temati. Hala, espediente jaiotzen denean finantzatu beharko da, eta 0,3 hori, 0,3 hori hor dago eta beharrezko txostenak egingo dira osoko bilkurara ekartzeko, baina unea heltzen denean. Negoziazio mahaiak eta sindikatuek gauza batzuk erabaki ahal dituzte eta osoko bilkurara eraman behar direnean osoko bilkurak onartzeko edo ez onartzeko, orduan desberdina izan daiteke, noski kasu honetan bezala ze, baina gustatuko litzaidake ikustea zer bozkatzen duen guk Getxok. Kontra bozkatzen badu, abstenituko bagina, zuek ekidituko zenukete 0,75 hori joatea funtzionarioen poltsikoetara, eta espero dut kontra ez bozkatza, baina agian bai, agian bozkatzen duzue aurka, eta horrek esan nahi du zuen asmoa dela 0,75 igoera hori ez kobratzea, izan ere negoziazio mahaian horrek gehiengoa izan du, gehiengoaren babesa izan du, eta bai, noski udalak ordaindu aldu eta estrategikoki herrialde politika bezala babesten da soldaten igoera, bai, eremu publikoan eta eremu pribatuan, langileen eskubidea delako, bai, eremu pribatuan, bai, eremu publikoan, eta zehazki Getxon, guk Getxok egiten du diskurtso hori, orokorra eta agian bozkatzen du aurka, ikusiko dugu zein den zuen bozka, baina aurka bozkatzen baduzue, ea nola saltzen duzuen zuen portaera. Soberan, jarraitzen dugu, eztabaidarekin. Beste norbaitek. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, vamos a tratar el tema. Saiatuko gara lasaitasunez tratatzea gaia, ez daukalako zentzurik urduri jartzea. Oso ondo entzun dugu informazio batzordean esan den guztia, eta zuzen ere hori esan zitzaigunez, hau da 0,3 hori adostu egin zela negoziazio mailarekin eta sindikatuekin, esaten dugu emendakin hori aurkeztu dugula, horregatik aurkeztu dugu emendakina eta gustatuko litzaiguke jakitea zer egingo lukeen zinegotzi arduradunak, hau da ogasun eta langileria zinegotziak egingo lukeena emendakin horrekin izan ere, berak esandakoa jasotzen du eta esaten zuen momentu horretan esoekala gogorik hori sartzeko eta ez gaur ematen dituen arrazoiengatik izan ere, informazio batzordean galdetu genuen zergatik ezen jasotzen akordio proposamenean 0,3 hori aktan jasoko da eta hori agerraraziko dugu. Ez dugu asmatu, aurkeztu duguna ez doa legearen aurka, hori espero dut, legearen aurka badoa, Eudel ere badago
legearen aurka, sindikatuek esandakoaren aurka doa, eta ez luke zentzurik izango bai. Entzun dugu eta ulertu egin dugu, baina beste batzuetan bezala ez dago ados eta ez da delitua alderdi politiko batekin ados ez egotea, ez da delitua. Besterik gabe, egiten duguna da gure iritzia eman, gure lana egin, eta gure azalpenak ematen ditugu horren inguruan. Hori da guk egiten duguna, langileen eskubideak aipatzen dira, eta horren inguruan esan dezakegu nola funtzionatzen duen lanpostuen zerrendak eta zertarako erabiliko den 0,3 hori. Azkenean ez dakigu hori horretarako erabiliko den edo ez, baina beno. Egia esan zalantza asko ditugu. Hau da, ez dakigu nola tratatzen diren sindikatuak eta negoziazio mahaia. Apur bat, gogo eta egiten badugu, ikus dezakegu 2018ko martxoan gertatu zena. Osoko bilkura honetara ekarri zen lanpostuen zerrendaren aldaketa eta soldaten igoera batzuk proposatzen ziren. Izanen negoziazio mahaian hori aurkeztu zen eta ez zegoen akordiorik. Gainera, guk eman genituen gure arrazoiak eta ez geunden oroar ados egiten ari zenarekin eta horregatik hain zuzen ere egon dira errekurtsoak akordio proposamena errekurritu egin delako. Ez daukagu oso argi ez da, benetan errespetatzen den, esaten dena, eta sindikatuekin adosten dena errespetatzen den, eta horregatik ez dugu oso ondo ulertzen, zergatik orain aipatzen diren espedienteak, eta zergatik ez da sartu 0,3 hori. Esaten da egingo dela, etorkizunean egingo dela. Zer gertatzen da lanpostuen zerrenda hori, informazio batzordean esan bezala ez bada honesten. Gerta daiteke lanpostuen zerrenda hori ez onartzea. Gauzak horrela gertatzen dira. Bozkatu behar denean osoko bilkuran gerta daiteke ez honestea edo 2019an honestea. Gerta daiteke, beraz zer gertatuko da 0,3 horrekin? Zertarako erabiliko da? Non geratuko da? Nola helduko zaie langilei, ez dauka inolako zentzurik eta beste egunean esan genuen gauza bera. Guretzat zalantza asko daude horretan. Kontua ez da, ez ditugula azalpenak entzun nahi baizik eta gero eta gehiago entzuten ditugunean gero eta kontraesan korragoak iruditzen zaigula. Hori da gertatzen dena, mila esker. Ignacio Uriarte, azkeneko txanda. Bueno, esta vez sí que no voy a ir para nada al fondo de lo que ha comentado la... Tira, oraingoan bai ez nezela sartuko guk etxo taldeko bozeramaileak esan dagoan koherentziarik ez duelako, zentzurik ez duelako, eta gauza bat berresten dit. Argi dut guk etxo taldeko kide batek parte hartzen duen bakoitzean, helburu komun batekin egiten duela. Arazoak bilatzea ez dauden lekuetan. Arazoak asmatzea, eta existitzen ez diren arazoriak handitzea, magnifikatzea. Hori da guk etxoren helburua. Enredatzea ez dauden lekuetan arazoa bilatzea. Eta horrek nahiko koherentzia falta handia ematen dioaren diskurtsoari. Eta uste dut, haiek erabiltzen dituzten hitzekin, jendean benetan ez dola ulertzen, baina badago izendatzaile komun bat, zuen parte hartze eta ekimenetan, pleno honetan, eta komunikazio politikan oro har. Guk getxok erakusten digu legegintzaldi honetan eta gaur bereziki duen helburua dela arazorik ez dagoen lekuetan arazoa bilatzea. Existitzen ez den arazo bat hartzea, adieraztea arazo bat dela, zentzurik ez duten hitz mordo bat hartu eta zaku berean sartzea, gardentasun ezaren sentsazioa emateko, eta gauzak oso argi dauden lekuan laino moduko bat sortzea. Gehiengo absolutoa dago, gehiengo sindikala, eta proposatzen da handitzea 1,75 eta 1,5 udaleko langileentzat ez dago zalantzarik, eta ezakita agian abstenituko zarete azkenean, baina zuek kontra bozkatu zenuten informazio batzordean, osoko bilkurara hel ez edin. Beraz, hasierate zuek izan duzue helburutzat 1,75ko hazkunde hori edo gehikuntza hori ez kobratzea. Eta badakizue gobernuak eta beste udalek alde bozkatuko dutela, egongo dira ere abstenituko direna, baina badakizue aurrera aterako dela. Baina, helarazten duzuena da, ezin dela, eta edozen gaitan hori nahi duzu, gauzak nahastu, bazterrak nahastu, eta berriro diot, arazorik ez dagoen lekuan, arazoak bilatzen dituzu, eta horrek politika desprestigiatu egiten du. Horretarako heldu zarete, politika berritzera? Hori da, zuen mezua? Última frase. ¿Qué es lo que hacéis? Buscar
Horixe egiten duzu, arazorik ez dagoen lekuan, arazo bilatu. Hori da egiten duzuena, hori da zuen politikaren laburpena. Arazorik ez dagoen lekuan, arazoak bilatzea. Paola Mieba, azkenengo txanda. Bai, eskerrik asko alkate jaun. Que para estar buscando Tira, hainbat bider errepikatu duzu, arazorik ez dagoen lekuan arazoa bilatzen ditugula, eta badirudiku garela gainera gaizki hitz egiten duena, modu ulertezinean. Baina tira, bakoitza jakingo du. Eta arazorik ez dagoen lekuan arazoa bilatzen baditugu, horrek esan nahi du, giza baliabideen sailetik ere arazorik ez dagoen lekuan arazo bat proposatzen ari dela, guk gure zuzenketan proposatzen duguna eta batzordean proposatu genuena, izan zen sindikatuekin hitz egin zen 0,3 hori, oasun arduradunak ere esan du, negoziatutako hori proposamen horren barruan sartzea. 3 puntu negoziatu dira, zergatik ekartzen dira 2 bakarrik, uste dut ulertzen erresa dela. Uste dut nire hitzak ez direla ez teknikoak, ez bihurriak, ez oso ilunak. Zalatza baldin badaude, Eudelen zirkularra hor dago, sindikatu nagusiekin adostuta dago, baita ere gogoan ardezakegu negoziazio mailan esandakoa, han 0,3 ere dago, 1,75 horretaz gainera, nor ari da arazoa bilatzen, nor ari da prozesu hori gelditzen, nork ez du ekarri, proposamena osorik bozka dadin, osoko bilkura honetan, batzordetik pasa ostean. Batzordean esan genuena, gaur esango duguna da, puntu horrekin osatzea da. Berriro eskatu du gaur, eta oraindik ez dakigu alde bozkatuko zenuketen, edo ez, Eudelen hildotik doalako, legeak ezartzen duenaren hildotik doalako. Ez ditugu bazterrak nahaztu nahi, ez ditugu arazoa bilatu nahi. Gaur egun arte gauzak egin diren bezala egiten jarraitzen nahi dugu. Eudelen hildotik, legaren hildotik. Irten bidea proposatu nahi dugu, ez dugu inolako interesik. Gure interesa soili da ekarpenak egitea, eta zinegotzia batzordean beran esandako interes horien alde egitea. Eta pena da, zuk pentsatzea gauza norbaiten kontra egite ditugula, pena da, bazterrak nahazten ibili nahi dugula pentsatzea. Azken batean paperan ekarri dugu zuek egiteko gai izan ezareten hori. Esko, inork ez bali badutxa eskatzen, bosketara bastuko inateke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, aurka, guk getxo. Beaz, honetzita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara, mozio eta interpelazioen esparruan sartu, 158. puntuan, PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Markesina instalazioa Neguriko geltokiko autobus geltokian. Parkatu? Sí, pero ez da onartua izan, ez da aurkeztua izan, izatez. Alderdi Popularra dauka hitza, beraz. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Eduardo, micro, mesedes. Perdona. En la acera colindante con la estación de Neguri. Neguriko geltokiaren ondoko espaloian eskola umentzako autobus geltoki bat dago. Bertatik hainbat autobus igarotzen dira, hainbat ikasle jasota uzteko, gaur egun geltoki honetako erabiltzaileek, ikasleak eta laguntzaileak, estalperik gabe itxaron behar diete autobusei eguraldi txarra egiten duen egunetan ere, dirudinez la kantina ez denez Bizkaibusen geltoki ofizial bat, aldundiak ez dauka Markesina jartzeko bete beharrik, hori dela eta popularron ustez, udala diseinatu eta jarri behar du inguruko bizilagunei zerbitzu emateko Markesina, eta hori eskatzen dugu, horregatik guztiagatik, udaltalde popularrak honako erabaki proposamena hau aurkezten du, lehenengoa Getxoko udala Markesina da jarri ezala, Neguriko autobus geltokian, bigarrena mozio honen berri ematadila udalaren komunikabideetan. Mozioa argia da, ez du denbora gehiago behar, deno dakigu, zer nolako baldintzetan egoten den jendea zain, geltoki horrein inguruetan, bizilagunek eskatzen diguten, Markesina bat, eta agian izan liteke udalaren lehenengo Markesina, beraz, zergatik ez dugu aukera baliatzen, Markesina modelo bat
garatzeko eta agian noizbait instalatuko dira. Mozioa simplea da eta espero dut ados agertzea osoko bilkura hau. Jarrobia. Guk zeharkako bat daukagu. Lehenengo puntua ordezkatuko duen zeharkakoa proposatzen dugu. Lehenengoa, udalak mapa bat osatzea markezina ez duten geltokiekin, markezinen beharren aztertu, bertako erabiltzaile kopuru neurtu eta markezinen bideragarritasuna analizatzeko. Ondoren markezinen ezarpenari lehentasunez ekin analizateko. Bai, Alderdi Popularrari dagokio, zeharkako proposamen hori onartzea ala ez, Eduardo Andrade. Si fuese, agradecemos la enmienda. Bai, eskartzen dugu zuzenketa gehigarria izango balitz, ez genioke arazorik ikusiko, baudelako markesin asko udalen eta asko Bizkaibusenak dira, eta ados gaude mapa hori egitearekin, eta baina ordezkatzeko baldin bada, gurea kontuan izan da bizilagunek eskatzen dutena dela ez zaigu egokia iruditzen. Eskatuko genuke gurea onartzea eta gero beste lan egin nahi badugu ere hori gehitzea, baina ordezkapenezko baldin bada ezingo dugu onartu. Beraz, printzipioz mozioa aurkeztua izan de bezala geratuko lirateke, inork ez baldin baduz beste proposamen bat mahai gaina jartzen. Bai, Santiago Sainz, zakit. Eztabaidan sartzeko. Bai, Santiago Sainz, gure daitza. Bueno, nosotros ya decimos que vamos a apoyar. Gu proposamenaren alde agertuko gara, guk duela urte erdi edo egin genituen ekarpenarekin bat datozelako, irigintza arloari proposamen batzuk helarazi genizkion eta proposamen horien artean bazeuden euriko geltoki hau eta baita ere Bizkaibusen beste geltoki asko txikiak geratzen direlako eta Aldundiari eskatu beharko genioke handitzea, zabalago egitea eta baita ere irisgarritasuna hobetzea. Eta hau esaten dugu beharrezkoa iruditzen zaigulako zaintzaileentzat, aurrentzat, horrelako geltokietan edo txiki geratzen diren geltokientzat, adibidez, beste errepideetan baditugu ere geltokia txiki geratzen direnak eta neguan, euriarekin, hotzarekin oso ezeroso egoten dira, batez ere ezin dutelako beste ezer erabili hor egoten dira, geltokitik kanpo, eguraldiaren mende, eta horrelako proposamenak genituen guk ere jasota duela urte erdi egindako proposamen horietan eskerrak ematen dizkiogu Alderdi Popularrari ekimena ekartzeagatik eta oso ongi dago ni publizitatea ematea, baina guk ere gure lana egin genuen eta landu genuen publizitatea ere sare sozialetan eta horrexegatik honen alde agertuko gara. Nere Jarrubia. Guri zelantza sortzen dizkigu mozioak, izan ere gure galdera da ea zergatik bakarrik bertan esartzea, ez? Badaude beste hainbat geltoki, ez dutenak markezinak, izan daiteke Biamonteko geltokia, edo beste auzo batzutan ere beste geltoki batzuk topa ditzakegu markezinak ez daukatenak. Eta ondo iruditzen zaigu geltoki guztiak lehenik eta behin identifikatzea, ondoren markezinak ezartzeko bideragarritasuna eta beharrak aztertzea, ondoren datu horiekin guztiekin ekin alizateko. Ez duguna ontzat jotzen zera da, Getxoko zenbait geltokitan, inolako azterketa egin barik markezinak jartzea beste lekuetan jartzen ez ditugun bitartean. Iruditzen zaigu desberdintasun nabarmena esartzen dela espazio, auzo eta inguruen artean. Beraz, orokorrean aztertzea eskatzen dugu eta ez kasu konkretu bat izuzenean. Beraz, horregatik abstenitu egingo gara. Beste norbaitek? Bai, Susana Andoio? Bai, baina eskatuz hartzazu hitza. Prefería saber un poco primero la... Bueno, muchas gracias, señor alcalde.
Mila esker, alkate jauna, egunon. Bai, pixka bat zain geunden gobernuaren iritzia entzuteko, guri ere mozio honek zalantzak sortu dizkigulako. Hainbat alderdirekin lotuta. Niri zehazki iruditzen zait autobus geltoki baten arduradun izan nintzalako. Tira, urte batzuetan iruditu zitzaidan tolerantzia handia zegoela, baina bide horiek Eusko Jaurlaritzara pasa zirenean eta nolabait ofizializatu behar izan zirenean, eskakizun mailetan ezartzen zen geltokietan, geltoki ezaden lekuetan jartzea geltoki horiek. Eta kaso nahiko bitxia da, hemen etzegolako geltoki ofizial bat, baina udalak nolabait egokituta zuen ingurua autobusa gelditu ahal izateko. Autobusak hor aurrean gelditzeko ohitura zuen. Eta horrexegatik babestuta egon zitezkeen autobusa heldu arte. Bestalde, guri iruditzen zaigu, mozio honen proposamena nahiko partziala dela bere planteamenduan. Guk, laizzer, proposamen bat aurkeztuko dugu, neguriko gune hori modu integralean berrikus dadin. Eta iruditzen zaigu, hau badela konponketa txiki bat, besterik ez. Eta alderdi popularrak ere maigaineratu du beste arazo bat mutikoekin lotutakoa, leku guztietan molestatzen dutela dirudi. Eta badirudi ziurgabetasun sentsazioa eragiten dutela. Gu abstenitu egingo gara kasu honetan, ez dugulako argi ikusten. Mila esker. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Egunon berriro, por poner la información sobre... Bai, informazioa mai gainean jartzearren, udalerrian 71 autobus geltoki ditugu, horietatik 72 garraio publikoarenak, Bizkaibus edo Alsarenak, eta horietatik 43 dute markesina. Hau da, garraio publikoaren 19 ez dute markesinari gainera, ikastetxeek hala eskatuta, badaude beste 9 geltoki, garraio publikoen geltokietan ez daudenak. Eta logikoa dirudi, edo irudi lezake, garraio hauetarako markesina jarri beharrean, garraio publikoetarako markesina jartzea. Dakizun bezala, Bizkaibus aldatzen ari da geltoki modeloa, eta kakotzen artean geldi egon gara guk helarazi dizkiegun eskaeretan, bete eta osatu ditzaten markesin hauek geltoki guztietan egon daitezen. Esleituta dago zerbitzua eta getxoren eskaera batzuk ere badituzte. Bai aurreratu dezakegula, egun prestatzen ari diren proiektuetan sartuta dagoela modelo aldaketa hori. Markesina duen geltoki hori jartzea txopoen hiribidean adibidez aldaketak egingo dira hurrengo hilabeteetan. Eta baita ere Amaia kalean partaietza prozesuetan hala eskatu baditzuten ambulategi ondoko hori aldatzea izango da ere hurrengo urrats horietako bat. 5 puntu daude eta hori da bidea, mapa eduki badaukagu. Hemen ditugu edo nork ikus dezake eta noski hori kontrolatu behar dugu, garraio publikoarenak ez diren geltokiak, hor daude ikastetxeek berariaz eskatu dituztelako eta guk horregatik ematen diegu baimena, arazorik ez dagoenean, baimena eman dezakegulako. Eta mozioari dagokionez, zehazki iruditzen zaigu irizpide eza duela, irizpiderik eza erabatekoa. Informaziorik gabe zaila da erabakitzea. Irizpiderik eza edo beste interes bat, zergatik hemen eskatu diatelako, tira, zein da bidea bakoitzak bere geltokia eskatzeko? Ez du koherentziarik. Eta noski nahi dugu argi geratzea lehenengo daudela geltokiak
garraio publikoarentzat, eta gero garraio ikastetxeeko garraioentzako aztertu egin beharko dira gauzak. Ez zaigu interesatzen ere ez markesinan bikoiztea beste aukera baldin badago, mantentze lanek kostu bat dakartelako ere bai. Horregatik kontra bozkatuko dugu. Eduardo Andrade. Perdón, gracias, señor alcalde. Efectivamente. Mila esker, alkate jauna. Bai, noski, gu ere ados gaude horrekin, garraio publikoa lehenengo, baina hori Bizkaibusena da, ez da gure udalaren eskumena, beraz batzar nagusietan daudenek egin dezatela, egin behar dena markesina horiek jar daitezen. Bizkaibusen lana da hori, eta hemen udalaren eskumeneko gaiak jorratzen ditugu. Eta esan duzun bezala, udala baimena eman dezake, adibidez ikastetxeentako geltoki batzuk jar daitezen esateko, eta neguriko geltoki honetan, udalaren baimena duen geltoki honetan, autobus ugari gelditzen dira, jende asko egoten da autobusaren zai, eta auzokoek eskatu dute geltoki hori jar dadin, horregatik eskatzen dugu, eta gero gehiago estali nahi direla, aurrera. Eta aipatu dugu ere, agian Getxoko modeloa den geltoki bat egin dezakegula, markesina bat egin dezakegula, eta ikastetxe horientzako, 9 geltoki horientzako, erabil ditzakegu agian, eta baita ere gure herriko autobusen linearentzat erabili ditzakegu. Alde batek dago Bizkaibus, bere lan egin behar duena, eta batzar nagusietako ordezkariek eskatu beharko dute egin lan egiteko, eta gurea, hemen, udal eskumenekoa, eta eskertzen ditut, eskertzen du beste parte hartzeak, zuzenak izan dira, baina guk borondate batez egin dugu lan, herritarren borondate batez. Eta hau da, haien borondateko gaietako bat. Hemen proposatzen dugu, eta ados ez badaude, ados, bizilagunei jakinaraziko diogu, eta kitxo. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bozketa bazten gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu eta Guk Getxo eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 159. puntuan PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztoko mozioa, Arrantzaleen museoa. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna. Bai, mozio honen bidez, Portuzarreko auzoko emakumeentzako txokoaren gaur egungo eraikinean Arrantzaleen museo bat ireki dadin proposatu nahi dugu. Gure kostaldearekin eta gure arrantza portuarekin eta arrantzalen bizimodu eta ohiturekin loturiko alderdiak eta getxotarrek urteetan arrantzarako eta nabigozerako erabili izan zituzten itsasontzi historikoak eta teknikak ezagutarazteko xedea izango duen museo bat sortzea. Aipaturiko Portuzarreko eraikina emblematikoa eta babestua da, inguru ia guztia bezala, beraz Aldundiaren baimena beharko litzateke eraikinean edozein aldaketa egin ahal izateko, baina gure proposamena gauzatzeko ez dira obra asko egin behar. Eta eraikinean ez da ekintza konplexurik egin behar, sinpleki aipaturiko museo hartzeko egokitu behar da. Bisolairuko udaleraikin horrek emakumeentzako txokoa barne hartzen du bakarrik, hala ere bere historian zehar jarduera oso ezberdina barne hartu izan ditu. Hasiera batean San Nikolas ermita izan zen, gero eskola nautikoa eta berandago udalaren administraziopean ziega eta txakurtegi izan zen, berandago maisuentzako eta udalaren kontra maisuentzako etxe bizitza bilakatu zen, eta gaur egun emakumeentzako txokoa bakarri dago, beko sarairuan kokatuta hori dela eta eraikin horren barruan Arrantzale museoa irekitzeko ekimena proposatu dugu. Udalarekin horri probetxu handiago ateratzeko Portuzarreko ekintza turistikoa zabaltzen ari den honetan horrela ingurua bizi berritza lortuko dugu eta Portuzarrera hurbiltzen diren turistek geldialdi bat egin ahalko dute bidean arrantzako erremintatea tresnak, itsasontziak eta berrezagutzeko. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak honako erabaki proposamena aurkeztu du. Lehenengo Arrantzale museoa Algortako Portuzarrean dagoen emakume txokoa bezala ezaguna den udalerakinean zabaltzeko beharrezko diren kudeaketak egitea, bigarrena mozioen berri eman dadila udalaren komunikabideetan. Eta tira, uste dut mozioan argi eta garbi azaltzen dela, baina labur esango dut, EH Bilduk uste dut ekarri zuela zuzenketa bat, eraikin honi buruzkoa, ezakit azkenean exekutatu zen ala ez, baina proposatzen zuten emakumeen txoko bat egitea, baita ere bazegon beste elkartenen bat, bertan biltzen zena, baina uste dut hori bateragarria dela museo bat egiteko proposamenarekin. Museo horrek
plus bat ekarriko baitio inguruko jarduerari, baditugu plaka batzuk, azalpenak emanez, baina gure iritziz falta zaiguna da leku finko bat, ferriaz iristen diren turista horiek, gure herrira heldu nahi duten jakin dezaten Portu Zaharrean zerbait ezagutu dezaketela. Beste aitzaki bat da, bertan egoteko, zerbait hartzeko, eta gure herriaren ezagutza hori zabaltzeko, ez da gure alderdiaren ekimen bat, badago netxitako plan estrategiko bat, turismoa garatzeko 2000 batekoa, eta gai honi buruz hitz egiten zen dagoeneko duela 17 urte. Aipatzen zen, zerbait egin behar zela, Portu Zaharrari bizitza pixka bat emateko. Ez da gure ekimena, 2000 batean aipatu zen ekimen bat da, urte asko igaro dira, beste gauza asko egin dira, batzuk planean daudena, beste batzuk ez dira egin, eta guri garrantzitsu eritzen zaigu gure iritzia ez denez osoko bilkura honek adieraztea ongi iruditzen zaion ala ez, eta ongi irudituko balitzaio urratsak ematea. Gu beste zerkako badaukagu oraingoan. Esker. Aurrera irakurketarekin. Lehenengo puntuaren ordezkatzea, den zeharkakoa proposatzen dugu. Prozesu parte hartzaile abiatzea, Portu Zaharreko auzokideekin batera datozen hilabeteetan, emakumeen txokoaren espazio erabilerak definitu eta auzoari zerbitzu emateko xedez. Alderdi Popularrei dagokio erantzuna ematea, Eduardo Andrade. Como en el anterior caso no se trata de sustitución. Bai, aurreko kasuan bezalaxe, ez da, ordezkatzea, gu partaietza prozesua egin dugu, Portu Zaharreko bizilagunekin hitz egin da, haiekin egon gara, hitz egin dugu, eta proposamena aurkeztu genien, eta ez hitz egin gaizkiru ditu. Beste proposamenak egon daitezkela, noski horretarako gaude osoko bilkura honetan, ez da, ikusteko, beste proposamenak ere egin daitezken, beste norabaiteko zuzenketa izango balitz, gehituko balu, adosengo ginateke, baina ordezkatu egiten duenez ez zingara alde egon. Mila esker. Izan den bezala jarraitzen du, eztabaidan sartzen gara. Koldo Iturbe. Egunon guztioi. Suposatzen dut horrelako mozio bat ona ekartzerakoan, logiko eta zentzunazkoa denez Portu Zaharraren erreferentea den eragilearekin partekatu edo adostu zuela. Bestela benetan harrigarria litzateke oso horretako zokiden oniritzi gabe edo gutxienez haiekin kontsulta egin gabe ona ekartzea olako mozio bat. Gu bai, Portu Zaharreko auzokideekin elkartearekin auzo horretan gertatutakoak, proiektuak eta bar partekatzen ditugu. 2012 urtetik Eusko Ikaskuntza eremu horretan lanean hasi zenetik, 2013 urtean elkartea sortu zenetik, eta 2015 urtetik, ondo dakizunez, etengabeko harremana daukagulako beraiekin, azkenengo 4 urtetan hitzarmen batetan gauzatu dena. Horra hor, termitak akabatzeko sistema, etxea margosteko diru laguntza, igongailu berria, generatzu park eta baselikoaren egokitzea, argia, astolderia, kableatua, bertako testigantzen jasotzea, auzokidearen laguna edo korpus jaiaren antolaketa, beko lautadaren konboketa, eta abar luze bat. Eta arlo honetan, baita ere, txokerak dauden espazioan, ermita zaharra dituriko eraikin horren etorkizunari buruz ere, lanean ari gara beraiekin. Eta horrela gaur egun, auzokideen elkarteak bere egoitza hortze dauka, gelditzen ziren Andrasko txokerekin adostuta, erekin horretan egon diren konponketa txikietan lagunduz, eraikinaren erabateko aldaketak ekarri ditzazkeen proiektua lagunduz, eta ziur nago bere momentuan egin beharreko lanak bultzatuz. Eta jarretuko dugu horrela, beti une bakoitzean dauden balibideen arabera bide horretatik. Horreitik eman beharreko pausuak, uste dugu bereikin elkarrekin adostutakoak izan behar direlako, ezetza emango digu gaur dakartzuen mozio honi. Eskerrik asko, Egon Rodríguez. Bai, egia esateko mozionek arrazoizko proposamena duen arren, emakumeen txogaren berreskurapena alegia, badu zalantzarako beste proposamen bat, eta arrantzaren museo ezartzearena.
Portuzarrean arrantzaleak egon baziren, hori deno dakigu, baina ez omen zen hori Portuzarreko biztanleen lanbide nagusia edo Portuzarreko nolabaiteko izaera eman diena batez bere biztanlei. Lemanak ziren, portuko gidariak. Honekin esan nahi dugu ez dakigula noraino zentzua duen arrantzalen museoa Portuzarrean egitea are gutxiago beste bat hemendik hurbil daukagunean, Plentzian arrantzalen museoa daukagu. Baina ezin dugu ahaztu udalak Eusko ikaskuntzarekin batera ikerketa egin zuela 2011 urtean hasi zen okerrez banago. Eta Portuzarrean egin zen ikerketa hori, eta hortik gomendio batzuk atera zen, eta gomendioen artean aipatzen zen interpretazio zentrua egin zitekela, eta hori zentzua izan zezakela. Portuzarreko antzineko bizimodua balioan jartzeko, portuko gidariarena zein arrantzalena, eta batez be, Portuzarreko gaur eguneko biztanleek non bizi diren, zergaiti bizi diren horrela, eta nolakoa den Portuzarrea. Eta horrela adostu genuen 2016 urtean, hala da, Andrade jauna arrazoi daukazu urtean, urte horretan gobernu taldearekin sinatu genuen aurrekontu akordioan, etxe horren konponketa aurreikusten zen. Akordioak hitzez hitz zioen. Portuzarreko txoko emakumeen txoko etxearen berriztasunaren proiektu gogoeta 2016 urtean proiektua amaituta egongo da. Proiektua ez da soilik konponketen inguruan izango, horrek izango duen erabileraren ingurukoa ere bai. Prozesua aurrera ateratzeko 200.000 euroko partida aurre ikusten da. Jakin badakigu zertxo bait egin zala, gutxi gure ustez, baina gero oztopoak azaltzen ari zira, planoa falta zirela, edo aldundiak zerbait esan behar zuela eta bar, eta emaitzak deno dakigu. Emakumeen txokoa hor segitzen du, konpondu beharrean, eta bere erabilera areagotu beharrean. Eta egia esateko, baina egia esateko, hobe esan da, gure proposamenak edo Alderdi Popularraren proposamenak etxea konpontzearen ez bada, ez du lehentasunik gure ustez. Gomendioa izan daiteke, baina ez erabakigarria. Esan bezala, Portuko auzotarren elkarteak eta Portuko beste auzotarrek ere badute zeresanik, eta zerrezan hori da garrantzitsuena. Eta Koldo Iturbek esan duen bezala, hoiekin hitz egitea gomendagarria da. Guk honen inguruan zehazki hitz egin genuen beraiekin, eta esan ziguten prentsaren bitartez enteratu zirela proposamen honetaz. Beraz, ez dakit noraino adostuta zegoen ala ez. Guretzako, beraien abotsa entzun, beraien proposamenak aurrera atera eta auzoarentzako errekurtsoa konpontzeko beharra badago, eta hori da erabakigarriena, beraien abotsa eta beraien proposamenak, batez be auzorako bitarteko bat izan daitekelako. Aipatu etxea Portuzarreko ondarea da, egia da. Herriko ondarea eta ondarea babestea udalaren zeregina da, hori ere egia da. Ez da denbora asko, aukera ezin hobea galdu genuenetik ere, etxetxu duela mende batzuk udalak hartu zuen etxea, esku pribatuetatik pribatuetara pasatu zenean, eta udalak ezer egin ez zuenean. Horretan be pentsatu beharko genuke. Baina hori ez da mozio honetako helburua. Emakumeen txokoa berreskuratu dezakegu, udal gobernuak bete dezala inoiz bada, emandako hitza eta erabaki dezatela Portuzarreko biztanleek nola eta zertarako erabili nahi duten toki hori. Hori baita gai garrantzitsuena, bertoko biztanleek eta ez turismoa, zeuen mozioan turismo kutsu nabaria zegoen, eta turismoa Portuzarreko turismo erakarpen bat izan daiteke, baina lehentasuna bertoko biztanleak izan behar dute, eta bertoko biztanle dauzkaten beharrak eta nahiak azetu arte, ez dauka zentzu handirik turismoaren ganpentzatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez norbaitek. Bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, cuando vimos esta proposamena ikusi genuenean, ez genukan oso argi, zehazki zein zen jarraitu beharreko bidea. Argi dago, eztabaidatu behar badugu arrantzale musea egon behar den edo ez aukera izango genuke esateko espazio desberdinak egon ahal direla horretarako, eta EH Bilduk esan bezala beste leku batzuetan ere badaudela horrelako museoak. Horrez gain, agian optimoagoa izango litzateke prozesu parte hartzailea egitea ukatu den emendakinen proposatzen den bezala, baina ez. Proposatzen dena da
Boskatzea eraikin horretan egitea ematen du emakumeen txokoa besterik ez dagoela eraikin horretan eta ematen du ez daukala erabilgarritasun handirik, ez duela saltzen, ez duela turismoa erakartzen eta hobe dela espazioa beste gauza baterako erabiltzea. Guken oso aurka gaude, planteamendu horren aurka gaude guztiz. Guretzat ez da bideragarria leku hori kentzea emakumeentzat, emakumeok falta hori daukagula, horrelako espazioak behar ditugu. Solairu hori erabil daiteke emakumeen lana aitortzeko, Getxoko emakumeen edo Portuzarreko emakumeen lana aitortzeko eta emakume arrantzaleen lana ere aitortzeko, zergatik ez. Testuan hori hasten da, baina ematen du PPk bakarrik gogoratzen dituela gizonak, izan ere funtsesko paperak izan dituzte gizarte patriarkal honetan eta behar beste privilegioak izan dituzte, gehiegi izan ere. Ez gaude aurka arrantzaleen museo bat esartzearen aurka, edo emakume arrantzalen museo bat esartzearen aurka, planteamendua da gustatzen ez aiguna. Izan ere, turismo gaiekin inbaditzea proposatzen da, eta guretzat hori ez da egokia, izan ere emakumeen kolektiboek erabiltzen dituzte espazio horiek, eta gainera gizonak aitortzen dira mozio horretan bai. Nola ez, emakumeen etxea behar dugu, eta hori ez da esaten piztuak behar ditugu. Bazterkeria egoerak bizitzea eragiten diguten egoera horiek saiesteko. Ez, hori ez da proposatzen eta honekin betetzea espazio hori proposatzen da. Guretzat ez da egokia eta horregatik hain zuzen ere ezin dugu proposamenaren da bozkatu. Mila esker. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. No, sí, la... Eskerrik asko alkate jauna. Mozioa oso argia da. Guk nahi duguna da eraikin horretan arrantzaleen museoa egitea arrazoi guzti horiengatik. Agian ez gaude ados helburua zen osoko bilkurara ekartzea, beste alderdi politikoen iritzia ikusteko, ikusten ari gara. Ez da ezer gertatzen, bakoitzak bere argudioak ditu. Ez dago arazorik batzuek esaten duzu ezetz bestelako erabideak izan aldituelako. Norberak nahi duena esan dezake, iritzi desberdinak izan ditzaket. Ez dago arazarik. Koldok aipatu du Portuzarrean egiten den guztia elkarteak, ez dakit zu zeunde hemen, baina 1.000 euro ekarri ziren, eta batzar nagusietan diputazioaren aurrekontuetan 1.000 euro ekarri genituen bertako linea elektrikoa hobetzeko eta gainera estolderia hobetzeko Portuzarrean. Hori guk egin genuen, beraz Portuzarreko elkarteekin guk egin dugu lana lehenago. Ni zinegotzi 1.000 naiz eta nik eta beste pertsona hori, publikoan dagoen hori, lanean egon ginen horretan gerora, hartu diozuen martxa, baina lehenengo abandonatuta egon dira eta 8% gainera igo zaie OHS eta zerga. Portuzarreko biztanleek gehiago ordaintzen dute ondasun higiezinen gaineko zerga, eta guk beti babesten ditugu Portuzarreko elkarteak eta auzokideak. Agian ez gaude ados, batzuek pentsatzen dugulako ez dugula jarri emakume arrantzaleak ere egon zirela, barkamena eskatzen dut, baina emakumeen txokoak badu bere erabilera, eta hori ez da batera ezina, erabiltzen jarrai dezakete. Esan nahi dut, elkarte horiek erabili aldute, baina 2016tik badago aurrekontu hori, eta jasota dago 2016tik hori egingo dela, eta ez da ezer egin orain arte. Beraz, proposamen humil bat egin dugu, ez daukagu dirurik, ez daukagu proposamenik, baina guri gustatuko litzaiguke gehitza. Bateragarria da emakumeek txoko hori edukitzea eraikina, nahiko handia baita bilerak ospatzeko eta bilera horiek egiten jarrai dezakete lokala jarrai dezakete erabiltzen, baina orain guztiz abandonatuta dago eta ez da erabiltzen, eta bai, guretzat turismoa bada garrantzitsua, funtseskoa da, eta guk uste dugu gure udalerriaren aberastasunaren oinarrietako bat dela turismoa. Mozioan esan dudan bezala, turismoak erakarri ahalko lituzke, eta horrela jende asko etorri ahalko zen Portuzarrera, ez bakarri jarduera horrekin, hau da, oraingo jarduera zain, jargen esaken museo bat, eta horrela jende gehiago etorriko zen, auzokidei esango diegu hemen eztabaidatutakoa, eta horretan jarraituko dugu, temati jarraituko dugu hori proposatzen. Beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, bai, Ciudadanos eta Guketxo, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta urrengora partzen gara, 150 garren puntuan PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Cristobal Colón kaleko segurtasuna. Bai, Miguel Ibabe, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Cristobal Colón kaleko segurtasunari buruz. Cristobal Colón kalearen hasieran Bilboko metroaren bideak igarotzen diren inguruan ilunak eta oinezkoentzako seguruak ez diren guneak eta zarata dela eta gogaikarriak diren guneak daude.
Horren ondorioz eskutuko droga salmenta, litroak eta elkarretaratze gogaikarriak motorrekin eta musikarekin errasten dituzten zenbait puntu itxu sortzen dira. Puntu horietan herritarrentzako segurtasuna ez dago bermatuta. Getxoko udaltzainak sarritan bertaratu behar izan dira toki horretara eta kontaezinak dira egoera horren aurrean bizilagunek egindako dei eta kesak. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udaleko gobernu taldeari oso seguruak ez diren eta bizilagunentzako deserosoak diren gune ilun horiek egokitzeko eta gaur egun dagoen arazoa konpontzeko azterlan bat abiarazi desan eskatzea. Bigarrena, mozio honen berri ematea komunikabideei. Mila esker. Bai, Ciudadanos udal talde politikoak zeharkako proposamen bat aurkeztu nahi du, beraz. Bai. Tenéis ahí. Procedo a la lectura. Irakurri egingo duten mendakina, ezta? Bai, zertizuk, Santiago zain dauka hitzak, beraz. Ciudadanos udal taldeak aurkezten duen ordezteko emendakina, hain zuzen ere, Alderdi Popularrak 150. puntuan aurkeztutako mozioan. Ados gaude Alderdi Popularrak daukan kezkarekin segurtasunaren inguruan. Horren ildotik udaltalde honek ordezteko emendakin hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udaleko gobernu taldeari eskatzea azterlan bat egin dezan Getxoko udalerriko gune ilun guztiak egokitzeko. Baita, auzokidek eza gehien jarri dituzten guneen azterlana egin dezan. Non, udaltzainek salaketa gehien jaso dituzten gune horietan gaur egungo arazoa konpontze aldera. Mila esker. Popularri dagokio baietza edo zitzamatea, bai, Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. No vamos a aceptar esta... Mila esker, alkate jauna, ez dugu Ciudadanosen emendakin hau zeharkako emendakina onartuko. Gure helburua delako arazo zehatza konpontzea osoko bilkura honetara ekartzen ditugu arazo zehatzak eta horiek konpondu nahi ditugu. Askotan orokartasunak aipatzen zaizkigu eta Cristobal Kalon kaleko arazoa konpondu nahi dugu oraingoa. Eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek. Joseba Arregi. Dakizun bezala, antzeman dira gune batzuk berdintasun arlotik, eta hiri debekatuaren mapa da, eta puntu hori guztiak tratatu dira, eta zuek aipatutako puntua esen bertan agertzen. Hala eta guztiz ere argiztapena berrikusi eginda kale horretan, eta begibistakoa den bezala, maila egokiak daude kale horretan. Horrez gain, ez da bat ere zehatza mozioaren edukia, hain zuzen ere nahazten dituelako kontzeptuak eta arazoak. Gauza bat dira gune ilunak eta beste gauza desberdin bat da segurtasuna eta segurtasun pertzepzioa, baita deserosotasunak eta zarata. Hori guztiak kontzeptu desberdinak dira. Ez dakit planteamendua egitean zer aipatzen duzuen, taldean hori aztertu dugu, ez dakit zer den, hau da, jendea elkartzen da, jende gaztea elkartzen da bertan, ez dakit hori den arazoa, ez dakit zein den arazo zehatza, ez duzue deskribatzen zein den arazo zehatza, bai, gazteak biltzen dira, eragozpenak sortzen dituzte eta udalerriko beste puntu batzuetan ere gazteak biltzen dira eta hori gertatzen da berdin, beraz proposatzen dizuguna, hau zer da, arazo zehatza partekatzea eta denok batera konponbideak esartzea. Arazoa ez da erraza, bizikidetza arazo bat da eta erresidentziala da gune hori eta normalean zarata oso basua da, oso gutxi da zarata hori eta udalerriko beste puntu batzuetan bizikidetza maila horiek errazago kudeatu ahalko lirateke. Beraz hori da proposamena. Gu ezin gara aurka agertu, arazoa hor dagoelako, ezagutzen dugulako eta partekatzea eta konponbideak aurkitzea proposatzen dugu eta horren bestez abstenituko gara. Kike Prada. Proposamen honi dagokionez, bai, guk uste dugu nahastu egiten direla kontzeptuak. Azpimarratu egin ditugu gune ilunak eta inseguruak, oinezkoentzat eta zaharatak eta eragozpenak auzokidentzat. Kontzeptuak eta gaiak nahazten dira. Nik ezagutzen ditut gune horretako arazo batzuk, bai, noski, eta espero nuen
keltzek hitz egitea horren inguruan, udaltzainari askotan deitzen saiolako eta gazte kuadrilek eragozpen asko sortzen dituztelako. Bertan, batez ere, arkupetan, neguriko geltokiko arkupetan eta auzokideen erkidego batzuek esia jarri dituzte arkupetan eta denok dakigu zer gertatzen den gazteak biltzen direnean eta zehazki nire lagun bat bertan bizi da motorrekin dabiltzatela esaten du plazatik eta horregatik uste dut udaltzainari deitu saiola eta ez dakit udaltzainaren arduradunak zer esan dezakeen horren inguruan, zer egiten ari den, eta zeintzuk diren neurriak. Gune ilunei eta inseguruei dagokienez, puntu beltzen mapa bat egin da, berdintasunetik, eta gune ilunei dagokienez, ez bada horrela jaso, espero dugu aztertzea, eta hori jasotzea ere bai, puntu iluna bada. Horrez gain, ez dakigu, leku zehatzoni dagokionez eta egoera zehatzari dagokionez, zerbait egin den insegurtasun hori edo segurtasunik gabezia horri dagokionez, bai, auzokideei eragozpenak sortzen dizkiete gazteek, arkupeetan bilatzen dutelako babesa eta tunelean ere babesten direlako metroaren azpian, justu. Bai, eta horiek eragozpenak sortzen dituzte, baina ez dakigu zer daukan, zer lotura daukan horrek aurrekoarekin, parkeak okupatzen dituzte gazteek, eta bai, esan dezakegu arazoa zaila dela, konpontzea eta ulertzen dugu tratatzen ari dela. Eta nik uste dut ikuspuntu desberdinetatik kudeatzen direla kontzeptu hori, gune ilunak eta inseguruak ikuspuntu batetik kudeatzen dira, eta hori aztertu beharko du udalak, eta horren bestez jardun beharko du, eta beste kontu desberdin bat da gazteen pilaketena. Berriz ere itzuliko nahi Susanak esandako horretara. Susanak hori aipatu du bus geltokiaren gaian, eta Susanak ere aipatu du momentu horretan egia dela, guk laster aurkeztuko dugula planteamendu bat, proposamen bat, eta gure helburua dela espazio hori berriz antolatzea. Izan ere neguri da bihotza eta algorta, hormetxe eta beste gune batzuen arteko gurutzagunea da, eta bai, baliteke espazio horretan bizikidetza sortzea eta agian gazteek bizikidetza gune hobea izango luketela han. Bai, hori ikuspegi desberdinetatik azter daiteke. Mi esker. Santiago Sainz, queda dicha. Bueno, nosotros valoramos positivamente... Guretzat positiboa da mosiboa, baina guretzat hobe egongo litzateke gure zeharkako emendakinarekin, handinaia handiagoa zeukalako gure proposamenak. Bi gauz eskatzen dira zioen azalpenean, batetik argiztapena hobetzeko eskatzen da, eta bestetik aipatzen da inguru horretan zenbait jarduera daudela. Droga salmenta, eskutuko droga salmenta eta eragozpen deserosoak hori aipatzen da zioen azalpenean, baina gero eskaera edo akordio proposamena agertzen den lekuan ez da aipatzen hori droga salmenta, litroak egitea, hori ez da aipatzen parte horretan. Guk uste dugu esageratzen dutela edo bestela ez diotela garrantzia handirik ematen. Argiztapenaz gain, guk uste dugu garrantzitsua dela jarduketa horiek zuzentzea azalpenean, azaltzen diren horiek zuzentzea eta bideratzea gune gehienetan. Getxoko udalerriko beste gune batzuetan hori gertatzen da eta osoko bilkura honetan ere askotan proposatu dugu hori hobetzeko. Beraz gure ustez mozioa ez da bat ere osoa, ez duelako ezer proposatzen arazo horiek konpontzeko eta guretzat horiek direlako deigarrienak. Guztiagatik puntu honetan abstenituko gara, ez dituelako errespetatzen gure irizpideak zuzentzeko eta zorrotzago jarduteko udal araudiaren betetze mailan. Bos, Miguel Igabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. Alderdi Popularretik planteatu egin dugu arazo bat, Kristobal Kolon kalean badago arazo hori, existitzen da, eta ematen du osoko bilkura honetan arazoa ez dela garrantzitsua inorentzat. Eta ematen du ez duzuela ezagutzen, eta horretan niretzat nahiko harrigarria da entzutea ez duzuela ezagutzen, ematen du ez dugula zehazten, nahazten direla kontzeptuak, eta bai, mozioa berez oso erraza da, oso simplea da, eta horregatik egin dugu hain laburra, zenbat eta laburragoa, gero eta hobeto ulertuko duzue zuek, horregatik egin dugu hain laburra, salpen gutxiago dago, baina guk hori aipatzen dugu, gune itxu batzuk daude eta trukeak egitea erraza da, eta bilera deserosoak egin daitezke, eta horretarako aukerak ematen dira
bertan, eta bi gauza desberdin dira, nahaztu ditugu, guk bi gauzak aipatu ditugu oso garrantzitsuak direlako guretzat, eta erraza da ulertzea. Guk eskatzen diogu udalari gune horiek egokitzeko, ilunak direlako eta ez direlako seguruak herritarrentzat batetik, ez dira seguruak eta bestetik eragozpenak sortzen dizkiete auzokidei, arazo bi daude gune berean, uste dut ez ditugula kontzeptuak nahazten. Hemen ez dugu hiri debekatua edo berdintasuna aipatuko, baina arazo erreala da oraingoa eta hori kudeatu nahi dugu. Adibidez, apirilean albiste bat egon zen El Correo egunkarian eta esaten zuen pillado de infraganti vendiendo hachís un menor en Getxo. Eta kuriosidadea da, baina hori Cristobal Colón kalean gertatu zen apirilean, beraz, joan ziren bertara eta jendeak ikusi zuen gazte batek saltzen ziola beste pertsona bati, auto batean zegoen pertsona bati marihuana eta 22 poltsatxo zituen drogarekin eta atxilotu egin zuten, hartu zuten udaltzainek eta honekin erakutsi nahi dut arazoa hor dagoela eta foko horretan arazoa dagoela antzeman dela eta guk Alderdi Popularretik azterlan bat egiteko proposatzen dugu arazo horri konponbide bat emateko. Hala, Ciudadanos hauteskunde kanpainan dago eta horregatik gutxiko diogu bere hitzaldiak ematen, baina gustatuko litzaidak ekikeri esatea bai oso ondo dago, zuek plan bat edukitzea neguri birgaitzeko eta erreformatzeko makroplan bat egingo duzu eta publizitatea egiten duzu hemen, baina gustatuko litzaiguke kale horretako auzokidei esateko kameran ez duzuela horretan sinesten, itxaron desatela agian egunen batean zuek neguriren eredua aurkeztuko duzue eta orduan arazoa konponduko duzue, hori esan kamerara. Josebari gustatuko litzaidake esatea azalpena egin duenean esan duela ez dugula zehazten guneko arazoa mozioan. Niretzat apur bat kontra esa enkorra da, ze azkenean argudioak eman dituzunean zuk esan duzu guneko arazoa oso ezaguna dela. Ez dugu zehaztu, ez da existitzen, baina gero esaten da oso ezaguna dela eta esaten da partekatu behar ditugula puntuak, akordioak eta partekatu behar ditugula konponbideak. Guk eskatzen duguna da egokitzeko gune hori eta gune ilunak egokitzeko arazo bat dago, hor dago, aitortuta dago, existitzen da, beraz, konponbide bat proposatuko dugu. Hori da egin beharko genukeena, agian zuek ez diozue konponbiderik eman nahi. Agian uste duzuelako neguri dela eta hori zuen arazoa da, baina mesedez esan auzokidei ez dituzuela nahi bere arazoa konpondu, izan ere horretarako hautetxiak izan zarete. Joseba Arregi, Miguel, mesedez. Ez duzue egoera deskribatzen, baina horrek ez du esan nahi guk ez dugunik ezagutzen, gauza desberdinak dira. Zuek ez duzue mozioan hori deskribatzen, adjetiboa jartzen dituzue, bai, baina ez duzue deskribatzen, baina bai, guk ezagutzen dugu, zuk esan bezala, adingabe bat trapitzeatzen zegoen eta udaltzainek hartu zuten, bai, horretan esku hartu genuen, nola ez? Eta gainera, indartu egin ditugu irigintza kontu batzuk, pasealekuak indartu ditugu eta hobekuntza gehiago egingo ditugu etorkizunera begira. Beraz, esan duguna da, arazoa bai, ezagutzen dugula, zuek deskribatu edo ez, horrekin ados gaude eta partekatzeko, eskatzen dizuegu neurriak, partekatzeko ez direlako errazak eta bizikidetza delako kontua. Eta gainera, auzokideen arteko bizikidetza da kontua, oraingoan. Ez dugu ukatzen arazo hori, baina konponbideak nahi ditugu eta hori partekatzea nahiko genuke. Baliteke gune batzuk grisak izatea eta esku hartu beharrekoak izatea, bai. Eta hori partekatu nahi dugu. Eskerrik asko, no, por aclarar. Argitzearren, agian ez dut ulertu ondo Miguelek esandakoa, baina guk ez dugu eskutatu arazo hori. Jakin badakigu, arazoak hor daudela eta eragozpenak sortzen zaizkiela auzokidei gazte kuadrilla horiekin eta gune ilunei edo gune inseguru horiei dagokienez, esku ordetzen diogu gobernu taldeari, hau da, mapa horretan jasota ez badago, jasotzeko, eskatzen diogu, puntu beltzen mapa hori marrastu zen berdintasunetik, eta bai, erreala da, ez badago sartuta, sartzeko eskatzen dugu, ez daukagu inolako arazorik horren inguruan. Baina, kontua da, errealitate bat dago, eta denok dakigu non biltzen diren gazteak. Negurin ere bai, Romon, Algortan, leku guztietan biltzen dira gazteak, denetarik dago, eta denok izan ditugu 17 urte, 20 urte, 21 urte, eta errealitate hori horrelakoa da.
kuadrilla horiek nahi duten egiten dugu motorrekin, eta jatxiza pasatzen dute, bai, hori gertatzen da auzoetan, plazetan, eta lonjetan, eta horren inguruan jarduteko eskatzen dugu. Ez dago inolako arazorik, baina proposamen bat aipatu dugu, guk ezin dugu ezer egin, planteamendua besterik ezin dugu egin, baina baliteke gazte horiek bertan finkatuta egotea, eta hortik beste leku batzuetara joatea agian egokiagoak direlako, hori gerta daiteke, bai, beste leku batzuetara mugitza. Eskerrik asko, eta egunon guztioi, edo zer esan aurretik, doala hemendik gure salaketa txiki hau, nolabait mozio honetan kriminalizatu egiten direlako esplizituki espada ere, bai gazteria eta bai motorrak eurak ere. Hemen aipatzen dira esplizituki motorrak eta gure ustez salaketa egin beharko litzateke hemen motorren aurkako kriminalizazioa dagoelako. Badakigu zarata ateratzen dutela, baina zaigu bidezkoa iruditzen euren kontra hain esplizituki jotzea. Eta hori esan da, gure irakurketa hauxe da. Gure ustez, beti dago ondo aztertzea zenbat eta zeintzuk puntu beltz dauden gure udalerrian. Horiok hobetzeko eta egon daitezkeen gatazkak edota egoera desetxeginak konpontzeko. Uste dugu, egorrelako egoerak saiesteko eta guztien elkarbizitza posible egiteko neurri hezitzaileak eraginkorrenak direla, jakinda horiek bere denbora behar dutela. Eta horregatik, eta horrelako egoerak hobetzeko asmoz, abstenitu egingo gara. Santiago Sainz. Yo por repetir. Apur bat argudioak errepikatzearren, gustatuko litzaidake esatea ondo deritzogula argiztapena hobetzeari, eta askotan aipatu dugu hori, baina argiztapena hobetzeak ez ditu saiestuko drogatrukeak eta bilera desorosoak, eta horiek aipatzen dira azalpenean. Horiek ere agertu beharko lirateke akordio proposamenean. Hain zuzen ere gauza bakarra lortuko duzu argiztapena hobetzearekin, eta argiztapena hobetzen bada agian kartetan jokatzen hasiko dira. Hobetu behar dugu udaltzainen presentzia, indartu behar dugu udaltzainen presentzia gune horretan, eta zuen mozioa zentzu horretan ez du egiten proposamen hori, horregatik guztiagatik, arrazoi horrengatik eta gainera kontuan hartutan nahiko lokala dela, abstenituko gara. Voy a acabar, solo que... Orain bukatuko dut eta gustatuko litzaidake eskatzea denon artean akordio batera heltzeko. Ikusten dudanez, gukek aitortzen du arazoa hor dagoela, bai. Gobernu taldeak aitortzen du, arazoa existitzen dela eta alderdi popularrak aitortzen du, ere bai. Beraz, gustatuko litzaidake abiaraztea azterlan bat, gutxiengo batzuk esartzea azterlan horretan. Mesedez, onar dezagun denok mozioa. Negoziazioa lor dezakegu puntu honetan eta gainera arazoak eskatzen ditu herritarrak. Nik ezetz esango nuen, abstenituko nintzen, atera gaitezen hortatik eta saietuko gara adosten, akordiora heltzen, izan ere politika orokorra izango da udalean eta herritarren onurako izango da. Kikek askotan esaten du hori, erakutsi dezagun hori, badakigu arazoa hor dagoela, bai lokalizatu egin dugu eta ados gaude horrekin existitzen da arazoa. Beraz, zein da arazoa mozio honen alde ez bozkatzeko? Zergatik ez dugu esaten ados, azterlan bat egingo dugu, arazoa konpontzeko eta aurrera ateratzeko planteamendu hau. Hemen usten dut, mahaiaren gainean jartzen dut proposamen hau eta gure eskua luzatzen diegu proposamena aurrera ateratzeko eta mozioa onartzeko eta ez dugu bakarrik argiztapena aipatu. Mila esker. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, alderdi popularra, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak guk getxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara. 151 garren puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa getxoko airearen kalitateari buruzko informazioa zabaltzea eta hobetzea. Bai. Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, getxoko airearen kalitateari buruzko informazio zabaltzea eta hobetzea. Joan zen hilean aurkeztu genuen mozio batek zioen Eusko Jaurlaritzari aldaketa batzuk eskatu behar zitzaizkiola neurrietan eta kudeaketaren eta informazioaren orientazioan airearen kalitatearen kontrolei eta haren tratamenduari dagokienez herritarrei eta hien osasunari begira. Mozio horrek ez zuen udalaren osoko bilkuraren babesi jaso, are gehiago gobernu taldearen kontrako botoa jaso zuen. Eskatzen genuen ala bertoki esparrura hurbilduta getxon airearen kalitatearen kontrol horretan sar zitezela Bilboko portuko agintaritzak aretako ontziralekuan daukan kabinako datuak
edo bestela berriro jaso zitezela Portugaleteko nautika eskolako kabinako datuak. Beharrezkotzat jotzen genuen eskaera hori, portuko jardueraren eraginen aurrean Areta eta Erromoko aldeak dituen berezitasunengatik. Urrunago joan gabe urriaren 23an, ordu batzuetan Areetan Bilboko portuko agintaritzaren kabinan PM10 partikulen maila kaltegarriak detektatu ziren 126 mikrogramo metro kubiko orainokoak. Portutik zetozen eta bertan, 785 mikrogramo metro kubikoko kontzentrazio jasanen zinera ere iritsi ziren. Argitu behar dugu Areetan izandako 126ko kutsadura maila hori osasunaren ikuspuntutik kaltegarria dela talde sentikorentzat, umeak, adinekoak eta arazoak dituzten pertsonak baita, ordun dauden emakumeentzat ere. Eusko Jaurlaritzaren Aizerrotako kabinan berriz esen gainditu 800 mikrogramoko maila. Gertaera horri eta antzeko batzuei buruz herritarrei heltzen zaien informazioa urria dela edo bat ere ez saiela heltzen azpimarratu behar dugu. Kasu honetan, Areetako datuak ez dituelako ingurumen sailak baloratzen eta ohikoa denez, Aizerrotako kabina ofizialak datuak bateari utzi ziolako ordumugak gainditu ziren unetik aurrera. Gorabera amaitu eta handik ordu batzuetara hasi zen berriro datuak ematen. Guk osatzen dugunok pertsona guztiez eta bereziki getxoko bizilagunez kezkatzen gara. Eta larritu egiten gaitu ikusteak nola horrelako goraberen aurrean ez den bermatzen ez informazio egokirik ez herritarrentzako gomendio edo aholkurik. Uste dugu gure udalerrian eta udalean bertan zerbait egin daitekeela gai horietan hobera egiteko. Eta hauxe proposatzen dugu oraingoan. Getxon, eta gure udalaren komunikabideen bitartez, informazio hori hobetu eta sakontzea lor dezagun. Gure webunea eta saretako beste kontu batzuk erabiliz. Horregatik guztiagatik Getxoko udalaren osoko bilkura honetan erabaki proposamen hau aurkezten dugu. Bat, udalaren webgunean airearen kalitateari buruzko atal berri bat sortzea berariazkoa eta garrantzizkoa. Eta bertan sartzea honako datu eta inguru barauek gutxienez. A. Eusko Jaurlaritzako algortako kabinak Aizerrotakoak airearen kalitateari eta kutsatzaileei buruz ematen dituen datuekiko lotura zuzena denbora errealean. B. Portuko agintaritzak Areetako ontziralekoan eta Santurtziko kontradikean dituen neurketa kabinetako datuak denbora errealean jasotzeko beste lotura batzuk. C. Legezko gehieneko mailen taulak Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailaren arabera. D. Maila osasungarruen taula osasunaren mundu erakundearen gomendioen arabera. E. Unean uneko arriskun mailaren arabera herritarrek jarraitu beharreko gomendioen taula. Eta B. Airearen kalitateari buruzko informazioa denbora errealean emango duten panelak instalatzeko aukera azter dadila. Eta une hau erabiliko du nire lehenengo txanda agortzeko eta gustatuko litzaidake esatea joan den hileko mozioan esen garrantzitsutzat jo, gai honi dagokionez, informazioari eta gomendioi dagokienez, akatsik zegoenik, baina guk uste dugu baietz badagoela gabezia bat. Baterik informazioa, jendeak ez daki. Ez zaio heltzen informazioa, hau da, ez dakite puntu zehatz batean kutsadura piko bat dagoenik, eta herritar batzuei eragin die zaieke zer gertatu da ordutik ona. Zehazki, 23an, ohitura txarra daukagu, eta kutsadura maila jarraitzen ditugu eta ikusi dugu 23ko goizean piko izugarriak lortu zirela eta portuan ez dakit zer gertatu zen, baina maila hori oso altua da eta 300 mikrogramotik aurrera arriskutsutzat jotzen du osasunaren mundu erakundeak, beraz ez dakit zer gertatzen ari zen portuan. Baina egia da, eta ez bakarrik egun horri dagokionez, baina beste datu batzuk aztertuta, egia da Santurtzin eta kontradikean egiten diren jarduerek eragin zuzena daukatela Romon eta Areetan, eta hori ez da islatzen. Eusko Jaurlaritzak Aizerrota daukan kabinan ez da hori islatzen. Eta informazioa eskatzen dugu, informaziorik gabe ez dagoelako prebentziorik, ez dagoelako kontzientziaziorik, hau da, jendeak ez badaki Areetako kaian piko hori arnasten ari dela, hau da, kutsadura partikula asko arnasten ari dela, ezinezkoa da jakitea datuak ez direlako ematen, baina jakin behar du jendeak Eusko Jaurlaritzaren webgunera sartzen bazara, ofizialera sartzen bazara, ikus dezakezu goizeko 11etan, PM hori 60 eta 70 baino gehiagokoa zela, eta ordu muga gainditzen zuenean, daturik ez egoela eta bostak arte ez da itzultzen. Beraz, argi dago informazioa ez dela ondo ematen, informazioa gabezia dagoela, eta agian egin beharko dugu aldugun guztia jendeak jakin desan une bakoitzean zein den arnasten duen airea, zein den airearen kalitatea eta zeintzuk diren osasunaren ikuspuntutik eban behar diren gomendioak eta baita lege gomendioak ere bai. Hori ezagutu behar du jendeak eta horregatik gomendio batzuk egin behar dira eta horregatik proposatzen dugu udal bitartekoak erabiltzeko bestela, gukek bere webgunetik egingo du, estekak jarriz eta taula ofizialak behar dira.
Osasunaren munduko erakundeak eman behar ditu gomendioak eta hortik aurrera prebentzioa bultza daiteke, adibidez, gaixo batek arnas gaixotasunan bat badauka, aukera izan dezake horrela, prebentzio edo zuhurtzia neurriren bat hartzea. Orain dela urte batzu pentsa ezina zen, asko hobetu dugulako horretan. Asko bizi gara nerbioi basuko eskualdean eta atmosfera garai horretan nolakoa zen denok dakigu eta Bilbao handia katalogatu egin zen kutsatutako gune bezala, baina hala ere jarduera hor dago, portuan badago jarduera bat eta funtsezko kutsadura arazoak daude, adibidez trafikoak eragindakoak eta horiek badaukate eragina gure osasunarengan. Mozio hau ez da eztabaidan sartzeko modukoa, guretzat oso argia delako informazioa beharrezkoa dela eta informazio hori gabe ez dagoela gomendiorik eta ez dagoela prebentziorik, ez dago ezer txarra horretan, ona da getxorentzat eta herritarrentzat ona da jakitea zein den arnasten duten airea eta kutsadura piko bat badago, mugara heltzen bada eta gainditzen bada muga hori, hau da gomendatutako muga hori gainditzen bada, hobe da aitortzea eta hortik aurrera gomendioak egin daitezketa jendeak neurriak hartitzake oso erraza da eta nik uste dut udaletik bertatik zerbait egin daiteke, hau da, webgunea apur bat egokitu alda, eskuragarri egon daitezen datuak, adibidez, Twitterren gauza asko iragartzen dira, eta airearen kalitatea oso kontu serioa da, osasun publikoko kontua da, eta oso serioa da, eta bai, egia da, ez ditugula lege mugak gainditzen, baina esan beharra dago, portuko aretako kabina horretan kasualidadez, bakarra da, Euskadin, diosido de azufre horren maila gainditu dituena, eta bai, egia da, azido sulfurikoko planta bat dagoela portuan, eta horrek zer ikusia izango du horrekin, ezta? Besterik gabe, mozioaren helburua da informazioa ematea udal komunikabideetatik alden neurrian eta akordio proposamenean erakusten dugunaren arabera informazio panelak jartzeko proposatzen da edo daudenak hobetzea eta hortik gomendio taula batzuk gehitzea lege mugekin eta osasun mugekin eta hortik aurrera norberak hartuko ditu bere prekauziak eta prebentzioak eta eragiten dionaren arabera hartuko ditu, baina horrekin, orain arte, informazioa ez dago eta ezin dugu ezer egin eta kontu hori oso garrantzitsua. Osasun publikoko kontu oso serioa da. Foranda. Sí, vuelve a ocurrir lo que pasó. Bai, duela hilabete gertatutakoa gertatzen da berriro, osasun publikoko gaia balitz bezala ekartzen duzu ona joan den hileko mozioak zerikusia zuen, Euskadiko airearen kalitatearen ezagutza falta horrekin, honetan hitz egiten duzu udalak informazio hori helarazari buruz, biztanleei buruz eta bar. Esan bezala, joan den hileko lehenengo paragrafoa etzen honetxi, gehienek kontra bozkatu genuen eta arrazoiak uste dut oso argi geratu zirela. Eta uste dut ez dola merezi eztabaida berriro errepikatzea. Kontua da, zeintzu diran eskumenak, zer eskatzen zaio udalari, biztanleei berri emateko. Zuk esan bezala jendeak ez baitaki, baina jendeak jakin dezakezu dakizu bezala. Beraz, nire iritziz bi gauza eskatzen dizkiozu udalari batetik, atal zehatz bat sortzea berariaz, informazio horretarako estekak dituena, taulak, datuak agertuko lirateke horien bitartez, eta bestea panelak ezakit jarraian edo aldian behin emango luketen arnasten dugun airearen kalitatearen berri. Airea ez da udalaren eskumena eta ez ditu muga administratiboak betetzen. Eusko Jaurlaritzaren eskumena da eta zuk proposatzen duzuna, Ukeko independentea proposatzen duena, martxan jartzak nahasmena sor dezake eta ez dut nahi saiestu, baina guk lotura hori jartzen baditugu gure webgunean, baldin badago piko bat gugan etorriko dira protestatzera eta guk ez ditugu baliabideak, ez juridikoak, ez teknikoak, kutsagarria den jarduera bat eteteko, igorpen puntu bat eteteko, beraz nire ustez administrazio bakoitzak izan behar du bere kudeak eta eremuen ardura. Eta horrek kontrola, kritika edo eskrutinioa izango du biztanleena egiten duenarengatik edo egiten ez duenarengatik. Baina beti ere dagokion horren barruan, dituen eskumenen barruan, bakoitza bereari ekin diezaiola. Eta gainera mozio honetan eskatzen duzun guztian, lehenengo puntuan,
B, izkia kenduta, dena dago biztanleen eskura. Batzu baituzte datuak denbora errealean, badago UTC horren eta GMT horren alde txiki hori, baina bestalde, ingurumen eta lurralde plangintza departamentuak ere sartuta ditu gehieneko muga horiek, baimendutako balio maksimo horiek eta munduko osasun erakundearen taula eta indizeak ere. Beraz, nire ustez, izango litzateke informazioa bikoiztea eta gainera udala ez dago prestatuta hori martxan jartzeko. Duela hilabete esan genuen, kontrol gehiagok ez du esan nahi aire kalitate hobe izango dugunik. Informazio gehiago Eusko Jaurlaritza etengabean ari da informazioa ematen uste dut ez dagokigula guri eta ez garela sartuko honetan. Eskerrik asko, este norbaitek. Quique Prada. Eskerrik asko. Sí, no vamos. A ver, no. Bai, mila esker. Bai, tira, ez nago ados gauza askorekin, baina ez naiz sartuko zurekin errebatitzera. Tira, emozioak ere ez du behartzen udala hau egitera, udalak egingo du, egin nahi badu. Ez du aintzat hartzen informazioa ematea biztanleei, zuk ingurumen sailaren webgunera sartzen bazara, datu zehatzak lortzeko, tira, zorte ona opa dizut. Datuak ez dira denbora errealean ematen, pikoak ez daudenean lege mugen barruan, teknikarien balidazio bat egin behar dutelako. Hau da, ez da unean uneko informazio erabilgarria. Eta 23ko goizura erreferentzia gixartuta, goizeko 8 portuan, ez dakit zein edo zertan arituko ziren lanean, ez dakigu zer gertatu zen, baina goizeko 10:11 inguruan ezin zuten jakin, zein ere kalitate ari ziren arnasten. Guri ez zaigu nahikoa iruditzen egiten dena, iruditzen zaigu udalak ala nahiko balu informazio hori eskura jar dezakela, kabina ofiziala ari gara. Eta baita ere portuko jarduarena ere behartuta dagoelako Europar Batasunak finantzatutako planaren arabera bere kabina propioak ditu homologatuta. Eta bigarren puntuan iradokitzen diogu gobernu taldeari azter dezan hori abiarazteko aukera. Iradokizuna da webgunean informazioa jartzeko, uste gulako horrek erraztu egiten duela aurre hartzea, prebentzioa eta batez ere lagungarri izan daitekeela airearen kalitatea gehien erasanako biztanle batzuentzat. Plus hori eskaini nahi ez baduzu, tira. Beraz bozketara pastzen gara. Bai, Santiago Saiz. Nosotros en parte podremos compartir... Gu egin batean azaldutakoarekin ados egon daiteke mozioan azaldutakoarekin. Eta asmo ona ikusten dugu eta noski tratamendurik eta irtenbiderik ez da proposatzen. Irtenbideak aurkitzeko ordaintzen digute biztanleek eta kontua da. Zer proposatzen duzu informazio gehiago eskaintzeaz gainera airearen kutsadurari buruz? Politika egiteko ausartak izan behar gara, irtenbidea proposatu behar dira. Zer proposatzen duzu arazoa konpontzeko? Podemosek Eusko Legebiltzarrean egin bezala, proposatu duzuen honekin, han egin den antzeko zerbait egin da, eskatu diote Eusko Jaurlaritzari kutsadura atmosferikorako plan berariazko batzuk prestatzea, baina zergatik ez duzu zuek planteatzen protokolo zehatz bat, han lan egina izateko, ere hemen lortzen denarekin oinarrituta. Baita ere, aukera izango litzateke eskumena dituztenei gehiago mugatzeko kutsatzen duten eragileak, zuek ere zuen programan hori proposatzen zenuten, hemen dut zuen programa Eusko Jaurlaritzako aurkeztu zenutena. Baita ere, eskatu ditzakegu zerga aldaketak, hori gure eskumena da.
batzar nagusiei eskatzen diezuen muga gehiago jartzeko, gehiago kutsatzen duten ibilgailuei, debekatu egingo diegu ibilgailuei leku batzuetatik erabiltzen Madrilen egin duten bezala, Carmenarekin egin duten bezala, kutsaduren aurkako protokoloa aplikatuz, kutsadura maila handia denean. Ez duzu ezer proposatzen, badakizuelako jendeari ez zaiola gustatzen, ez da zuek jendeak gustuko izatea nahi duzue bozkak ez galtzeko. Proposamen bat izan daiteke zilindrada handiko autoentzako zergak igotzea, baina ordenantza hori proposatu zenean, aurten 2018an etzen duten horrelako zuzenketarik aurkeztu. Guk ez dugu aurka bozkatuko gaiaren muinarekin ados gaudelako, baina eskatuko genizueke koherenteak izatea eta zuen ideologia ere aplikatzea bizaleen arazoi dagokienean gai honekin lotuta bezala, eta ez proposatzea soilik informazio hori agertzago egunen. Kike Prada, zure da hitza. Eskerrik asko. Azkenengo txanda. Bueno, Santiago, enhorabuena por el mitin. Zorionak mitinaren Santiago, ezaki komunera joan zaren, mozioa irakurri dudanean eta txeforekin hitz egiten ari nintzenean, gure helburua ez da neurria proposatzea, beste leku batzuetan ari direlako horretan, ezakitarrakasta handiz edo gutxiagoz. Guk bakarrik informazioa eskatzen dugu, jendea jakin dezan hori hor dagoela eta haien neurriak hartzeko aukera izan dezaten. Ez dakit noiz geratu zanen, iaz, gertatu zenean, joan den hilean, ez dute zer ulertzen badakit kanpainan zaudela eta unea baliatu duzula, baina gu beste zerbaiti buruz ari gara hitz egiten. Ez du nire burua errepikatzeko, gure planteamendua eta gomendioa gobernuarentzat zen, argi dago eta besterik gabe. Eskerrik asko, beraz, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, noski azken helburua izan beharko litzatekeela iraren kalitatea hobetzea eta horretarako ahalik eta tresna gehien jartzea, baina mozio honek ez du horiak hartzen eta hori ez da eztabaida honetan eman beharko litzatekeen ezer. Hemen gardentasunaz ari gara eta guk ere gardentasun hori ikusten dugu, beharrezkoa ikusten dugu, horregatik baiezko bozka emango diogu mozio honi. Eta bide batez, ekarpen bezala, airaren kalitatea horren informazio alaraztearekin batera, behar bada ongi legoke baita ere, udal webgunean eguraldiaren inguruan ere informatzea. Ez egit, lotura nolabait egiten duelako. Besterik ez, baiezko bozkatuko dugu. Esker. Bozketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. Egun eta 42. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa herritarren arretarako bulegoari esleitutako langileen egokitasuna. Susana Andoyo, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Bueno, moción sobre la adecuación del personal adscrito a la oficina de... Herritarren arretarako bulegoari esleitutako langileen egokitasunari buruzko mozioa. Udelek detektatu zuen EAeko udal batzuk eskatuta zebiltzala, aurrera egin beharra zegoelako herritarrentzako laguntza zerbitzua birdiseinazteko eta garatzeko bidean, zerbitzurako orientazio eta joera argi harturik, administraziorako sarbide, komunikazio eta harreman erraz eta erosoak eskainari izateko herritarrei. Horretaz jabetuta, Udelek herritarren arretarako zerbitzua ezartzeko gida idatzi zuen. Lau atal ditu gida horrek, lehenengoan zehazten da zer den herritarren arretarako zerbitzua eta beren erabilgarritasunak azaltzen dira. Bigarren atalean, prozesuari ekiteko garaian kontuan hartu behar diren, oinarriak ezartzen dira. Hirugarren atalean, erabili beharreko metodologia garatzen da. Eta, hainbat Udalek ezarritako herritarren arretarako zerbitzuen berri, ematen da adibide eta referentzia modura eta laugarrenean, herritarren arretarako zerbitzu baten funtzionamendua deskribatzen da. Hirugarren atalean, bi aldiz aipatzen da, zenbat langile jarri behar diren zerbitzu horretan lanean. Lehenengo aipamena, eta laugarren urrialdean dago. Eta zera dio, zerbitzuan lan ingo duten pertsonen kopurua. Albatu egingo da, udalerri bakoitzeko bizale kopuruaren eta lurralde horretan ezarriko diren bulegoen kopuruaren arabera, gutxineko norienta bidezko ratioa izan daiteke 5.000 bizaleko pertsona bat. Eta bigarren aipamena, eta malaugarren urrialdean dago. Eta zera dio, orientazio gisa 5.000 bizaleko lanpostu bat esleitza gomenda daiteke. Zerbitzuaren arduraduna sartu gabe.
Getxok 80.000 izan ditu eta ratio hori aplikatuz gero herritarren arretarako gure bulegoak 16 lanpostu eduki beharko lituzkete. Hala ere, gure egoera guztiz bestelakoa da, 9 lanpostu baino ez baititugu. Lanpostuen zerrendan, 7.305 eta 7.313 bitarteko zenbakia dituztenak, eta honela banatuta daude informatzaile, izapidegile lanpostu bi, Zabalako abean, gaur egun Algortako abean, beste lanpostu bi Romoko abean, beste bi Andramariko abean, eta azkenik beste 3 lanpostu Udaletxeko abean. Horregatik, Eudelek egindako gidak dakartzan gomendioak orientaziorako baino ez diren arren, esan beharra dago gomendatutakoa baina eskoz ratio txikiagoa dugula eta horrela ulertzen da beste gauza batzuen artean zergatik dagoen atzeratuta gure udalerrian administrazio elektronikoaren ezarpena. Izan ere ez daukagu ez alduntzen erregistro elektronikorik, ez gako itunduko sistemarik, ez interesdunei bitarteko elektronikoak erabiltzen laguntzeko zerbitzurik. Ondorioz, pertsonen eskubide hauek urratzen ari dira. Bat, administrazio publikoekin, administrazioaren sarrera puntu orokor elektroniko baten bideaz komunikatzeko eskubidea. Bi, administrazio publikoekiko harremanetan bitarteko elektronikoak erabiltzeko laguntza jasotzeko eskubidea. Eta 3, legean aurreikusita dauden identifikazio bitartekoak eta sinadura elektronikoa lortzeko eta erabiltzeko eskubidea. Labur bilduz, bidezkoa da, Eudelen gomendioi jarraituz, dimentsioak aldatzea, herritarren arretarako zerbitzuari atxikita dagoen lantaldeari, beharrezkoa den lanpostu kopuruari dagokionez. Horrela, erabiltzailea horrez aurreko arreta bermatzaz gainera, Getxoko udalarekiko harremanetarako bide elektronikoa erabiltzeko eskubidea bermatuko zaia. Azken batean guk Getxo udaltaldeak erabaki proposamena aurkezten dio osoko bilkurari. Getxoko udalaren osoko bilkura, Getxoko alkatea premiatzen du, Eudelen gomendioi jarraitu, herritarren arretarako bulegoia atxikitako langileen kopurua handitu dezan, Getxozar guztiei aurrez aurreko arreta eta arreta elektronikoa bermatzeko. Y los getxotarras. Bueno, decir que egia esan, kida honi buruzko referentzia oso onak genituen, eta udal honetara heldu ginenean, gonbidatu egin gintuzten, ikastaro batzuetan parte hartzera, Eudelek antolatzen zituen ikastaroak, Durangoko azokan, eta oso ongi azaldu zizkiguten zeintzuk ziren implantazio hauen helburuak edo asmoak, eta gu ados geunden Getxoko udala ere kezkatu egin behar da, erabilgarritasun hori eskaintzeko biztanleei. Eta esan bezala, herritarren arreta zerbitzuan 9 langile daude Getxon, hainbat bulegotan banatuta, eta dakizuen bezala horrek eragiten du zailtasunak egotea, langileak oporretan daudenean, baja daudenean, gertatzen da ere langileak egun berean hainbat lanpostu desberdinetan egotea. Eta gure iritziz, herritarren arreta zerbitzua oso urrun dago Eudelek ezarritako irizpide horietatik, eta hori horrela bada da gobernuaren borondaterik ez duelako. Eta lehen aipatu dugu 2018-erako ordainsarien igoera horrekin, alkateari ahaztu egiten zaiola bere udala, badirudi araua dela, udal honentzat beti ere bere lana errazten badio. Adierazpenak egiteko, eta aitzitik ez litzateke izango herritarren arreta zerbitzu on bat eskaintzeko orduan. Beharra dina langile izango zituen zerbitzu bat eskaintzeko eta baliabide telematikoak izango zituen zerbitzu bat eskaintzeko orduan. Mozio honek mesede egingo lieke bai langilei bai biztanleei, baina gure alkateak eta gobernu taldeak ez dute ikusten edo ez dute ikusi nahi, eta zuen legegintzaldiko planean ere galdetzen duzu zertarako plana, ba ez egiteko, neronek erantzungo ditut, beteko ez dituzun hitzak hor daudelako, eta zure planaren 5. ardatzean, partaidetza, open data, gardentasuna, eta barra aipatzen dituzu.
hitza ematen duzu, aurrera bien kudeaketa zabalduko dela, pertsonak erdigunean jartzen dituzula, tira, kontu hau ezaguna dugu, ez da? Eta badago, aipatzen duzu ere modernizazio teknologikoko plana, ez dizu denbora emango, hori ikarrituta ikusten. Beste norbaitek, bai, Susana Decos. Ya. Es que me habéis puesto un micrófono. Tira, mikrofono hau izugarri handia da. Sí es cierto, sí es cierto. Bai, egia da administrazio elektronikoa geratzeko heldu dela, hori argi dago, errealitate bat da. 39/2015 legeak hori islatzen du, urriaren batekoak eta argi uzten du. Ez dugu beste aukerari, bete egin behar dugu legeak ezartzen duena. Zein aukera geratzen zaigu, ikustea nola egingo diogun aurre, horri nola antolatuko dugun sistema guztia. Eta ados gaude. Arau bat argitaratzen denetik indarrean sartzen den arte, aipatu dudan lege hori, bitarte horretan, helburu gisa ezartzen du lege honek erraztea hain zuzen aldaketa hori. Baina aldaketa hori egin behar dugu, betekizun bat delako lege horren arabera. Eta uste dugu badela garaia lan egiteko administrazio elektronikoa izan gaitezen eraldatzeko, eta horretarako funtsezkoa da prozedura administratiboak zeintzuk izango diren jakitea, zeintzuk eskaini nahi ditugun jakitea normalizatu daitezen eta elektronizatu daitezen, errealitate berri horretara egokitu daitezen. Eta egia da berandu gabiltzala, legea joan den urriaren 2an sartu zen, 2017an indarrean, eta udalaren webgunea ikusten aritu naiz, eta eskaintzen dituen izapidetza elektronikoetan, 4 aukera baino ez daude, 4 izapide baino ez, kontsulta, kexak, iradokizunak, internet bidezko ordainketa, eta iruditzen zait pixka bat urria dela hori. Denbora daramagulako trantsizio honetan, denbora izan dugu egokitzen joateko. Asko dugu egiteko, martxan jarri beharko da. Gure bizilagunentzat garrantzitsua delako kudeaketa horiek modu elektronikoan egin ahal izatea, horrela lana izugarri errazten diegu eta asko arintzen diegu ere lan hori. Eta hori da helburua. Eta zergatik ez, eskatu egingo diogu gobernu taldeari legea betearazteko aukera hori ardezan, eta ikusiko dugu zer sortzen duen prozesu honek, ikusiko dugu zein behar sortzen diren, eta ziurrenik bulegoaren tamaina aldatu egin beharko da, hala ere guk uste dugu hobe dela egiten diren lanak berriro antolatzea eta banatzea. Eta tira, abstenitu egingo gara, baina abstenitu egingo gara, nahiz eta ados egon informatizazio horrekin. Abstenitu egingo gara, ikusten dugulako nahastu egiten duzuela bulegoa informatizatzeko beharra eta lanpostu gehiago sartzeko beharra. Berriro esango dizut, honek funtzionatzen duen honean, primeran jendea sartu behar bada, noski baietz, beharrezko bada. Beste norbaitek? Bai, Bon Rodríguez. Bai, hainbat gauzan astu dira hemen, iruditu zait, pertsonan ikuspegitik guk baiezko borobia emango dioguni. Eta jakin badakigu nahiko justu dabiltzala herritarren darretarako bulegoetan lanean, bajak izaten direnean itxi egin behar izan dira, horietariko batzuk, udako sasoian ere horietariko zenbat izten dira, eta hori gutxi balitz daukaten ordutegia ez da nahikoa, gure ustez, ez baitago iraunkortasunez irekita, bakarra da arratzaldez irekita dagoena torrenekoa, lautaretatik 7etara, baina eta ez zaigu nahikoa iruditzen. Gure ustez, udal bulego hauen ordutegia zabalagoa izan beharko litzateke, eta bulego gehiago nahiko genituzke. Nahiko genituzke esaterako bulegoak neguri langile, nahiko genituzke bulegoak zubiletan, eta nahiko genituzke bulegoak Aretako Santanako auzoan zerbait esatearren.
azkenean herritarrek badokate eta herritarren beharrei erantzun eman behar zaielako, ez da? Eta gero, hemen aipatu da administrazio elektronikoaren beharra eta ez beharra. Administrazio elektronikoa ontzak jotzen dugu, eta Cristina, nos parece Cristina, Susana, nos parece una... Eta, Susana, zure valorazioa oso positiboa iruditzen zaigu, esatea izapide elektroniko horiek eskaxak direla, urriak direla, Getxoko udalaren kasuan, 4.0 industria saltzen ari dira hortik, eta gure webgunea eta izapide elektronikoak, klaro, eta marrekoan markada ingurukoa dira, ez da, makak sortu aurrekoak. Askotan, ze ordainketak egin daitezken elektronikoki, zeintzuk ezin diren egin, zen olako zailtasuna daude, esate baterako jabekuntza eskolan ordainketak itzeko, bertara jun behar izatea, osea, olako gauza asko daude egiteko. Baina gure ustez, administrazio elektronikoak errestasun izan daiteke, eta izan behar du, baina inoiz ere ezin du izan langileen ordezkaria. Gure artean, gure herrian badago jende asko, internet ez du erabiltzen eta ez du zertan erabili beharrean eta ez du erabili nahi, eta horretarako behar ditugu langileak. Langileak, bulegoak dituzten langileak eta auzoetan tramite guztiak egiteko errestasun guztiak. Horregatik emango diogu honi baietz borobi bat. Eskerrik asko, beste norbaitek. Amaia Agirre. Bai, egunon. Lehenik esan harrituta geratu naizela, Susanak bere mozioa irakurri ondoren gehitu ditu hainbat eta hainbat komentariorekin, gauza bat negoan prestatua, baina beste modu batera hasiko naiz. Jakina da, udal honek aspalditik eskaintzen diela getxotarrei arreta zuzena. Eta gobernu talde honen aldetik herritarrenganako zerbitzu bokazioa oso argia izan da beti, eta... Amaia, parkatu, jarri mikrofona pixkat bera igual, hobetu entzuteko. Gobernu talde honen aldetik herritarrenganako zerbitzu bokazioa oso argia izan dela beti, eta izaten jarraituko duela, ez? Udalak eskaintzen dituen herritarren arreta zerbitzu orokorrak getxotarrekiko gertutasuna bilatu nahi izan du beti. Alde batetik sarrera erraztuz eta beste alde batetik herritarren eta administrazioaren arteko komunikazioa bermatuz. Eta horretan lanean ari gera eta lanean jarraitzen dugu. Zentzu honetan, udaleko administrazio zerbitzuak hainbat bulegoetatik eta arloetatik ere ematen dira. Azpimarratu behar da, bereziki langile talde handi bat dagoela guzti honen atzean. Eta pertsona guzti hauek egiten duten lana, erabateko atentzioa ezinbestekoak dira kalitatezko arreta bat emateko. Badakigu pertsona batzuen zuek komentatu duzuen bezala, arreta zuzena dauden 4 bulegoietan batzuetan itxi eta ireki egiten ditugula pertsonen arabera, baina langile kantitate askoz gehiago dago udaletxean arreta zuzena ematen herritarrei. Kontutan hartzen balin badugu toki administrazioetatik herritarrei ematen zaizkien zerbitzuetan udaletxean 31 langile lan egiten dute. Nola ez, erakunde autonomoak alde batera utzita. Bestela kantitatea oraindik da askoz ere handiagoa izango litzateke. Gero, nola daukagun ordenatua eta organizatua beste gauza bat da. Beraz, adibidez, eudelen gidari buruz hitzegin ibili zeratenek, eudelek markatzen dituen ratioa zentzu horretan bete egingo genuke. Baina ez naiz datu konkretuetan sartuko, ez dut nahi nire hitzal horretan zentratu, ez? Herritarren arretako zerbitzua ezartzeko gidak egiten dituen gomendiotan oinarrituz, legealdi plana kontutan eukiz, gure legealdi plana, urte askotako esperientzia eta gaur egungo erronkak kontutan izanik, legealdi honetan herritarren arreta zerbitzuaren hobekuntzari ekin diogu, bere diseinu, birmoldaketa eta garapenean. Berrikuntza prozedura hau martxan jartzeko modernizazio plan bat diseinatu dugu. Baina ez bakarrikan partaidetzarekin harremandu duzuten arlotik bakarrik, baizik eta beste hainbat eta hainbat arlo egon dira modernizazio
plan bat egiten. Plan hau bukatu berri dugu. Eta bertan, argi eta garbi azaltzen da, zerbitzu publikoetan edozein hobekuntza proiektu aurrera eramateko beharrezkoa dela baliabide elektronikoak ezartzea, baina aurretik prozeduraren diseinu funtzionalari eta simplifikazioari buruzko analisia egin behar dela. Eta horretan ari gera lanean. Plan guzti honek zentzua izan dezan, diseinuan ez bakarrik, lanpostuetan ere aldaketak sortu behar dira. Hori ere, zuetako batzuk aipatu duzute. Horretarako ezaguna duzuen organigrama berri batean lanean aritu gara, eta horreri dagokion RPTA ere, berarekin bat lotuta dugu, ez? Beraz, ikusi dezakegun bezala, gobernu talde hau herritarren zerbitzuak hobetzeko lanean ari da, baina hobekuntza hori ez da bakarrik pasatzen plantilla handitu edo ezengatik, baizik eta beste hainbat gauza egin behar dira horretarako. Koordinazioan, arloen lanan, eta baita langileen plantillarekin zerikusia duen, lan oro batean esango nuke, ez? Beraz, horregatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, este norbaitek. Susana Andoio, zurea da hitza. Ez dakit baina zalantzak ditut. Amaiaren erantzuna entzunda zalantzak ditut. Plan bat aipatu du eta ematen du hori izan behar duela plana. Hau da modernizazio teknologikoko plana hori izan behar duela. Eta hori digitala izan zen orain dela nahikotxo eta suposatzen da esartzen ari dela orain edo behintzat hemen alderdi politikoi ezaigu aurkeztu eta ez dakigu hori zer den, ez daukagu inolako informaziorik, hori bakarrik ezagutzen duelako gobernu taldea, eta gobernu taldeak hori bakarrik daki, informazio hori berak bakarrik dauka, eta gardentasunaren eredua erakusten du horrela, berak esaten badu, hala izango da, baina ez dakit, ez nago ziur. EH Bilduk esandakoari jarraiki, Ibon, bai, argi dago, eta ikusten dugu gabezia dagoela zerbitzu horretan. Eta pertsona horiek aipatu ditu Amaiar herritarrei arreta emateko zerbitzuan agien badira 30 piko, baina non daude pertsona horiek? Uste du transumanteak izan behar garela udal honetan, leku batetik bestera joan, leihatila batera joan, igoz, bigarren solairura, hirugarrenera, guri eziguten horrela margostu eta itzaldi horretan egon ginenean Arrigorriagako udalak esfortzu itzela egin zuen. Leihatila baten aurrean dauden pertsonek mahai atseginagoa izan dezaten eta konponbideak aurkitzeko ordainketak egiteko eta peregrinatu behar izateko erakunde batzuetatik besteetara. Joan den egunean adibide bat jarri nuen Getxo Kirolaken detzat, irain bat da, hau da, izapidetxe telematikoak eskaintzen dira ikastaroa kontratatzeko eta beharrezkoa da bertara joatea zuzenean presentzialki gako bat eskatzeko eta gero telematikoki egiteko, beraz horrek ez dauka zentzurik, ez dakit? Ez dakit, baina niri iruditzen zait irain itzela dela eta burla handia dela guretzat. Nik uste dut, suposatzen dut gainera eta espero dut, talde guztiok daukagula asmoa, hau da denok nahi dugula hori hobetu. Gainera beste mozio bat ekarri genuen osoko bilkurara eta oso argi ikusten da. En el tema de la contratación. Kontratazioari buruzko mozio bat ikusi genuen, ekarri genuen barkatu eta hori helarazi genuen. Bai, plangintza egiten ari zaretela eta ondo etorria izan dadila, baina plangintza egiteko batzutan normalean plangintza horiek eraginkorrak izateko errealitatetik abiatu behar dira, benetako errealitatea. Ondo iruditzen zaigu, entzuten dizugunean kontu guztia ez dela langileen ugalketa edo langile gehiago izatea, baizik eta langileen antolaketa be. Karo, ez dezagun galdu ere gaur egungo langileen antolaketa eskasa noren ardura den. Hau da, ez dut esango legealdi honek izan duen PNV taldearen ardura den, baina PNVren ardura den argi dago. Hori ezin du inor zalantzan jarri. Beraz,
ez dezagun galdu hori. Baina eske gero botatzen dizkiguzu zenbat langile dauden arreta zuzen ematen udal honetan, baina kontua da noiz ematen duten arreta zuzen hori. Zergaitik adibidez jabekuntza eskolan apuntatzen den baten bat edo ikastaro bat egin nahi duen baten bat utzi behar dio bere lanorduetan zergaitik joan behar du ordaintzera espreski bere tokian goizetan edo zergaitik getxo kirolaken eta kasu honetan esan behar da ere telematikoki, ni honekin enago Susanarekin adoz, telematikoki agian aurreratuena dagoena getxo kirolak dela, baina zergaitik getxo kirolaken arratzaldez ez da arreta zerbitzurik ematen. Ematen den arreta zerbitzua zaintzako enpresa pribatun baten bitartez ematen da. Orduan, gauza guzti horiek kontuan izan behar dira. Plangintza egiten ari zarete oso ondo, baina eman dezazuen pizkat prestutasun edo, ez dakit, jar zaitezte martxan benetan, zazieran, nigo goratzen dut, orain daukagun weba, zeuek aurreko weba aztertzen ari zinetenean, une egokia zan weba aztertzeko. Weba bukatu zenutenean, zeuen weba berria ja zaharkituta zegoen. Orduan, prozesuak ere denbora bat behar dute, ze prozesu guztiak luzatzen baldin baduzu denboran, gertatuko zaizue, getxo antxokian bezala. Ireki bezain pronto, konpontzen hasi barko zaretela. Orduan, hori ere kontu hartzeko zerbait da. Beste norbaitek? Susana Andoia, azkenengo txanda. Sí, yo... Apur bat iztearren, eztabaida iztearren, gustatuko litzaidake esatea bi alderdi garrantzitsu aipatu direla batetik, ematen du bai seriotan hartzen dela plangintza, zerbitzu telematikoaren esalpenari dagokionez, udaleko sail guztietan, getxon, baina bestetik azpimarratu behar da eta pentsatzen jarraitzen dut aurretik esandakoa eta Ibonek aipatutakoa, hau da. Oso oinarri ona da, bai, gida horrek jasotzea, apur bat, nola antolatu behar den herritarrentzako arreta. Oso polita da esatea, bai, erdigunean jartzen ditugu pertsonak, baina kontuan hartu behar da, horrez gain, ez dakit ondo azalduko dudan, baina bai, udalaren aurpegi ikusgarria herritarrentzat hori da, ematen diogun arreta da aurpegi ikusgarria eta hori zaindu behar dugu, asko zaindu behar dugu. Eta besterik gabe, uste dut, horretan deno gaudela ados. Mi esker. Eskerrik asko. Bosketa basten gara beraz, mozioaren alde, guk eta EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos beraz honetxita geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara. Egun eta 13. puntuan entzuzen ere guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Lope de Vega 12 eraikinaren babes ondarea gaur egun nagusia etxea. Ike Prada, zurea ditza. Eskerrik asko. Guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Lope de Vega 12 eraikinaren babes ondarea gaur egun nagusien etxea. 2015ko uztailean, Getxoko guk taldeko osoko bilkurari proposatu genion babesa ematea Bizkaiko arkitektoen elkargoko ondare batzordeak Romoko arkitektura multzoa deitu dien eraikinei, hau da, Elizari, etxe bizitzan merkei eta nagusien etxeari. Batzorde horren iritziarekin bat dator Eusko Jaurlaritzako kultura saila ere. Apoa berrikusteko egiten ari den prozesuari begira udalari igorri dion dokumentazioan jasotako gomendioen arabera. Izan ere beste eraikin batzuen artean, eraikin hori babestea iradokitzen du. Aurreko guztiagatik, guk Getxo taldeak erabaki proposamena aurkezten dio Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bakarra, Getxoko udalak behar diren ekintzak egingo ditu eraikin horri udal babesa emateko. Honi dagokionez, bai, egia da, hizkuntza politika eta kultura sailak 2014an igorritako dokumentazioan, planteatzen dela aberastea Getxoko arkitektura ondarea. Hori proposatzen da, bertan anitza da, eraikinak eta multzoak ugariak dira eta begibistakoa da hori ala dela Getxon. Zehazki, proposatzen ditu zenbait gauza eta proposatzen da monumentu horiek edo monumentu multzo horiek 40 direla, 17 direla hilerrian daudenak, eta proposatzen da udalerrian zaintzea 130 elementu baino gehiago, adibidez Nuestra Señora de Los Ángeles komentua edo kultur etxea, zaintzea eta babestea. Kontua da,
Berrikusi egin dugula berrikuspen prozeduraren egungo dokumentazioa, hementxe daukat dokumentazio hori, eta horri dagokionez ondorioztatu daiteke ukatzen dela. Izan ere txostenean jartzen duenaren arabera, bizita egin dela, uste dut talde idazleak esan duela hau, ez dakit norbaitek parte hartu duen, beste norbaitek, hau da udal langileek bertan parte hartu duten, ez dakit nondik atera den, baina uste dut talde idazleak esaten duela, bestela zuek zuzenduko duzue. Bizita egin da eta aztertu egin da jatorrizko eraikina eta eraldatzea eta esarpena Elisarekiko eta gobernu taldearen proposamena ezagutzen dugunez, babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzeko eta ekipamenduak egiteko, ez da ontzat hartzen berrikuspen horretan. Ez gaude ados, argi dago ez gaude ados balorazio horrekin, eta jakin badakigu zein den gobernu taldearen ideia eraikin honentzat. Hemen ondorioztatzen da idazle taldeak edo talde idazleak bere egiten duela gobernu taldearen ideia eta horrek apur bat baldintzatzen du eta apoaren berrikuspenaren ikuspuntutik ari gara orain. Baldintzatzen gaitu esan bezala parte hartze prozesua oso zabala izan da lantaldetik, saioak egiten ari dira, parte hartze mailak egin dira eta ikus dezakegu talde idazleak berriz ere jotzen duela horretara. Balorazio teknikoa ez dugu ezagutzen, ez dakigu txosten zehatzik dagoen horren inguruan, baina berea egiten du gobernu taldearen proposamena esan bezala eta guretzat hori ez da egokia, zaigu ondo iruditzen eta horregatik proposatzen dugu apoaren berrikuspen orokorraren barruan eraikin hori besteko elementutzat har dadin ezaguna den bezala udalaren titulartasunekoa delako eta hori erosi zelako zehaztu gabeko erabilerentzat, zehazki nagusien etxea da gaur egun eta Romoko sorkuntzaren gunea da eta auzoaren bihotza da, erdigunea da eta beste alderdi batzuek ere eragiten dute eraikin hori beste gauza bat, hau da are gehiago izatea. Hala ere, talde idazlearen proposamenara joz, guretzat ez da egokia, ez gaude ados, eta horregatik erabaki proposamen hau egin dugu, horrela izan ez dadin, mila esker. Zuri, beste norbaitek, Oier Iturralde. Zeharkako bat daukagu. Bai. Eskerrik asko. Bai, zeharkako proposamen bat aurkezten du Bilduk, irakurketari egiteko eskatuko nioke. Oier Iturralde. Bai, guk taldeak Lope de Vega 12. zenbakian dagoen eraikinaren babesari buruz aurkeztu duen mozioari aurkezten diogun zeharkakoa, hauxe da zioa. Mozioak eskatzen duenarekin, erabat ados gauden arren, iruditzen zaigu aspaldian herritarron borroka eta eskariak sakonagoak direla, eta zentzu horretan mot geratzen zaigu hemen eskatzen dena. Ondorioz, proposatu nahi ditugu honako puntu osagarriak. Lehenengoa, udalaren bultzadaz eta auzotarren elkartearekin elkarlanean, aipatu eraikinaren berrerabilpenerako prozesu parte hartzailea egingo du udalak. Zeinak auzoan historikoak diren eskaera eta aldarrikapenak, nagusien etxea bere horretan mantentzea eta eguneko zentroa eraikitzea bermatuko dituen. Era berean, auzoaren onerako diren erabilpen osagarriak aztertu eta erabakiko ditu. Bigarrenik, hirugarren puntu bezala, babesa lortu eta prozesu parte hartzailea garatzen den bitartean, udalak eraikina baldintza honetan mantentzeko plangintza egingo du, horretarako beharrezkoak diren diru partidak igoz. Eta azkenik, babesa lortu eta prozesu parte hartzailea garatzen den bitartean, udalak auzoko auzotarren elkarteari prekarioan utziko dio libre dauden leku guztien kudeaketa. Horretarako hitzarmena sinatuko dutelarik. Gehitzeko proposamena da, ez ordezkatzeko? Gehitzekoa da, bai. Gehitzekoa. Lehenengo 3 eta 4 puntuak, eta bigarrena mantenduko genuke hasierako mozioaren puntu bezala. Beraz, guk etxori dagokio, onartzea ala ez proposamena? Bai, onartzen dugu mozioa eta eskertzen dugu Bilduren ekarpena proposamena zabaltzen duelako gure helburua zen apur bat zabaltzea eztabaida eta gaia proposamen batekin, beraz eskertzen dugu mozioa eta bai,
barne hartzen dugu mozioa bere osotasunean. Mila esker. Dugu beraz mozioa zuzenketa edo zeharkako zuzenketa horren arabera. Beraz beste norbaitek. Joseba Arregi. Bueno. Begibistakoa denez, proposamena EH Bilduren emendakinarekin proiektu bat dakar eta proiektu desberdina da. Hau da, gobernu taldeak duen proiektuaren desberdina da, denon ezaguna da, denontzat ezaguna da, eta ikusita emango nituen azalpenak, Kikek aipatu du APO berrikusteko prozesuaren dokumentazioa eta bertatik aterako da proposamen bat babestu beharreko eraikinen inguruan eta argitu behar da, nola nahi ere gobernuak esaten duena da, udalak jotzen badu babestu behar duela, hau da, Eusko Jaurlaritzak uste badu babestu behar dela, berak babestuko duela, esaten da, proposatzen dela gobernu bezala ez du babestuko, uste dudalako ez duela gutxiengo hori betetzen, oinarrizko babesa emateko gobernutik, baina udalak aintzat hartzen badu, balora dezake edo baliozta dezake elementu hori. Beraz, kontra jartzen dira proiektuak eta hori esaten du plan orokorrak bai alegazioa aurkeztu egin da eta gaiaren inguruko alegazioa aurkeztu dute auzokideen elkarteek prozesu parte hartzaile honetan eta aurrerapena hil honetan urriaren 15ean zehazki itxi genuen eta alegazioak aurkeztu dira esan bezala. Beraz, egiaztatu egiten direnak dira proposamenak eta proiektuak ez dakit, baina nik uste du 2015ean eztabaidatu genuen proposamena ondo ezagutzen duzuela, guk uste dugu aukeratu behar dela, Romok daukan lurzorua dauka eta dituen aukerak ditu, hori horrelakoa da, errealitatea hori da eta hortik aurrera denak dira posibleak, baliodunak eta suposatzen dut beharrezkoak izango direla maila desberdinetan, baina guretzat beharrezkoagoa da aprobetxatzea eraikigarritasun hori lurzoru horretan, hain zuzen ere arazo desberdinei erantzuteko, hau da, etxe bizitza eta erresidentzia arazoi erantzuteko getxon formula gora bera. Eta horretan mantentzen gara, gure jokaera eta gure iritzia ezagutzen dituzue eta ez dut berririk esango, edo ez dugu berririk esango batera ari garelako lan honetan. Bozketara pasatuko ginateke beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak Alderdi Popularra eta aurka jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 154. puntuan guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Getxon irisgarritasuna bermatzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, desde el inicio de la... Legegintzaldiaren hasieratik gure udal taldeak Getxon irisgarritasun unibertsal eta erreala bermatzearen aldeko apustua egin izan du beti. Hori dela eta, behin baino gehiagotan, gure herriko parkeak, aurren parkeak jaietarako guneak, edukiontzien irlak, udaletxea edo udalaren webgune hobetzeko proposamenak mai gaineratu ditugu osoko bilkuren areto honetan. Izan ere, irisgarritasunaren inguruan hitz egiten dugunean, ez dugu igogailuak edo arrapalak jartzearen inguruan bakarrik hitz egiten. Haratago joan behar da, eta herritarren beharrei erantzuteko behar den ezagutza nahikoa izan behar da. Getxon egiteko asko dagoela ere ikusi ahal izan dugu behin baino gehiagotan. Hain zuzen ere, orain dela hilabete batzuk inauguratu zen Romo Kulturetxea, gure udalerriko eraikin berrienetako bat dena. Eta dibertsitate funtzionala duten zenbait pertsonentzako odisea bat izan daitekela egiaztatu ahal izan dugu. Eraikin horren inguruko hainbat kesa heldu zaizkigu eta horien artean honako hauek nabarmentzen ditugu. Sarrerako atea kristaleskoa izanik ez dauka 0,40 metroko altueran dagoen zokalo babeslerik ez eta seinalen bandarik ere. Horrek bere kokapen bisuala zailtzen du. Gainera, gurpildun aulkian mugitzen diren pertsonentzat gaur egungo ateak oso zailak dira zabaltzeko. Komunak gaizki egituratuta daude, izan ere ez dute gurpildun aulkian mugitzeko lekurik usten. Auditoriumeko antzerki eremuak ez die usten gurpildun aulkian dauden pertsonei zenbait gunetatik eszenatokia ikusten, izan ere publikoaren gune guztia maila berean baitago. Algorta inguruko erreklamazioak ere iritsi zaizkigu, zehazki arkupe ilun baten bitartez musika eskolara sartzeko dagoen bidea. Bertan, ateak ez dira oso argi bereizten, norma guztiak kristaleskoa baita eta ez dago behar bezalako seinalerik. Horiek, gure erantzukizun zuzeneko eraikin publikoetarako sarbidei dagokionez Getxoko herritarren aldetik oraindik ere jasotzen ditugun zenbait kesa besterik ez dira.
Eta udal honen eta gobernatzen duenaren erantzukizuna da alde neurrian udalerri honetako pertsona bakoitzaren autonomia bermatzea. Ezin dugu onartu administrazio honen erruz, aniztasun funtzionala duen pertsona bati bizitza independente eta autonomoa izateko aukera mugatzea. Ez behintzat herritarrei bizitza erraztu ahal izateko baliabideak ditugun bitartean. Oraindik ere garrantzia gehiago ematen zaio eraikinen diseinu modernoari. Oinarrizkoenean eraikinetako sarbidea eta mugikortasuna akats oso nabarmenak egiten diren bitartean. Hori eskandalagarria iruditzen zaigu. Hori dela eta etorkizuneko irekieretan datozen hilabeteetan inauguratu nahi den Getxo Antzokian esaterako akats berberak egin daitezkeela pentsa dezakegu. Horregatik guztiagatik guk Getxo jarraian azaltzen den erabaki proposamena egin dio Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak aniztasun funtzionalak ordezkatzen dituzten taldeekin eta eraginpeko herritarrekin elkarlanean eraikinetako irisgarritasunari buruzko baldintza teknikoa jasotzen dituen gida erabilgarri bat edo eskuliburu bat lehenbailehen egiteko konpromisoa hart dezala. Berriztatze eta eraikin berri bakoitzari aplikatzeko aliagarria izango dena herritarrentzako irisgarritasun erreala bermatuz. Bi, Getxoko udalak seguru aski datozen hilabeteetan inauguratuko den Algortako Getxo Antzokian irisgarritasun erreala berrikusi eta bermatu dezala eta RKE bezalako eraikinetan antzemandako akatsak zuzendu ditzala. Hiru, Getxoko udalak antolatzen duen edo beste zenbait erakunderekin batera kolaboratzen duen ekitaldietan irisgarritasuna bermatu dezala. Bai, Ciudadanos udal talde politikotik zeharkako proposamen bat aurkeztu nahi du, beraz. Procedo a la lectura. Bai. Santiago Sainz, zurea da hitza. Transaccional de sustitución y adición. Guk Getxok 154. puntuan aurkeztutako mozioari aurkeztutako zeharkako emendakina Getxoko udaleko urriko osoko bilkuran. Ados gaude guk Getxok daukan keskarekin irisgarritasunaren inguruan eta horrekin ados gaudelako udaltalde honek gehitzeko zeharkako emendakin bat proposatzen du. Lehenik eta behin Getxoko udala konpromisoa hartuko du ahal bailen gida erabilgarri edo eskuliburu bat idazteko eta bertan jasotzeko baldintza teknikoak eraikinen irisgarritasunari dagokionez. Izan ere, hori erabiliko da eraikin berrien eta berriztatze guztietan aplikatzeko herritarren irisgarritasun erreala bermatuz. Bigarrenik, sortuko da urrengo 6 hilabetetan bulego bat edo koordinazio sail bat irisgarritasun unibertsalaren eremuan. Eta horrek lurralde mailan koordinatuko ditu zenbait ekintza udal eraikin guztietan burutzeko. Eta bermatu egingo da gastu espezifiko hori Getxoko udaleko aurrekontu orokorretan gehitzeko eta horrela desgaitasuna duten pertsonen legea beteko da. Hirugarrenik, udala kontrolatu eta fiskalizatu egingo du egin beharreko lana hain zuzen ere obrak eta instalazioak osorik egikaritzeko eta horrela udal eraikin publiko guztiak egokitzeko. Laugarrenik, udalak koordinazio eta leku aldaketa babesa emango du esku hartzailetzari dagokionez espazio publikoan eta horrez gain segimendua eta sustapena burutuko ditu eta beharrezko neurriak abian jarriko ditu. Bosgarrena, babesa izango da, babesa emango du eta gainera artikulatu egingo ditu ekimenak eta proposamenak irisgarritasunari dagokionez. Hau da, dauden sail, foro eta kontseilu desberdinek proposatzen dituztenak artikulatuko ditu eta gainera tresna erabilgarria izango da Getxoko udaleko plenoak hartzen dituen erabakiak betetzeko irisgarritasunari dagokionez. 7. bulego honek koordinatuko ditu puntu beltzen edo gune beltzen ebazpena irisgarritasunari dagokionez. Eta 8. Getxoko udalak bermatu egingo du irisgarritasuna beste erakunde batzuekin lankidetzan diarduen edo antolatzen dituen ekitaldi guztietan. Beraz, guk Getxo udal talde politikoari dagokio baietza edo zeitza ematea, eurak daukate beraz hitza. Paula Mieba. Bueno, lo primero agradezco. Lehenik eta behin, eskerrik asko proposamen hau egiteagatik, Ciudadanosi eskerrak eman nahiko genizkioke. Eta
uste dugu premiazkoa dela gaia. Beraz, bulego hori sortzea bai, positiboa izan daiteke, baina guk uste dugu martxan jartzea, sortzea eta lanean jartzea bulego hori, denboran ez dela bideragarria eta horrela ez litzatekelako egingarria izango guk proposatzen duguna. Ez dugu onartuko, baina uste dugu batera lan egin dezakegula informazio batzordeetan eta osoko bilkura honetan ere bai antzeko proposamenak egitaldera. Zio aurkeztu izan den bezala geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Joseba Arregi. Lehenik eta behin argitu beharra dago araudia hor dagoela, orain dela urte asko, eta gida praktiko bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak ere, bai, beraz, hobe daiteke, osa daiteke, gida hori eta irisgarritasunaren Eusko Kontseilua badago eta foro horretan erakunde guztion artean bildu egin gara, eta zentzu horretan lan egiteko bildu gara, eta bertan ordeztuta daude aniztasun funtzionala duten elkarteak, arkitektura elkargoak eta erakundeak ordeztuta daude horiek guztiak. Beraz, nik uste dut mozioaren parte horrek ez daukala eduki nahikorik, ez daukala zentzurik, baina zuek bai berritu egiten duzu eta kontzeptu berri bat aipatzen duzu, irisgarritasun erreala aipatzen da, kontzeptu berria da. Beraz, azalduko duzu zuek zer den hori, edo irisgarritasuna dago edo ez dago. Ez dago irisgarritasun erreala edo errepublikarra. Hori okurritu zait, orain, batean, bai. Honi dagokionez, aipatu nahi dut Getxok egin duena, nabarmendu nahi dut udalak egin duena 30 urteotan, izan ere, udal gobernuek eta osoko bilkurek ekintza asko onartu dituzte eta gauza asko martxan jarri dira. Eta horri eskere erreferentea gara, irisgarritasunari dagokionez, eta beste erakunde batzuek hori aitortu digute, eta sektoreko erakundeek ere hori aitortu dute. Aniztasun funtzionaleko elkarteek hori aitortu digute, fekorrekoekin egon ginen ostiralean, eta hildo horretan oso kolaboratzaileak dira gurekin, eta gainera antzematen dute, ez dut gobernua aipatzen, baina erakundeak hori egiten duela esaten dute, eta esaten dute beste gauza bera egin beharko luketela. Beraz, asko dago oraindik egiteke noski eremu publikoan eta gure iritziz batez ere eremu pribatuan. Une honetan irisgarriagoa da bide publikoa, bide publikotik etxetarainoko bidea, baino hori oraindik gainditzeke dagoen ikasgaia da eta jabeen erkidegoek egin behar dituzte horrelako jarduketak eta zaila da akordioetara heltzea, beste lege batzuk aldatu behar dira eta jabetza horizontalaren legea adibidez sustatu behar da eta hori bada erronka bat. Nik uste dut denok erraztu behar dugula beste erakundeek, hau da, eskumena daukaten erakundeek proposatzen dutena onartzea hemen errealitate bat izan daitezen, hori da gure erantzukizuna. Erakunde horrek, fekorrek, esaten digu batez ere enemu honetan, lan egin behar dela kritika eraikitzaileekin, hau da, guk asko eskertzen dugu, bai, ez dute salatzea aipatzen, baina esaten dute mahain gaineratu behar dela ezin dutena egin. Eraikina edo instalazioa ez delako behar bezalakoa eta eragozten dielako. Beraz, ikuspuntu eraikitzaile horretatik, nik uste dut proposamen hori itzultzen dizugula. Mozioaren parte bat ezin dugu onartu ala ere esaldi batzuk aipatzen dira. Hau da, Romo kulturetxean adibidez, odisea bat da pertsona askorentzat, aniztasun funtzionala duten pertsonentzat sartzea. 16 pertsona egon ziren Romo kulturetxean gurpildu naulkian joan den egunean eta ez zuten inolako arazorik izan bertan egoteko. Badakit pertsona batek kesa bat jarri duela, berarekin hitz egingo dugu noski eta ebatziko dugu kontu hori, baina begibistakoa da eraikina osorik dela irisgarria, bestela oso gaizki arituko ginateke eta ez bakarrik gobernu hau. Zuek ez duzue ikusten zalantzan jartzen duzuela profesionaltasuna. Bai, udal funtzionarioena, horiei dagokienean, eta proiektua idatzi dutenen profesionaltasuna jartzen duzuela zalantzan. Guk ez diegu horiei esaten zer egin behar duten. Adituek egiten dute eta legeak betearazten dituzte. Kontuan izan esaten duzuena eta beti jartzen duzue mailaren gainean hori udalak irisgarritasun legea betetzen du profesionalen bitartez. Ez zuzenean. Beraz, guztiz ukatzen dugu akusazio hori eta ziur. Bai, hobe daiteke, ez da esaten ez dela irisgarria.
oso ondo dago idatzita irisgarritasuna ez ukatzeko. Izan ere, zalantzan jartzen da irisgarritasuna eta abizena jartzen diozue irisgarritasunari. Irisgarritasun reala, erreala deitzen duzue. Guk positiboki lan egingo dugu, bertan egongo gara eta mesedez ez deskalifikatu profesionalak. Mila esker. Beste norbaitek? Paola Mieba. Ez dakit bromarekin jarraitu zuen, agian republikarra da. Ez dugu esera asmatzen. Ez dugu horretara jo, ez dugu trikimailurik erabili honetarako. Pertsona batzuk sartzen dira bertara eta pertsona desberdinek helarazi digute hori. Hau da, helarazi digute ez daudela eroso bertan, eraikin horretan. Hau da, ez dela posible komunetan zenbait gauza egitea hori da. Eta horretarako autokritika egin behar da eta jakin behar dugu zer hobe daitekeen. Eta bai, badakigu erreformak egiten ari direla, pizkanaka, guneka, baina apur bat irisgarriagoa izan dadin getxo hori egiten ari da, bai, baina ez da nahikoa gure iritziz eta badakigu kontuan hartzen duzuela eta zenbait gauza egiten ari zaretela eta horregatik ez dugu esan, irisgarritasuna 100%koa dela Romo kulturetxea, baina urrats asko daude emateke eta berria izanik gauza asko falta zaizkio Romoko kulturetxeari. Esan zitzaigun ez zela eraikina, hau da, udaletxea birgaitzen historikoa delako, bestuta dagoelako eta horregatik ezin direlako zenbait gauza egin. Eta ze gertatzen da, sartu ezin diren pertsonekin, eguneroko kudeaketak egiten dituzte herritarrek hemen mozioan esan den bezala, eta ez badago egokituta udaletxea, akatza handia da, agian ez dugu behar eraikin handia eta historikoa, baizik eta praktikoa eta egokitua. Baina are okerrago, badaude eraikin oso berriak, eraikuntza berrikoak dira, eta ikusten dugu ez dagoela inolako aitzakiarik, eta gainera ez daukagu gakoa, horretan ez, Romoko kulturetxe berria ez da erosoa, ez du balio pertsona guztientzat, eta hori gainera erakutsi eginda eta erraz egiazta dezakezue eta kanpainan egin dezakezue eta promozioa egin dezakezue, bai, irisgarria dela erakusteko, gomidatzen zaituztez gurpildun aulki bat hartzera eta itxu joatera bertara eta oso goiz ikusiko duzue irisgarritasun hori ez dela nahikoa eta gainera hori eskatzen dugula etengabe osoko bilkura honetan eta horrek erakusten du gobernu taldeak ez daukala gogorik aldaketetara egokitzeko eta herritarren beharrei eta getxoren etorkizunari egokitzeko eta pena handia da, tamalgarria da, badakigu Euskadin araudia dagoela eta kolektibo batzuek ekarpenak egiteko asmoa daukatela eta udalerri batzuetan egokitu egin dute eta erakutsi egin dute hori gida erabilgarri batean, adibidez Gasteizen. Bai, udalerri bat da eta gida bat egin du, ez da ezer gertatzen naiz eta Euskadi mailan zerbait dagoen getxora ekartzea. Nahiko genuke, ez Euskadi mailan egiten dena, zehaztu behar da getxon dagoen beharra, eta hori da, hain zuzen ere guri dagokiguna eta gure eskumena. Beraz, horrekin jarraitu nahi baduzue, irisgarritasun errepublikar horrekin jarraitu nahi baduzue, guk ez dugu horren aldeko apustua egingo, eta esan beharra dago autokritika egin behar dela, ez da, lehenengo aldia hori esaten duguna, eta modurik onena hobetzeko da aitortzea akatsak daudela. Eta askotan egoten dira akatsak eta jendeak esaten badigu hori jasaten dituela, zerbaitengatik izango da. Beraz, hobe da lehenik eta behin entzutea, konponbideak ematea eta gero gauzatzea eta hori faltatzen da. Garrantzia handia ematen diogu horri, bai, Euskadiko legea betetzen da, bai, eta bide batez esan behar dut, ez dugula profesionaltasunen teknikarin profesionaltasuna zalantzan jartzen, ez dugu inoiz egin eta berriz ere esaten dugu kritika politikoa dela, hau da, ez daukazuela asmo politikorik, hori da gure kritika eta teknikarien aurka ez daukagu eserrez. Euren profesionaltasunarekin ez daukagu eserrez, ez daukagu eser horren aurka eta gainera ironikoa da positiboki egin behar ditugula ekarpena, proposamena positiboki egin dugu eta esaten dugu getxoko udala konpromiso hartu behar duela urteko gida praktikoa egiteko, ez dugu esaten zuntzi desan dagoen guztia, eraikin guztia suntzitzeko ez dugu eskatzen, baina irisgarritasuna bermatzea gustatuko litzaiguke positiboan da, ez da negatiboan, eta gainera, beste zerbait gehitu genezake, asko eta ugariak dira kesak eta aldarrikapenak edukiontziak berriz ere agertu ziren prentsan komunikabideetan eta auzokideek esaten dute ez direla irisgarriak getxoko edukiontziak naiz eta Josebarregik esaten duen irisgarriak direla. Jendeak esaten badu eraikinak ez daudela ondo, mesedez jaramonik egin behar dugu eta legeak aldatu beharko genituzke eta gainera aintzat hartu behar dugu esaten duten, hau da, edukiontziak ez dira irisgarriak errealitatera etorri eta kalean gertatzen dena ezagutu. Hori da beharrezkoa. Josebarregi.
Bueno, como parece que no hay argumentos... Tira, badirudi ez daudela argudiorik, Erromoko kulturetxerako, edukiontziez hitz egingo dugu, nahi duzunean, bai, helarazi diet. Esaten duzunean gaizki diseinatuta dagoela, diseinua ez du gobernuak egiten, profesionalek egiten dute, beraz, hori bada egia absolutu bat. Eta Mobilidad Funtzional elkarteek ez digute helarazi Erromoko kulturretxearen inguruko inolako kexarik. Ekipamendua beharrezkoa ez balitz, gobernu honek ez luke ahalbidetuko ura zabaltzea. Gauza bada erosotasuna, eta beste bada irisgarritasuna eraikitako hiriaren baitan. Eta noski, gure irisgarritasuna da, zuena antza benetakoa da. Eta irisgarritasunak erabiltzeko gaitasuna edo aukera ere eskatzen du. Maite Arraitza. Guri ere egia esan kurioso egin zitzaigun Romo kulturetxea bisitatzera joan ginenean, eraikin berri honek ateak ez izatea irisgarriak edonorentzat. Arreta deitu zigun eta galdetu egin genuen ea zeintzen arrazoia eta ea irisgarriak bilakatuko zituzten. Erantzuna izan zen, azterketa teknikoa egingo zutela, irisgarriak bihurtzeko. Erabat harritzekoa da, eraikin berri batek horrelako hutsune defizientzia nabarmena izatea. Uste dugu lekuz kanpo daudela horrelakoak eta, espero dugu eraikin berrietan horrelakorik ez gertatzea. Azaldu ezinezko akatsak bai dira gure ustez, eta horregatik baiezko bozka botako. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, Bildu, Guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, egun eta 55. puntuan Getxo Bildu, Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Kalistenia parkeak. Bai, Nerea Gijarrua, zurea hitza. Egunon guztioi berriro be. Getxoko gazten kirole eskaintza zabaltzeko asmoa duen proposamena da honakoa. Izan ere, ohiko gimnasioetatik haratago gaztek eta oro har edozein getxoztarrek kalean eta doan kirola egiteko dituzten aukera kosumogatuak dira gure udalerrian. Hori dela eta, gero eta arrakasta handiagoa duen entrenamenduaren abantaiak jendarteratu nahi ditugu. Kalisteniak materialik gabe gauzatu daitezken ariketa guztiak barne hartzen ditu. Norberaren pizuaren erresistentzia bakarra baita erabiltzen dena. Hala postura hobetu egiten da eta giharrak eta gorputza indartu egiten dira. Entrenamendu honen oinarrian gorputzaren mugikortasuna, malgutasuna eta hobekuntza aerobikoa daude. Kalisteniaren jatorria ezagutzeko 3 mende egin behar dugu atzera. Hala entrenamendu mota hau Frantzian zabaltzen hasi zen ariketa erraza eta simplea zelako. Ondoren Inglaterra eta Estatu Batuetara hedatu egin zen, Catherine Beecherren eskutik, ariketa hauen ondorioa da Estatu Batuetan street workout bezala ezagutzen den modalitatea. Hotz, parke, plaza eta bestelako leku publikotan burdinezko egitura simplen bidez egiten dena. Baina Getxora ere iritzi egin da entrenamendu mota hau, izan ere ohiko bihurtzen ari da esaterako Maidagan kaleko parke estaliaren burdinezko egituretan astebururo gazte taldeak ikustea beraien gorputzaren pisua ardatza kirola egiten. Burdinezko egitura horiek baina aurrentzat pentsatuta daude eta nolabait motz geratzen dira entrenamendu oso bat egiteko. Horregatik proposatzen dugu aurrera pausu bat ematea eta Getxoko zenbait auzotan kalistenia parkeak sortzea gure gaztek doan eta askatasunez kirola egin dezaten. Ezan bezala parke horiek sortzeko beharrezkoak diren egiturak oso sinpleak dira eta ez da beharrezkoa inbertsio handirik egitea. Horrekin batera egitura horien mantendu gastuak minimoak dira. Beraz, gure ustez aukera zinobea da beste udalerri askotan egin den bezala kaleak kirola egiteko espazio bilakatu daitezen. Kokapen posiblei dagokienez, hainbat dira bururatu zaizkigunak, tartean Eduardo Koste kalea, San Joseten parkea, Urrearen landa, Ereagako pazalekua, Latarrezaren aldamenean, Portusarreko landa, Zubietako parkea edo Galeako pazalekua. Hoietako edozein aproposa suerta zitekeen, bideragarria izateko zonalde laua izatarekin nahikoa baita. Horregatik guztiagatik, Getxoko udalak honakoa adosten du.
Lehenengoa, Getxoko gazteen aisialdi eta kirol eskaintza zabaltzeko asmoz, udalerriko kokapen ezberdinetan kalistenia parkeak sortuko dira. Bigarrena, hirigintza arloko teknikariek datozen 6 hilabetetan mota honetako 3 parke martxan jartzeko proiektua abiatuko dute. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Enrique Olaso, zurea da hitza. Egunon berriro guztioi. Baiezko bozka emango diogu honi. Alde batetik ikusten dugu kirolak eta kirol praktika bultzatzea guztiz garrantzitsua dela. Beste aldetik ikusten dugu egin duzuen banaketa zabalkabanatu dituzue egiten duzuen proposamena. Ikusten dugu auzoetan bizitza sortu behar dela eta bizitza eman behar dela. Eta bestalde sortu behar dira espazio komunak, hiritartasuna bultzatu behar da. Espazio transversalak sortu behar dira. Bakarrik ekarpen moduan kontuz ibiltzeko 3 puntutxo. Kontuz moda berriekin, agertzen dira gauza asko, kasu honetan ni atzo bertan, Ibarreko Landa auzoan, Sarriko Unibertsitate ondoko parkean olako bat jarrita dago beste egitura batzuen artean, gustatu zitzaidan pilo bat. Eta beste herri batzuetan egiten ari dira, baina kontuz moda berriekin kirol motasko dago eta ikuspegi orokorra eta integrala guztiz beharrezkoa da. Horrek ez dukentzen honen proposamenik. Beste kontuz ibiltzeko puntu bat, kontuz ingurun naturalaren babesarekin. Askotan honelako egiturez zer egiten dugu, porlanaz bete espazio batzuk eta espazio berdeak gitxi dira eta kontuz non jartzen ditugu. Aipatu dituzuen punto batzuk bereziki berdea dira eta, bueno, ez dakit, depende zelan jartzen den eta non ezberdina da. Eta beste kontuz ibiltzeko puntu bat gure ustez da espazio publikoaren diseinu orokorra. Zelakoa den, ikusten dugu batez ere enparantzetan gertatzen ari da, diseinuak jartzen direla gauza pilo bat, eta batzuetan gertatzen da, personak ibiltzeko eta egoteko batzutan errestu baino, zaildu egin aldugula, diseinu orokorrak zaindu behar dira, baina orokorrean guztiz ados gaude proposamenarekin eta hildo honetatik jarraitu behar dela uste dugu. Esker, beste norbaitek. Álvaro González. Bueno, egunon. Bueno, ese tipo de mociones creo que... Horrelako mozioak informazio batzordetan ere jorratu daitezke, baina tira hemen gaudenez, azalpen oso ona egin digute kalisteniari buruz, baina esan nahiko nuke ere badaudela bestelako eskakizunak kirol jarduerekin lotuta, egituratu gabeko jarduerekin lotuta, gaztei zuzendutakoekin lotuta, badaude hainbat eskakizun, badaude ere beste adi bitarteak, kirola egiten dutenak, egituratu gabe, eta haien lekuak ere eskatzen ari dira. Gobernu talde honek apustu bat egin du eta 4 hilabete daramatza lanean kirol zirkuito baten eskaintza egin ahal izateko. Zirkuito osasungarriak esaten diete gaur egun. Azken batean kirola egiteko zirkuito batzuk dira. Zeinetan kontuan hartzen dira pertsona guztiek kirola egiteko dituzten beharrak. Talde horretan, Getxoko udaleko kirol teknikariak daude, eta baita ere azpiegitura handiko edo hirigintzako teknikariak. Eta kostaldeko zirkuito bat prestatzen aritu dira, eta bertan kalistenia, parkour, norwalking egiteko elementuak hartzen dira aintzat, eta elementu batzuk aipatu dituzue zuen mozioan. Aipatu dituzue adibidez aizerrota, eragako pasea lekua, beste zenbait kale, eta seinaleak ere jarri nahi dituzte, baita ere zenbat urrats ematen diren, eta abar. Eta parte hartu dute Getxo Trip, Atletismo Klubak, Getxo Sarria taldeak,
eta baita ere crossfitarekin lan egiten duten gimnasio asko. Hori ere lotuta olako kalisteniarekin azken batean. Eta besterik gabe, askotan esan ohi dugun bezala, mozio honen arira zer esan dezakegu egiten ari gara, bagabitza lanean hobeto egiten ari gara. 70.000 euro inguruko aurrekontu bat dugu honentzat, eta espero dugu 6 hilabeteren buruan definituta edukitzea eta zorte pixka batekin martxan jarrita egotea. Enrique Olaso. Harritu egiten nagusa bat. Álvaro jaunak aipatu egin du gauza hauek komentatzeko lekua komisioa dela, ondo entzun ez badut. Zer esan du? Komisioetan. Eta nik uste dut, Getxo Kirolaken, kasu honetan nire ustez, junta retoran egon gara, eta nik honen plan zehatzik eman da, ze hori da erabakitzeko lekua. Entzun duzue orain eman den argumentua edo honen azalpena Getxo Kirolaken artezkaritza konseioan? Ni harrituta nago. Hau da, osoko bilkura honetara gatoz, enteratzen, artezkaritza konseio baten entzun, eta ez bakarrik entzun, erabaki horretan parte hartu beharko genukena. Harrituta erabat. Ez dakit zer esan. Guztiz harrituta. Eta minduta, alegindu naiz aztergaritza konseio guztietara joaten, Nerea Ijarrubia. Bai, gu geu ere bagaude apur bat harrituta, hainbat konturekin, eta egia zan emaitza gazigozoa da. Alde batetik, esaten diguzu Getxo Kirolakeko artezkaritza kontseiura eramateko proposamena, kuriosoa egiten zaigu, zu izaten zara askotan puntu berririk onartzen ez duen presidentea, beraz, kuriosoa egiten zaigu hori zuk esatea hemen. Beste alde batetik, gustatuko posten gara noski martzan jarri izana, baina aldi berean ere Enrikek aipatzen duen horrekin bat egin behar dugu, izan ere ez dugu orain arte informaziorik izan horren inguruan. Bestela ziur aski gaur hemen ez ginateke egongo eztabaidatzen edo behintzat gai honen inguruan bueltaka plenoan. Beraz, gardentasun eta informazioen eza hori bai salatu beharra daukagula hemen. Eta, ja gaiari helduta, eta, argi geratzea, eta nik uste dut mozioan bertan argi geratzen dela, zein den funtza, baina, errepikatzeko eta gure argumentazioan ere apur bat sankontzeko asmoz, uste dugu garrantzitsua dela argi ustea zein den mozioaren funtza, izan ere bada kalean jarduera osasuntsuak egiteko espazioa bilakatzea nolabait. Esan dugun bezala egun parke gehienak umei begirakoak dira eta uste dugu garrantzitsua dela espazioen partekatze bat ere ematea kalean. Eta horretarako aukera badaukagu, esan bezala badagoelako saletasuna kalistenia parkeak aldarrikatzen dituztenak edo badaude pertsonak kirolariak hortzan dabiltzatenak, eta uste dugu garrantzitsua dela ere zabaltzea eskaintza hau, eta herritar guztiek aukera izatea doan eta libre kirola ere kalean egiteko. Ze hori da azken finean kirolen abantai nagusiena, edo zeinek egin dezakela, ez dalako baliabide ekonomikorik behar, ez da begiralerik ere hori posible egiteko. Gainera, gure inguruan baditu horrelako esperientziak, laster esan digun bezala zinegotzi arduradunak ere gure herrian izango ditugu eta posten gaitu, ze Barakaldon, Portugaleten, Sestao, Bilbon, Sopelan ere horrelako esperientziak daude, eta guztiek nolabait badaukate emaitza positiboa izan dute. Eta aipatzea, Enrikek aipatu dituen hainbat konturekin lotuta, modena eta argi dagoena da, garai bakoitza eta sasoi bakoitzean, kirol eta tendentzia joera ezberdinak
martzan jartzen direla gure jendartean, eta nolabait ere udal administraziotik ondo dago unean uneko errealidade horiei erantzun alizatea. Ingurumenarekin begira planteatzen ditugun espazioak dagoeneko badira nolabait egokituta daudenak ja parke edo espazio konkretu begira ez dugu inondik inora planteatzen zementuz betetzea, gainera azpiegitura honek ez du zertan zementua izan modu basatian. Eta arestian ere ezan bezala inbertzio txiki baten truke, azkenean inbertzio horrelako azpiegiturek ez dute inbertzio handirik behar, eta uste dugu erabat bideragarria izan daitekela getxo baterako. Beraz, posten gara, baina aldi berean ere harritzen gaitu, honen inguruko informaziorik ez izatea aurretik, eta gure helburua denez, mozionen helburua denez horrelako bideei aurrera egitea, postasuna izango da gaientzen zaiguna. Eskerrik asko. Álvaro González. Sí, por aclarar dos cuestiones. Es verdad que yo no... Bai, bi gai argitzea aldera egia da, ez dela informaziorik eman kontseiluan, ez delako Getxo Kirolaren proiektu bat, Getxo Kirolak azpiegitura proiektu batekin parte hartzen du, edo egiten du lankidetza, hori batetik. Eta bestetik, uste dut horrekin utziko dela, bai? Getxo Kirolak ez du informaziorik ez eman, eskatu egin diotelako lankidetza egitea, eta teknikariak ari dira lankidetza horretan. Mila esker alkate gu abstenitu egingo gara, ideia oso ona iruditzen zaigu, baina beste lehentasunak ditugu guk ikusi nahi dugun herriarentzat. Nik uste dut improvisatzen ari direla, gobernu taldetik, eta Alvarok esaten duena, batira tradizionala ez da, alderdi nazionalista beti esaten du, egiten ari gara, nik uste ez asmatzen ari direla eta ez dutela ez ere ingo, mila esker. Beste norbaitek, bosketa batzen gara, mozioaren alde, EH Bilduk eta guk Getxok, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popular eta Ciudadanos behasonetxita geratzen da mozio eta aurrengora partzen gara, eta 16. puntuan, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa kontratazioa publikoa tokiko ekonomia bultzatzeko tresna. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Bai, behin baino gehiagotan hitz egin dugu osoko bilkura honetan erosketa publiko arduratsuaren inguruan. Hitz egin dugun bakoitzean gauzak egiten ari zirela entzun dugu udal gobernutik. Aspaldi eskatu izan ditugu tokiko enpresa eta denden aldeko politikak, eta horretan denen asmonak entzun ditugu, baina ondoren udal bezala gauza gehiago egin daitezkelakoan gaude. Kontratatzailea handia da udala, aberaztasun sortzailea izan daiteke bai udala, bai bere menpe dauden erakunde autonomoak, baina gure ustez hori ez da gertatzen. Batzuetan, udal izapideetan erreztasunak eta arintasunak edota zenbait arduradunen erozotasunak herriko enpresak laguntzeko beharren gainetik gailentzen dira zoritzarrez. 2016 urtean aipatu genuen Iruñeko udalak martxan jarritako programa, eta udal arduradunek esan ziguten antzeko zerbait egiten zutela, baina errealitatea oso bestelakoa da. Esan bezala, udala kontratatzailea handia da, aberaztasun sortzailea, eta hori tokiko ekonomia suspertzeko eta indartzeko baliatzea ezinbestekoa da. Jakin badakigu Europatik, Estatutik edota Gasteizik eta Bizkaitik datozkigula lege eta arauek, eta ez dituztela gauzak errazten enpresa txikien aldeko autua egiteko, baina hala ere badaure harakatu behar diren zirrikituak eta bideak. Europar Batasunak ere honen inguruko zenbait ekimen abian jarri ditu. Beraz eta tokiko ekonomia suspertzeko Getxoko udaleko osoko bilkurak honakoa adosten du. Bat, 4 hilabeteko epean udalangileek osatuko duten jakintza-arlo desberdinetako taldeak tokiko ekonomiaren alde hartu daitezken neurriak eta klausula jasotzen duen txostena prestatuko du. Udal kontratazio guztietan aztertuko den lehen kontua izango da nola lagundu eta indartu Getxoko enpresak eta dendak, eta horretarako legezko neurri guztiak hartuko dira. 3. Posible den bakoitzean esleipena loteka egingo da.
Lau, udalak aurreko 3 neurriak zehaztuko duen instrukzioa argitaratuko du. 5, Getxolanek urtero udalarekin kontratuak nola egin behar diren aholkatzeko gutxienez 2 ikastaro egingo ditu eta enpresa guztiak gonbidatuko ditu horretara. Eta 6, 3 hilabeteko epean Getxolanek udal kontratazioaren eskuliburua prestatu eta argitaratuko du paperean zein webean. Eta herriko enpresa eta denda guztiei aipatu eskuliburuaren ale bat bidaliko die. Mila esker, beste norbaitek. Susana Andoyo. Gracias. Bueno, seguramente que... Tira, gu ziurrenik ados gaude Bildurekin, uste dugu kontratazio publikoak helburu sozialak, ingurumenekoak edo ikerketakoak lortzen lagun dezakela. Izan ere, partekatu egin daitekelako nola bideratu funts publikoak. Eta uste dugu ulertu behar dela beste modu batera kontratazio publikoa aldenduz planteamendu burokratiko edo formal horretaz. Eraginkortasun printzipio hori ezin da ulertu soilik ekonomizista den ikuspegi batetik. Kalitate estandar egokia aplikatu behar da zerbitzua ematen denean. Eraginkortasun edo efizientzia printzipio hori, printzipio sozialak, ingurumenekoak kontuan hartuko dituen printzipio bat izan behar da. Bideratzeko modu egokian funts publikoak. Kontratu publikoa herri politiken zerbitzurak jarri nahi bada tresna gisa, orduan eredu sozialaren mesederako erabili beharko da, iraunkortasuna bermatuz. Honekin, onartzen dugu eta ulertzen dugu Bilduren mozioaren edukia eta asmoa, baina ezin dugu onartu bere redakzioan esaten duelako udal gobernuaren esku utziko dela lehenengo puntutik 3. punturaino betetzeko lan hori. Eta uste dugu horrek kontrako eragina izan dezakela. Haiek kontratazio publikoa EAJaren ikuspegitik ulertzen dutelako. Bilatzen dute goera edo baldintza alik eta abantailatxoenean lortzea zerbitzuak, ondasunak eta politika sozial horiek alde batera utziz. Eta hainbat adibidetan ikusi ahal izan dugu hori legegintzaldi honetan zehar ere. Baina adibide bakarrarekin nahikoa izango da. Getxo Kirolaren administrazio kontseiluetan hilabete honetan ikusi ditugun bileretan. Klausula sozialak ziren ikuspegi ekonomizista horren isla huts bat. Eta hainbat kontratutan ikusi dugu prezio batzela esleitzeko irizpide bakarra, baina ezarritako formulanen arabera eskaintzan merkeenak izan dira puntuazio handiena lortu dutenak. Hainbeste puntu lortzen zituzten, salneurri txikikoek ezin zutela bestelako salneurriak eskaini zituzten enpresak horiek beste puntu lortu. Eta horrexegatik ezin gara mozionen alde agertu, gobernuak ezarriko dituelako bere irizpideak eta hori horrela izan da, bere ikuspegi ekonomizista hori erabiliko du eta horrexegatik kontuz ibili beharko gara. Guk bere garaian aurkeztu genuen izaera soziala kontuan hartzeko mozio bat 2018ko martxoan, kontratazio prozesuetan horrelako irizpideak aintzat har zitezen, eta uste dugu ezin garela gehiagizko konfiantza horretan erori, eta horrexegatik espero dugu akats bat izan daitekela hau onartzea EAJaren ikuspegi hori nagusitu adin kontratazioetan. Eskerrik asko. Eguerdion pasata, eskerrik asko alkatea ona. Bilduri emozioan agertzen diren hiru esaldi zehatz aipatuko ditut, horiekin erabat ados gaude. Kontratazio publikoa tokiko ekonomia bultzatzeko tresna da. Hori argi dago, eta hor ados gaude. Titularra da eta horretara ados gaude. Gero, hor agertzen diren esaldi batzuk,
apartu txiko ditut, beste bat hartuko dut, udala aberastasun sortzailea da hori sartzen dunik, eta hori tokiko ekonomia suspertzeko eta indartzeko baliatzea ezinbestekoa da, erabat ados. Eta gero, proposatzen dituzuen 6 puntu horietan, 3. puntuarekin ere erabat ados gaude, posible den bakoitzean esleipena loteka egingo da. Eta horrela egiten dugu, eta behintzat hori da agindua, eta aldenean horrela egiten da. Ziurrenik gehiago egin daiteke eta jarretuko dugu egite. Pero, pues ahora voy a contestarte. Susanari erantzungo diot, eta esaten da ikuspegi ekonomizista dagoela, ez sozioekonomikoa da ikuspegia, bai ekonomika aztertzen da, kudeatzean ez baditugu alderdi ekonomikoa kontuan hartzen, askotan zuek ez dituzue hori kontuan hartzen, baina gaizki kudeatzen da hori kontuan hartzen ez bada EAJak eta gobernu taldea sozialistekin, ni EAJaren izenean nago, baina gobernu taldeari dagokionez txefo ados egongo dela uste dut, baina irizpide ekonomikoak asko hartzen dira kontuan eta esan daiteke herritarrek horrekin ados egongo direla. Gainera hori kombina daiteke irizpide sozialekin, bai, eta hori kontuan hartu behar dira aldi berean eta erabakiak hartu behar dira zentsu horretan. Eta hori hala da, eta ez dago inolako konplexurik eta harro gaude. Hau da, esan dezakegu udal kudeaketaren eta EAJaren erakunde publikoetan kudeaketa behintzat getxon irizpide sozioekonomikoa hartzen da kontuan beti. Irizpide ekonomikoak nola ez, oinarrizkoak dira. Ez badira kontuan hartzen kudeatzean irizpide ekonomikoak norbait etor daiteke esatera nola kudea daitekeen hori kontuan hartu gabe. Ezin dira alde batera utzi, ezin dira ahaztu. EAJak ez ditu ahazten, zuek agian bai, baina gobernu honek ez ditu ahazten eta irizpide sozialak noski hartzen direla kontuan. Hemen aipatzen ditugu klausula sozialak eta horren inguruan esan dezaket 2015 urtearen amaieran eta 2016 urtearen hasieran programa bat amaitu egin zen legegintzaldiaren amaieran eta legegintzaldi honen hasieran eta une horretan sartu ginen eta Europako Kontseiluko programa bat egin genuen eta hori finantzatzen du Europar Batasunak eta zehazki Delhi programa zen hori Ingalaterrako, Alemaniako, Italiako, Greziako, uste dut Portugaleko beste hiri batzuekin ari ginen elkarlanean, beste batzuk eskualdeak ziren, hiria helburu garrantzitsuak Viena, Romatik eta Londresetik hurbileko eskualdeak ziren eta horiekin partekatu genituen esperientziak, egiaztatu genituen, alderatu genituen eta Europatik dauden esperientziak aztertu genituen izan ere kontratazio publikorako legea Europan komuna da, leku guztietan. Eta hemen zentratu da apur bat gehiago herritarren gaitasuna kontratazio publikorako, baina hausnarketa horretan parte hartzaile guztiak ados gaude hori eda daitekeela tokiko herritarrei ez bakarrik imigranteei. Hain zuzen ere, lotura zehatzagoa eta estuagoa zeukalako tamainarekin eta enpresa daukaten gaitasunarekin kontratatzeko eta horregatik egiten da loteka egiteko apustu hori. Kontratuak lizitazio desberdinetan egin daitezke eta hori da apustua eta zatitu daitezke. Azpilizitazio desberdinak egin daitezke eta enpresa txikiek aukera izan dezakete horietan lehiatzeko. Eta horregatik hain zuzen ere gida bat idatzi zen eta partekatu ahal izan zen. Horrez gain jasotzen da, lehendik bezala, udalerri honetan hori partekatu egin da, Europar Batasunean, Europako Kontseiluarekin partekatu egin da, horiek direlako abalistak eta hori berretsi dezakete esaten dudana, bere testuan agertzen delako udalerriak klausula sozialetan oinarritutako lantaldea izan behar du eta voluntarioa da hori. Hala ere, voluntarioa izan arren, eta sustatuta egon arren, gobernu taldeak hori sustatzen du, baina orain arte erosketa arduraduna kudeatuko dute hori eta immigrazio saila ere arituko da horretan. Baita sustapen ekonomikoko saila. Hala, zenbatu egin ziren 14 kontratu, udal mailako 14 kontratu eta lan merkatuan desabantaila bat zeukaten pertsonen laneratzea jasotzen zen horretan. Baina horrez gain, loteen kontua azpimarratu genuen. Gainera, zenbatzearren 17tik 20 udal kontratistak getxokoak dira. 17tik 20 getxokoak dira. Getxon zoritxarrez, horretan estrategikoki aitortu eginda, adierazi eginda, eta
aldatu nahi du egoera, baina Getxon jarduera ekonomiko gehiago behar da eunekoa handitzeko, baina lurralde historiko honetan, Bizkaiko lurralde historikoan eta Euskadin eunekoa askoz altuagoa da udal kontratistei dagokienez. Hortuko dut eta hirugarren hautsiko du gerorako. Vale. Aloki. Esaten nuen bezala, euneko hori gutxi gora behera 3 milioi eurokoa da. Horiek dira termino absolutuak eta hori da eragin zuzena kontratazioari dagokionez eta udalerrian Bizkaian asko saltuagoa da, noski, eta Euskadin are gehiago. Baina esan bezala horiek dira gure datuak eta ez naiz harro agertuko besteari dagokionez bai. Hobe daiteke eta hobetzen jarraitu beharra dago, noski, nola ez. Baina beste gai bat aipatu nahi dut. Eta gero funtzionamenduan edo indarrean sartuko da kontratazioko lege berria, eta indarrean sartu zen 2018ko martxoaren 9 eta orduan aldatu egin ziren jokoaren arauak. Beraz, aurretik zeuden gidak aldatu behar ziren, berriz idatzi behar ziren, replanteatu behar ziren gida horiek eta berriz orientatu. Eta horretan oraindik badaukagun lana egiteke, oraindik ez dugulako zehaztu. Beraz, zentzu horretan egoera horrelakoa da, baina mozioan zenbait puntu jasotzen dira, EH Bilduren aldetik eta ezin dugu onartu. Ezin dugu onartu osoko bilkura hau sartzea udalkudeaketaren eskumenetan. Hori da, gobernuaren eskumena eta egutegi bat esartzea, lanen egutegia esartzea, eta egutegi bat esartzea lanei dagokienez eta erabakitzea zenbat langile jartzen diren ekintza bakoitzean horretarako kudeaketa bat egin behar da gobernu taldean. Eta horretan egon behar gara. Eztabaida zabalagoa izan beharko litzateke, izan ere, kasu horretan beharko litzatekeena da jakitea zeintzuk dira bazterketak, izan ere proposamen batzuk egiten direnean bazterketak kontuan hartu behar dira eta osoko bilkunan ezin da inbeste zehaztu. Orokorrari dagokionez azalpena eman dut, baina programatikari dagokionez eta egutegiari dagokionez lanak zehaztu behar dira, esleitu behar dira eta gobernu taldeak egin behar du lan hori. Beraz ez dugu konpromisoa hartuko epeak zehazteko, azalpenak luzeagoak izan beharko liratekeelako eta denok entzun beharko genituzkeelako, izan ere egunero egiten dira bazterketa desberdinak, lehentasunak esartzen ditugulako eta kasu askotan premiazko kontuak izateagatik egiten dira horrelako bazterketak. Esan bezala 3 esaldi horiekin geratuko naiz. Apustu sozioekonomikoa egiten da eta udalerriak badauka historikoa, Europan egiaztatu egin da eta bai, egiteke daukagu lan hori. Hau da, lege berrira egokitu beharra daukagu, hain zuzen ere gehiago indartzeko Getxoko aberastasunean daukagun eragina eta bai, ados nago, oraindik bidea dago egiteke eta gai garenean teknikoki berriz kokatzeko, saiatuko gara nola ez, horren berri ematen eta saiatuko gara denok partekatzen aurrerapen hori. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ibon Rodríguez. Bai, pentsatzen nahi nintzen, Kafka hemen egongo balitz bere saltzan ibiliko litzaten ez. Bota dituzuen argudioak izan dira gutxienez kafkianoak. Batetik, ogasun zinegotziak eta kasu honetan Getxolaneko arduradunak esaten digu plenoa ezin dela sartu udal honetako kudeaketan. Bueno, urrengoan agian ekarriko dugu partxiz bat denon artean jolasteko ea zeintzu diren guk landu behar ditugun gaia. Ze, karo, hori da zeuek nahiko zenuketena. Hau da, zeuek nahi dituzuen gauzak egin eta guk isilik egotea. Baina hori ez da horrela gertatuko. Hori ez da, gu hemen gaude proposamenak itxeko eta gustatuko litzaiguke epeak jarri beharrez izatea. Baina, karo, zeuek ezagututa epeak ez badu jartzen auskalo noiz eta nola egingo diren gauzak. Eta gero bueltatuko naiz bota dituzuen gauza guztiekin, baina eske baita ere guk taldeak bota dituen argudioak hasieran lege kontuak entzun dituanean esan du, ez dute zer ulertu. Ez dute zertxo ere ulertu. Baina eske gero hauek be kurioso izan da, instrukzioak eskatzea gobernu taldeari, nork egin dezake ba instrukzioak, kontratazioa nola zelan egiten da. Guk egin ditzakegu, osea, batetik legea mantendu behar da eta bestetik guk egingo dugu instrukzioak nidakidanez alkateak egiten ditu. Orduan plenoak erabakitzen du zer nolako norabideak eta zer nolako helburuak bete behar dira, lantalde bat proposatzen da horretarako eta lantalde horren lana bukatuta dagoenean alkateak egiten du instrukzioa. Nahi baduzu, ez dakit, beste baten badi, nik egingo nuke, baina ziur asko nire instrukzioak eluke inolako baliogarria izan da. Beraz, ez dugu PNV-ren eskuetan ezer uzten. Ara, aztenen itxeko olako arrazoiren bat bilatu behar bat zen dukete, ba hori, agian ez da errezena.
edo errezena ulertzeko. Eta gero, Inazio, hor bota egiten dituzuen gauza guztiak. Hori da, lehen Andradek beha ipatu du aurreko mozioan eta beste batzuetan, PNV beti dago gauza guztiak egiten. Eta PNV-ren hitzak entzuten dituzu eta egiten ari gara. Deno guztien baino beto. Baina hainbeste gauza egiten dituzue, gero emaitzak ez diela inundik inora agertzen. Orduan, zerbait hor bidean korapilatzen zaizue, eta ez da inondik inora joaten. Beitu, ahalik eta gehienetan loteka egiten duzue, duela gutxi bi adibide ekarriko ditu. Bata da, adibidez, Susanak ekarri duena gogora, Getxo Kirolakeko esleipena, eta hor, onartu behar dugu, eta gu kontzat eman genuen hori, loteka egin zela Kirolik Aztaloren esleipena, eta gainera, ez bakarri lotekaz, baizik eta eizaten zen, enpresa batek ezin zituela lote guztiak irabazi. Claro, baina gero Getxo Kirolakek egin zuen beste gauza bat, eta da, irizpide guztiak automatikoak ezarri, eta hoien artean hobekuntzak, betiko hobekuntzak, doako orduak ezarri. Zein da emaitza, momentuz, esleipen, lote guztioien esleipen nagusia, ikusiko dugu oraindik ere, antza denez, herritik kanpo doala. Baina ezke gero zatuzu, ahal duzuen guztien lotekan egiten duzue. Beitu, aurten ere, esleitu da, udal egoitzaren jakien hornikuntza eta horri lotu zaio nutrizionista baten lana. Hor, zehazki eskatu genuen gutunez, hori etzen loteka esleitu, zehazken finean, lehiaketan bertan jartzen zen, batetik aragia, bestetik barazkiak, bestetik, orduan, loteka banatzeko erreza zen. Eta behin loteka banatuta, agian, igual lote batean, bertoko araginak egon zitezkeen, edo bertoko barazki saltzaileak, auskalo. Baina ez, erantzuna izan zen, eta erantzuna izan zen, hori komplikatu egia zala. Orduan, guk mozio honetan eskatzen duguna da irizpideak izatea. Ez legea, edozein gauzak aztertzen direnean, lehenengo irizpidea, kontutan hartu beharreko lehenengo irizpidea izatea, udalak sortzen duen aberastasuna ahal den neurrian, eta naiz eta lege murriztatzaile asko egon, legea betez, ahal den neurrian eta legea betez, aberastasun hori herrian gera dadila. Eta zuek ez duzue hori egiten. Eta 2016 urtean, eta berriro ekartzen dugu gora, adostu genuen aurrekontu akordioan, aipatu genuen Iruñeko eredua. Eta zeuek esan zenuten, zerbait egin duzuela eta egingo duzue. Eta egingo ez duzue egin oraindik. Eta 2 urte pasatu dira eta 3. agortuko da. Eta legealdia bukatuko da. Eta zer da egin duzuena arlorretan? Ezebez. Karo, gero batzutan nola, botatzen duzu ere, herri honetan ez dauzela lonja itxiak, aber nun ikusten ditugun guk lonja itxiak, baina horregaitik izten diren lonjak. Gure sare sozioekonomikoa berezia dela? Bai, berezia da. Baina berezia denean, agian horregatik udal honetako arreta nagusia beharko luke. Eta izan beharko litzateke da lehenengo eta udal honetako langile guztien lehenengo helburua edozen esleipena egiten duenean izan beharko litzateke nola lortu legea betez, nola lortu ahalik eta esleipen gehien herri honetan geratzea. Eta hori, eguneko jarduna erakusten du hori ez dala gertatzen. Ez da, 2 adibide jarri ditugu, baina gehiago jarri ditzakegu, adibidez... Rodríguez jauna, juntzaitez amaitzen mesedez. Hartuko ditut urrengo 2 minutuak. Adibidez, hainbat esleipenetan, erakunde autonomoak udalarekin bat egiten dute. Zer egiten dute? Batzen dira udalari, eta horrean esleipen bakarra ateatzen da. Diru kopurua igoz, eta hor berriro zer dago? Hor dago erosotasuna, hor dago ekonomia ikuspegi bakartia, baina hor ez dago inolako irizpide sozioekonomikoa. Edo eta foru aldundiak kaleratu duen energia kontratatzerako adibidez kaleratu duen erosketa zentralarekin bat egiten duzu. Beraz, esaten duzuen guztia, gero benetako jarduna eta benetako ekintzek ez dute babesten. Justo kontrako esate dute. Eta guk esaten duguna, eta kalendarizazioa bai proposatzen duguna, inoiz ez duzuelako bete agintzen duzuena, edo pleno honetan azaltzen dana, guk esaten duguna da, edozein kontratazioan, lehenengo helburua izan behar dela tokiko ekonomia suspertzea. Eta horretarako dauden zirrikitu legala guztiak aztertu behar direla horri egiteko. Ze, aipatu dituzu klausula sozialak, hain eredugarri ziren klausula sozial horiek, bat baino gehiago kendu dituzue zuen esleipenetatik, oak delako horri beldur. Beraz, gauzak esan, baina gero, benetazko gauzak atera behar dituzue.
Eskerrik asko, Susana Andoio. Sí, bueno, no sé si por no quedar... Ez dakit argi geratu den, baina gustatuko litzaidake esatea zenbait eskaera egiten ditugula eta mozioaren proposamenetan ematen du, esaten dela, txosten guztiak berrikusi behar direla eta hori ondo legoke tokiko ekonomiarantz bideratzea, ematen du gobernu taldearen esku geratuko liratekeela, eta ematen du gobernu taldeak ez duela kezka handirik horren inguruan eta hori aldatzeko ez duela asmo handirik. Ematen du ikuspegi ekonomizista dela Inazio Uriartek esaten du irizpide sozioekonomikoak direla, baina guk hori zalantzan jartzen dugu. Oro har zalantza batzuk ditugu eta mozio honen inguruko zalantza desberdinak ditugu. Tokiko ekonomia zer da? Inazio Uriartek esan bezala saltoki gehienak, hau da, saltokien 85%, saltoki txikiak dira, oso txikizkako saltokiak dira, eta ez dugu uste kontratazioa dagoenik helburuen artean, horien helburuen artean guk kasu horretan politika desberdinak esarriko genituzke. Hau da, gure helburua izango litzateke gaitasuna ematea saltokiei lehiakorragoak izan daitezen. Hau da, gure helburua ez litzateke izango gastua egitea kontratazioa sustatze aldera. Hain zuzen ere, 6. puntuan esaten da, paperean edo webgunean argitaratuko da gidaliburu bat, udal kontratazioa sustatzeko eta enpresa eta saltoki guztiei bidaliko zaie. Guk hau ez dugu ikusten, ez gaude 2 puntu honekin. Eta ez dakit besterik daukadan gehitzeko. Momentuz, hau da guztia. Inazio Uriarte. Alkateana, eskerrik asko. Bueno, por puntualizar. Zehazteke gustatuko litzaidake zerbait esatea, itzaldi batzuk egiten ditugu, batzuetan eta teorian, bai. Teoria ekonomikoak egon daitezke oso bideratuta, baina egia esan Europan gaude eta libre konkurrentzia eta libre edo lehiakortasun askea dago eta legeak hor daude. Eta kontzeptu horietara daude bideratuta eta bete behar dira kontzeptu horiek. Eta horrekin lotu beharra dago honakoa. Udalak erosketa ahalmen zehatza dauka, hornidura eskumen edo gaitasun zehatza dauka, herritarrei zerbitzuak emateko eta ekintza horiek egiten ditu. Hau da, gauzak erosten ditu, kontratatzen du eta hornidura badauka. Eta esan bezala udalerriaren barruan 17%, 20% da 100% kontratazioaren barruan. Hau da, udal kontratazioa 17%, 20% bitartekoa da eta zoritzarrez getxok ez dauka ahalmenik hemen behar diren zerbitzu asko hornitzeko enpresekin, baina bai lurraldeak eta bai herrialdeak. Hala eta guztiz ere, zenbait urrats jakinarazi ditut eta horietan getxok egiaztatu du, azterketak egin dira getxoren gainean eta erakunde desberdinekin egin dugu lan hori. Eta Europako Kontseiluarekin eta Europar Batasunarekin aritu gara lankidetzan, beste herrialde batzuekin aritu gara eta erreferentziak dira Ingalaterrako eskualdeak, Alemaniakoak, Italiakoak, Greziakoak, horiekin egon gara elkarlan eta horiekin egiaztatu dugu eta beste herrialde batzuk ere badaude, baina orain ez ditut danan gogoratzen. Legea aldatu da aurten esan bezala, orain dela 7 hilabete aldatu da. Legea eta aldaketa legal hori oso garrantzitsua da eta berriz ere orientatu behar dugu nola jarduten dugun. Hain zuzen ere, orain arte jarraitzen genituen politika jarraitzeko abiarazita zeudelako. Hau da, diagnostiko hori egin behar da, neurri zehatzak esartzeko eta enpresei errasteko, udalerriko enpresei errasteko informazio hori eta gaitasun hori emateko zehazki. Egiten da, baina ni ados nago gehiago egin daitekela eta egin behar dela zifra hori kariagotu behar direlako 3 milioi euroko eragina daukagu zuzenean udalerrian, zifra horiek baditut, dokumentu hori 2005-2006 bitartekoa da, baina zifra hori da, eta bai, areagotu beharko genuke, eta igo beharko genuke, zenbateko hori onuragarria izango litzatekeelako udalerrian entzat, baina konkurrentzia askea dago, eta lehiakortasun askea dago Europan, eta errespetatu behar ditugu kontzeptu horiek, eta gainera zorrotz, errespetatu behar ditugu, ezin dugu hori alde batera utzi, eta lurzoru horren gainean bai, itzaldiak eman alditugu, baina realitatean egikaritzen denean, kudeatzen denean kontuan hartu behar da. Ahí donde está gestionando se lo salta. Eta EH Bilduk hori ere alde batera uzten du, zalantzan jartzen duenean. Ibon Rodríguez. A ver, Susana, que no acabo de entender nada. Susana, ez dute zer ulertzen. Getxoko tokiko ekonomian merkatariak oso garrantzitsuak dira, eraikuntza enpresa, publizitate enpresak, zenbait enpresa sartzen dira horretan, gauza asko sartzen dira horretan. Gero, lehiatu nahi badute edo ez publikoki, bere erabakia da. Ez dugu guk erabakiko.
nik pentsatzen dut adibidez, arraindegi bateko saltzaileari esaten badiogu fakturazioa bermatuko diogula 20.000 eurokoa urtean, agian ondo datorkia eta agian onartuko du. Bai, legea aldatu da eta Europako inguruan gaude, bai, horregatik hain zuzen ere kontratazio legeak transponitzen du Europako legedia eta esaten du beti ere albada loteka kontratatuko dela eta lege berri horrek esartzen du orain dela gutxi indarrean dagoena, hori, lege horrek hori esaten da eta hain zuzen ere udalak ez du hori egiten, noizbehinka egiten du, baina ez du beti egiten eta berriz ere esango dut. Mozioaren parte batean ere ez da esaten eta ez da proposatzen legea ez betetzeko, are gehiago proposatzen da legearen aukerak aztertzeko eta horiek aplikatzeko, hori proposatzen da. Beti legea kontuan hartuta eta lehenengo edo helburu nagusia kontuan hartuta, ez prozedura azkarrena izan dadin, eta erosoagoa izan dadin, langileentzat eta zinegotzientzat edo merkeagoa izan dadin. Guretzat, helburu nagusia da kalitatezko zerbitzua izan dadin eta beraztasuna sor desan hemen udalerri horretan eta honetan eta hori eskatzen dugu neurri egokiak har daitezen hori kontuan har dadin lehenengo irizpide bezala. Askotan pentsatzen dugulako azken irizpidea dela hori. Eta Susana, berzire itzuliko nahi zure gana. Dena usten dugu gobernuaren esku? Airearen mozioa aurkeztu duzue eta hori nork egingo zuen zuek edo gobernu taldeak zalantza hori sortu zait orain? Bozketara pasatzen gara, ez? Jeff Holanda? Sí, es... Nik uste dut argi geratu dela. Argituko dut ala ere. Hitzaldi batzuen tonua ezait gustatu, irisgarritasunaren inguruko hitzaldea ezait gustatu, eta gainera Susanak irakurritako lehenengo hitzaldiaren edukia ezait gustatu, ez dut uste zuk idatzi duzunik. Espero dut zuk idatzi ez izana. Iraina erabiltzen duzu, lehenengoan iraina oso erraz erabiltzen duzu eta susmoak sortzen ditugu. Ibonek 3 aldiz esan du, baina berriz ere errepikatuko dut. Esan duzu proposamenaren 3 puntuetan esaten dela gobernu taldearen esku uzten dela guztia eta hori buenismoa dela. Nik uste dut egiari galtzen diola benetan aurre iritzi horrek, hau da, horrek eramaten du galera egoera horretara. Lehenengo puntuan zehazki esaten da ezagutza eremu desberdinak hartuko direla barne eta udal langileek hartuko dutela parte horretan eta 2. puntuan ez da aipatzen beste kiderik eta 3. puntuan ez da bestelako kiderik aipatzen eta zuk egiten duzu itzulpen hori aurre iritzia daukasulako. Gobernu taldearen eskua ailosea da non administrazioaren eta munduaren mugetara heltzen den. Gainera, irainak esaten dituzu, proposamen bat buenista dela esatean niretzat iraina da, eta nola ez, susmo hori sortzen duzu, baina orain ez dago eskututa, EAJaren txako iraina da, baina ni ere minduta sentitzen naiz horregatik, eta gainera, bestalde nik uste dut monomania bat daukazuela, persekuta, Argentinakoek esaten duten bezala, mania persekutoria bat daukazuela, uste dut, gai bat aipatzen denean, kontratazio lote bat aipatzen denean, beti esaten duzu, Getxo Kirolak. Getxo Kirolak ez da bakarra kontratazioak egiten dituena, eta hori esan nahi nuen nik. Zuen interpretazioa nahiko murritza da, eta gainera zuen jokaera eta iritzia islatzen dute. Izan ere, gobernu taldearen eskua horretara luzatzen da, eta jokaera horretara luzatzen da. Bueno, yo por contestar un poco, a ver. Erantzutearen agian ez da ulertu esan dudana, edo oso gaizki azaldu dut esan nahi nuena. Iboni esan nahi nion, udal langileen esku jartzen dugunean lana, agian lan bikaina egiten dute, bai, eta ziurazki lan bikaina egingo dute, baina azken finean gobernu taldeak egikaritzen du hori guztia, eta susmo itzal horri dagokionez, ez dakit susmoa sortu duda, baina hori da gertatu izan dena gu hemen egon garen bitartean, nik ez dut uste hori susmo itzala denik, baizik eta gertatu dena realitatean, eta nik ez dakit zer nahi duzuzuk. Nik esatea adibidez Getxo Kirolak, bai, baina Getxo Kirolakeko presidentea da kontratazio arduraduna kasu honetan, kasualidadea bai, baina bera da. Eta berak zehaztuagoa izan beharko luke eta plenoan askotan esan duzuzuk. Gonbidatzen zaituzte talde guztiak ideiak ematera, horrela hobetu halko dugulako. Ez dakigulako nola hobetu. Hori askotan esan duzue.
orain, erdigunean, Uriartek esan bezala, orain dela 7 hilabete legea aldatu da, eta espero dugu denon artean proposamenak egin ahal izatea. Izan ere, funtsarekin, EH Bilduren proposamenaren funtsarekin ados gaude, agian ez gaude ados proposamen horiekin, eta horregatik ez dugu alde bozkatuko, abstenituko gara, batzuekin zalantzak ditugulako. Eta Iboni erantzutearen gustatuko litzaidake esatea, 185 hori aipatzen da, txikizkako saltokiak dira 185ean pertsona bat osatzen dutenak, eta kontratazio horrek edo baldintza horrek eragin dezake zure saltokia aldatu behar izatea, guztiz kasu desberdinak egon daitezke eta ugariak dira. Nik uste dut eskaintza desaiela horiei bideratu behar, nola nahi ere, enpresa ertainei bideratu beharko genieke, batzuk badaudelako Getxon besterik gabe, ez dakit ulertu den esan nahi nuena, baina hori da guk ikusten duguna eta hori da gertatu dena kontratuekin udal honetan. Pisu handiena daukana klausula ekonomikoa da, eta horregatik esaten dugu. Kontua ez da itzalak sortzea edo ez, hori da gertatu dena. No, es un... Besterik gabe bi esaldi. EH Bilduko kideek aurkezten duten mozioaren tituloa da tokiko ekonomia suspertzea, eta Inaziok eta EH Bilduk oso ondo azaldu dute merkataritzaren inguruko gaia. Gustatuko litzaidake ironiarik gabe osoko bilkuran argi guztea, azkenengo bileran, hau da, talde idazlearekin izandako azkenengo bileran, alderdi politiko desberdinak egon ginen, eta APO berrikusteko prozedura hori aztertu genuen, ez ziren asko etorri, baina batzuk bageunden, eta gukeko bi ordezkari zeuden. Batetik Enrique, ezen Kike Prada, beste pertsona bat zen, ordezkari hori, eta pertsona horrek guken ordezkaritzan, naiz eta esan zuen pertsonalki hitz egiten zuela, gukek izendatu zuen, ekarpenak egiteko guken hausnarketak helarazteko informazio eta lan jardunaldi bat zen. Etxerako lanak bidali zizkigutelako eta hori egin behar izan genuelako eta ekarpen batzuk egin zituzten guketik. Esenkike beste ordezkari hori eta batek esan zuen, bai, hemen ditugu merkataritza zentro handiak, Leioan, Berangon, eta agian interesgarria izango litzateke aukera hori aztertzea. Hau da, ireki beharko zen merkatal zentro bat Getxon, eta hori da egi Borobila. Mila esker. Osketara pasatzen gera. Perdón, hay una alusión. No, yo no interpreto. Aipamen bat dago, idazkari jauna, mesedez, ez idazkariak ez dauka gaitasunik erabakitzeko honen inguruan bera, ez delako moderatzailea, ni naiz moderatzailea, Romean agertzen den bezala, nik ez dut uste aipamenik dagoenik, oso zorrotza naiz aipamenekin, oso erraza da arrazoia, talde asko gara, 5 minutuko txanda bat, 2 minutuko bi txanda, biderkatu, mesedez, ikusiko duzue, eztabaidako oso luzeak direla asko errepikatzen ditugu ideia berberak, eta horrela eztabaida asko luzatzen da, uste dut ez dela aipamenik egon, eta horregatik hain zuzen ere bozketara pasatuko gara. Alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta guk Getxo eta Ciudadanos eta aurka Alderdi Popularra. Beaz, honetzita geratzen da mozioa, parkatu, bertan bera geratzen da mozioa eta urrengo puntura pasatzen gara. Eta 57. puntuan Ciudadanos talde politikoak. A ver. Alde eta aurka, lau. Empate. Y cuando se produce el... Berdinketa dagoenean, bai, eta berdinketa berriz ematen bada, zer gertatzen da? Alkatearen abstentzioarekin zer gertatzen da? Ez dago akordiorik, berriz bozkatuko dugu. A favor de... Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo eta Ciudadanos, aurka Alderdi Popularra. Beraz, ez da, irtetzen, bertan bera geratzen da mozioa. Beraz, urrengo puntura pasatzen gara, eta 57. puntuan, Ciudadanos talde politikoak aurkeztuako mozioa udal ludotekaren zerbitzua hobetzea. Eskerrik asko, alkate jauna. Santiago Saiz, zurea da hitza. Eskerrik asko. Moción para la mejora del servicio de la biblioteca municipal. Exposición de motivos. Actualmente...
Mozioa udal ludotekaren zerbitzua hobetzeko. Gaur egun Getxon Aurrentzako ludoteka bakarra daukagu. Aretan dagoena, zehazki, eskolak plazan eta udalerri osoari eskaintzen dio zerbitzua. Aurrentzako ludoteka ezin hobea da Getxoko aurrek giroludikoan euskara praktikatu dezaten, sozializatu daitezen eta auzoko aur gehiago ezagutu ditzaten. Sorkuntza jarduerekiko gustua garatu dezaten eta azken batean txikinen garapenean laguntzeko modu bikaina da. Hala ere, ludotekaren kalitatea gora bera, gaur egun eskaintzen diren plazen kopuruaren oztoparekin egiten dugu topo, izan ere Alestian esan bezala plaza horiek udalerri osarentzako eskaintzen baitira, ondorioz gaur egunean eskaintzen direnak ez dira nahikoak Getxo osoaren beharrak asatzeko. Udal talde honek beste udal eraikin bat erabili nahi du ludotekaren udal zerbitzua handitzeko. Horregatik guztiagatik, Getxoko osoko bilkurari honakoa proposatzen diogu. Erabaki proposapena, lehenengoa, Getxoko udalak azterlan bat burutuko du ludoteka baten instalazioa barne hartzeko bideragarri izan daiteken eraikin bat bilatzeko. Bigarrena, Getxoko udalak aurretik zabaldu dena kontuan izanik aurrentzako ludotekaren zerbitzurako plaza kopurua handitzeko beharrezkoa diren alain guztiak egiteko konpromiso hartu du. Zarkako bat daukagu. Nirea, ere bai. Lehenengo puntua ordezkatzeko proposamena egiten dugu. Getxoko udalak auzo ludoteka zerbitzua martzan jartzeko konpromiso hartzen du bere gain. Tartean Andramari, Zubieta, Algortan eta Erromon. Horretarako auzo horietan jada erekita dauden udal eraikinen egoeraren analizia egingo du, beraien bideragarritasuna aztertzeko. Vale. Santiago, zurea da hitza. Bueno, creo que al final también el punto número 1 ya... Tira, lehenengo puntuan uste dut azterlan hori barne hartzen dela, beraz ez dugu onartuko. Mila esker. Vale. Koldo Iturbe. Bai, guk ere gobernu taldearen izenean, Soldi Jeltzalea talde sozialistaren izenean zeharkako bat daukagu. Beste. Bai, puntu bakarrekoa da, beraz ordezkatuko luke jatorrizko mozioa, eta horrela dio, Getxoko udalak, ludoteka zerbitzuaren plaza kopuria handitzeko beharrezkoak diren ahaleginak egiteko konpromisoa hartzen du. Ciudadanosei dagokio baietza edo ematea, beraz, Santiago Zain, zurea. Santiago, zuk daukazu hitza, baiezko ez ezko esateko. Gobernuaren taldetik etorrita, leku kopurua handitzeko konpromisoa azalduta, onartu egingo dugu zeharkako zuzenketa. Enrique Olaso. Arratsaldeon edo eguerdion berriro. Bueno, Google leheneko baten hau gure jende artean eztabaidatu genuenean esan genuen. Bueno, asmoa ez da txarra, baina ikusi egiten dugu EH Bilduk planteatutako emendakinarekin guztiz ados gaudela, baina ez da onartu izan. Guk gure ikuspegia honelakoa da. Argi dago daukagula herri eredu zabalago bat, gure ustez
honelako zerbitzu bakar batekin egiten dugu, leku baten finkatu eta zentralizatu, eta egin behar dena da zabaldu eta deszentralizatu. Orduan, zentzunetan, galtzen dugu zurekin eukial genuen adostasuna, ulertzen duzu, Santi, ez da. Gure ustez, auzoei bizitza eman behar zaie, batez ere, erdian ez dauden auzoei bizitza eman behar zaie. Ez bakarrik honelako zerbitzuekin, zerbitzu transversalekin orokorrean. Espazio komunak sortu behar dira, herri osoan zehar, auzo ezberdinetan honekin ados egongo ginateke. Baina ez duzu horrela onartu, abstenituko gara edo abstenituko gara. Bale? Beste norbaitek? Nerea Ijarrubia? Bai, labur. Gure proposamenaren funtza hori zen. Azken finean bai, konpartitzen dugu Enrique Koren zertan egindako irakurketa, nola bait, auzoetan, auzoek ere behar dutela dinamizazio soziala eta kasu honetan ere zerbitzuak izatea. Uste dugu egungo zerbitzua ez nahikoa dela 80.000 biztanle dituen herri batentzat, jaso ditzaken erabiltzaile kopuruagatik eta auzoen arteko distantziagatik ere. Ez da erreala zentralizatzea edo zentralizatu nahi izatea erdigune edo hirigune konkretu batzuetan ludoteka zerbitzu hauek non dauzkagun auzoazko dentsitate luze eta zabaleko udalerria daukagun honetan, eta uste dugu auzoetara begira jarri behar garela, eta han ere behar dituzten zerbitzuak implementatu behar direla. Hori zen gure proposamena, eta ulertzen dugu kasunetan Santiago jaunak behar duen estrategia erabiltzen duela bere proposamenak aurrera atera daitezen, edo behintzat bere proposamen zati txiki batzuk aurrera atera daitezen, izan ere estrategia politiko barik badeno galduta gaude eta zure kasuan askoz ere galduago. Beraz, ulertzen dugu eta besterik gabe, gure kasuan baina ez duenez bermatzen nolabait zerbitzua handituko dela eta bestelako jendarte edo bestelako auzo batzuetara zabalduko dela eskaintza hau, eseskoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Santiago Sain. En primer lugar, decir que esta es una... Lehenik eta behin esan beharra dago mozio hau herritarrek eskatutakoa dela. Hainbat pertsonek, hainbat familiek helarazi digute eskaera hau gure posta elektronikoko helbidera, ilusio handiz aurkezten dugu eta eskaintza zabaldu egingo da ludotekan eskaintzen diren leku kopuruei dagokienez, eta uste dugu erdibideko edo zeharkako zuzenketa honekin erantzun egiten zaiola arazo honi, aukera ona ikusten dugu eta aukera hori baliatu egingo dugu gure bizilagunen beharrak asetzeko. Haiek eskatu baitigute zehazki hau, guk ezin genuen beste ezer egin zeharkako honen alde agertu eta espero dugu orain gobernuaren konpromiso honekin aurrera eramatea. Enrique Olaso. Barkatu Santiago, baina gure artean eztabaidatzen ari gara orain eta konturatzen gara lehenengo puntua kendu dugula, kendu egiten duzuela, geratzen zarela bakarri bigarren puntuarekin. Gu pentsatzen genuen lehenengo puntuak ematen zuela aukera bat zerbitzu hau, ludoteka zerbitzu hau, auzo ezberdin edo beste leku batzuetara zabaltzeko. Hori kentzen badugu eta bakarrik egiten badugu zentralizau eta mantendu gehiago eta plaza kopuru onditu ludoteka bakar batean, lehen esan dut abstenitu egingo ginela, baina abstenitu egingo ginen zure lehenengo proposamenarekin, kontra egingo dugu. Beraz, bai? Bueno, simplemente decir que si conocen el servicio de ludoteca hay un sistema de... Bai, esan behar dut ludoteka zerbitzua ezagutzen baduzue txandak daude eta lehen ere aipatu ditugu 35 lekuak, 30 dira orain, eta uste dut hor badagoela hobekuntzarako aukera bat. Kontuan izan da txandak, adinak, eskaintza zabaldu dezakegu, udaletik egiten dugun eskaintza hori.
Bosketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta aurka, guk Getxo eta EH Bildu, beraz honetzita, geratzen da mozioa, eta galde ezkeen esparrura aiatu gara, kasu honetan zinegotzi dagokie nahi baldin badute alkateari, galde ezkeren bat bideratzea, hauxe da momentua. Bestela, bai, Enrique Olaso, zurea da hitza. Bueno, agur bat luze, baina egingo dut, a ver. Markatu, paperak behar ditut, vale. Sabemos por las respuestas por escrito... Badakigu, Álvaro Gonzálezek Bilboko bigarren epaitegiari idatzi zemandako erantzunen arabera, zuk alkate gisa, zuzenean jakin zenuela Álvaro González ari zela bigarren mailako familiako kideak kontratatzen organismo autonomo batean zerbitzuak eskaintzi izaten Getxo Kirolaken, hain zehazki. Badakigu une horretan inork ez ziola erreparorik jarri eta ez zuen bete 2010 eta 2013 bitartean kontratazio eza hori eta gure erreposizio errekurtsoaren aurka jokatu zuen. Galdera hauxe da. Getxoko alkate gisa eta Getxo Kirolak presidente gisa abstentzio horretaz aparte, Álvaro González jaunak 6 urtez izan zuen portera kode etikoaren eta gobernu onaren araberakoa izazela? Getxoko udalaren toki gobernu batzarraren kode horren araberakoa izango zela? Puntu batzuk irakurriko ditut. Actuar con respeto al ordenamiento. Antolamendu juridikoa betez, jokatzea eta printzipio etikoak, jarrera objektiboa, integritatea, neutraltasuna, erantzunkizuna, sinesgarritasuna, partzialtasuneza, konfidentzialtasuna, betetzea, zerbitzu publikoari eskaintzea, ereduzkoa izatea, gardena izatea, eraginkorra izatea, zintzoa izatea, beste puntu bat irakurriko dut. Erabakiak hartzeko orduan, interes orokorrei erantzutea izango da helburua. Horretarako, oinarri hartuko dira aintzatespen objektiboak. Interes komuna helburu izango dutenak. Alde batera utziz beste inolako faktoreak. Jarrera pertsonal, familiarrekin lotutakoak. Baitare korporatiboak aipatzen ditu, bezeroen interesen aldekoak, edo printzipio honekin talka egin dezaketen beste edozein alde batera utziz. Beste puntu bat irakurriko dut. Eskubideak interes orokorrerako erabiliko dira, fede honez eta zerbitzu publikoari eskainiz. Eta azpimarratuko dut, alde batera utziz, printzipio horien aurkako jarrerak eta baita ere neutraltasuna alde batera utziko duten beste dozen ekintza saiestuz. Beste puntu bat irakurriko dut. Ez da egingo administrazioaren objektibotasuna zalantzan jarriko duen ezer. Beti interes horren zerbitzura jokatuz. Berriro galdera egingo dizut. Zuk alkate gisa eta Getxo Kirolaken presidente gisa uste duzu Álvaro González jaunaren portaera 6 urte horietan kode etikoaren eta irakurri dudan puntuen araberakoa izan zela? Mire, lo que considero... Alkate honek deritzona, eta uste dut areto honetan bertan esan dudala aurretik, guk Getxo kanpaina bat egiten ari da. Gaztelaniaz acoso y derribo esaten den hori egiten ari da, Getxo Kirolaken presidentearen aurka.
baina gobernua igatzeko helburuz gainera, zehazki alderdi jeltzalea igatzeko helburuz, eta hori oso miserablea iruditzen zait. Oso leku txarrean jarri nahi du jendea. Gainera, aipatzu diren egintzak ez dira egiaztatzen, eta zikindu egin nahi da alderdi nazionalistaren edo alderdi jeltzalearen izena. Pertsona hori zintzoa da, haren aurkako kanpaina eginda, pertsona horrek bere denbora, bere ahalegina eta jakintzak udala hobetzeko eskaintzen ditu, horretan jarduten du, ongi egiten du lan, dedikazio handiz, kolektiboek, elkarteek, getxo kirolaken lan egiten duten guztiek, horixe bera ikusten dute, aitortza bat du beraz, elkarte horien aldetik, eta uste dut bere lana egiten ari dela biztanleentzat kanpaina hori miserablea da, bere izena beltzeko helburu duena, egintzak egiaztatu ez dituena, eta ez da egon hori justifikatuko duen sententziarik ere, ez dut beste zer esateko. Le he hecho una pregunta concreta. Y yo le respondí. Beste galdera bat egin dizut eta alkateak dio erantzun duela, berak esaten du ez diola erantzun. Erantzun dizut, nire erantzuna gustoko ez baduzu, galdera baiezkoa edo ezezkoa omen zen, alkateak esaten dio erantzun behar zuena erantzun duela, eta berak ez diola esango zer erantzun. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, como ruego, yo quería... Bai, nik eske gisa Enrikek esandakoa eta gero, bai gustatuko litzaidake jakitea edo jasotzea erantzun bat baiezkoa edo ezezkoa. Uste dudalako erantzuna simplea dela, dokumentu batean oinarritutako galdera da, idatzita dago, eta horrexegatik nahiko genuke zure erantzuna zehatzago izatean, ez eta azalpena oso ondo egon den. Eskea onartzen da, baina berriro diot, guk getxo taldeak ez dio esango alkate honi nola erantzun behar dion, nik ere ez diot esaten guk getxo taldeari nola egin bere galderak. Osoko bilkura horrela, eta auzoki ematen diogu txanda, bete egiten dugu moduan, ez dakit gure artean auzoki diren bat baldin badago hitza hartu nahi duena, horrela baldin bada, bai, ingo dugu 10 minutoko tartetxoa eta gero eukiko duzu hitza. Mila esker.
Creo que puede usted empezar cumpliendo un... Bai, az zaitezke, pixka bat araudiak ezartzen duena betez, jakinarazten dizut, esan behar diguzula nahi baduzu, nor zaren, izena bizena, zure izenean note zatozen, elkarteren baten izenean note zatozen, eta jakinarazten dizut ere alkateari galdera edo eske bat egiteko txanda dela. Alderdi politikoei hitz egin nahi badiezu, hau ez da erabili behar duzun formula, beste modu batzuk daude, haiekin zuzenean hitz egin da. Beraz, zuzenean niri egin behar didazu, haiek ezin duzuterako erantzun eta ez litzatekelako bideozkoa. Jose Luis Gómez Ledesma, naiz, Getxoko bizalea, Erromon bizi naiz. Zenbat denbora daukat? Udal taldeek duten denbora emango nizuke, 5 minutu. Ongi. Bigarren aldia da, gaur esango dudana esaten dudala. Eta gaur zera esan nahi dut. Eta saiatuko naiz positiboa izaten. Ez dakit gobernu taldetik konturatzen ote zareten, zer jarrera edukitzen are zareten Erromoko nagusien etxearekin. Aspaldi danik bertan gertatu dena izan da murrizketa ibili garela. Itxi egin dizkigute 5 lokal, gizon emakumeen hilapendegiak, administrazioa, giltzapetu egin dituzte, giltzak eskatu ditugu, itxi egin dituztelako, eta nire izenean nator, ez nator inoreen ordezkari gisa. Giltzak aspaldi eskatu genituen, eta ez digute erantzun ere egin. Ez dakigu zergatik lokal horiek itxita daude eta ezin dira zabaldu. Horrela, erabiltzaileok ezin dugu horrilapendegi bat izan, edo masajista bat izan, edo podologo bat izan. Lokalak itxi dizkigute, beraz, eta esan nahi duena da, udalak murrizketen prozesu bat abiarazi zuela. Eta euskaltegia ere itxi zuten, aurretik. Baita ere, zaindutako etxeak, nagusien etxearen gainean zeuden horiek, eta nire iritzi zorrak urrutitik ikusita, esan dezake Erromoko auzok ez dugula, auzokidok ez dugula behar, lokal sozialik, ez dugula babestutako etxe bizitzarik, jendak erabili ditzazken etxe bizitzak, badirudi ez dela beharra, naiz eta jendea egon, kanean lo egiten. Beraz, nire lehenengo aldera da, zergatik dago itxita hori, zergatik ez da erabiltzen, zergatik ez da zertarako erabiltzen. Hori da lehenengo galdera. Horrez gain, nagusien etxeari dagokionez, zuek aipatu duzue hori dela kulturetxearen 3. solairua. Hala, kulturetxearen 3. solairua nik gaizki ulertzen ez badutzuk azkenengo aldian esan zenuen, Getxoko nagusientzako espazio bat dela eta Getxoko nagusi guztiok erabil dezakegu espazio hori zure hitzetan eta nire iritziz hori ez da nagusien etxea. Ez ditu zerbitzu guztiak eta gainera ez die nagusien behar guztiei erantzuten espazio horrek. Beraz, ez dakit ikusten duzuen eta ohartzen zareten benetan, gobernu taldea onartzen den benetan, gaur egun nagusien etxeak egiten duen lana, Erromoko nagusien etxeak egiten duen lana, gaindituko lukeela 3. solairu hori. Gaur egun, zerbitzu guztiak hau da ikastaroak, irteerak, betetzen dira. Itxarote zerrendak daude nagusien etxean.
euskara ikastaroak egiteko, taitzi ikastaroak egiteko, eta zerrendak daude, itxarote zerrendak daude. Hau da, pertsona batzuek ezin dituzte ekintza horiek egin edo jarduera horiek egin beteta daudelako. Beraz, bertan egiten den guzti hori eramaten bada beste lekura blokeoa izango litzateke itzela. Hau da, erakutsiko litzateke horrela, udalak eta gobernu taldeak pentsatzen duena nagusientzako dela, katastrofe bat dela. Hau da, ezingo litzaioke horri arreta egokia eman. Beraz, hildo horretatik, udalak murrizketa desberdinak eta mosketa desberdinak egin ditu eta dinamizatzaileak kendu zuten. Bertan zegoena, kontserjea atesainak kendu zuten ere bai, eta zuk esan zenuen bezala, teoria da nagusien etxea autokudeaketakoa izan behar dela. Eta nik galdera hori egin nahi dut, autokudeaketa egiten bada, zergatik 3. solairuan 3 pertsona daude, 3 atezain, zergatik daude 3 atezain? Benetan autokudeatu behar bada, edo ez da nagusien etxea benetan 3. solairua, agian hortik hasi behar gara, hori da beste galdera bat. Gehiago luzatuko nintzateke, baina azkenik esan nahiko nuke galdera hau dakadala. Ez daukagu aukerarik ileapaindegi bat irekitzeko, ez daukagu aukerarik podologa izateko. Hau da, lehen zenbait zerbitzu genituen eta orain ezin ditugu horiek eduki. Beraz, orain izten bada taberna dagoen lokala, jatetxe bat dago hor, eta menu asko ematen dizkie pertsona askori. Beraz, hori izten bada eta bestea irekitzen bada, zer gertatuko da, gurea itxiko diguzue? Nik uste dut hausnartu behar duzuela. Eta bertan eraikin batzuk ditugu, nire iritziz, idealak direnak. Eta gainera teknikariek, medikuek eta psikiatrek esan dute hori ideala dela. Nik uste dut gune hori ideala dela. Primerakoa dela pilotu zentro bat egiteko. Pilotu zentro integrala egiteko adineko pertsonentzat. Soziala, kulturala, osasun arlokoa eta ideala izango litzateke eraikin hori. Eta bertan sartu beharko litzateke, horretan sartu beharko litzateke udala, diputazioa, aldundia ere bai, eta Eusko Jaurlaritza ere bai. Ideala izango litzatekeelako espazio hori esperimentatzeko nola eman behar zaien zerbitzu integrala adineko pertsonei. Ezin dugu ahaztu zentzu horretan udalerri honetan eta oroar adineko pertsonak gero eta gehiago garela, eta etorkizunera begira pentsatu behar dugu. Zer egin dezakegu etxean bakarri dauden pertsonekin, zer egin dezakegu ateratzen ez diren pertsona horiekin, eta zentro hori ez litzateke zentro bat jendea denbora pasatzera joateko, laguntza egongo litzateke bertan, adibidez medikoa egon liteke bertan, 2 ATS egon litezke behar, gizarte laguntzaileak, dinamizatzaileak, eta hori existitzen da, jadanik ez da pentsatu behar. Batzuetan nire semeak esaten dit, udalek egin beharko luketena da, zinegotziek egin beharko luketena da, Europatik bidaiatu eta kopiatu, hori Europan existitzen da jadanik, eta horrela funtzionatzen dute jadanik Europan. Zer gertatzen da? Kontua da, badakigula nola bizitzen diren pertsona nagusiak getxon. Nork eskatzen da horretaz? Ateratzen dira, gizarte harremanak dituzte, nola bizi dira, zer nolako medikamentuak hartzen dituzte, errezatak egin dizkio bere medikua, beste medikuak, eta kristolako zerrenda dauka, eta horrelako zentroekin erakutsi eginda jadanik asko aurrezten dela, diru asko aurrezten dela, batez ere medikuntzari eta osasunari dagokienez. Baita bizitza kalitateari dagokionez, noski. Nik uste dut akatsa larria egiten duzuela. Izan ere, pentsatzen duzue eraistea, eraikin hori, ideala dena zentro integral hori egiteko. Eta bukatzeko gustatuko litzaidake alkateari esatea. Romoko auzoa ez dela geldirik geratuko. Eta jaraunspen pozointzu bat utziko diozue urrengo alkatesari. Eta, Imanol, ez dakit horretan pentsatu duzun. Zer utziko diozu urrengo alkatesari? Ezin ditut alderdi politikoak aipatu esan duzu, baina alderdi politiko batzuk gobernu taldeko kideak dira eta bere buruaz beste egingo du alderdi politiko horrek Romon. Eta hori da esan nahi nuen guztia. Eskerrak ematen dizkizut eta esertzeko eskatuko nizuke. Zuk erantzuten duzu eta ez daukat erantzuteko aukerarik ez da. Hau ez da bai da, eskea edo erregua da, alkateak erantzuten dio horri eta hala se funtzionatzen du. Mila esker. Amaiera horrek gogorarazi dit zure azken aurreko hitzaldia osoko bilkura honetan. Uste dut aurreko legegintzaldiaren amaieran edo honen hasieran zuk hitzaldi apokaliptikoa helarazi zenigun guri.
olatu bat etorriko zela, eta ez genekiela zer nolakoa izango zen olatu hori, eta suntzituko zuela gobernua bai, primeran gogoratzen dut, mesua apokaliptikoa zen Egiptoko lau plaga biblikoak ematen zuten hori, gobernu honi helarazi zenion hori, eta bai oso ondo gogoratzen dut, uste dut hauteskundeak baino lehen izan zela edo legegintzaldi honen hasieran aldatu zelako, eta bai, errespetatzen ditut iritzi guztiak eta eskertzen ditut gomendioak, nola ez? Beti eskertzen ditut gomendioak baldin eta borondate honez egiten badira, eta kasu honetan borondate honez ematen dizkiguzu gomendio horiek, bai. Ados nago nola nahi ere, esandako gauza batekin, bai, hobetu behar dugu komunikazioa eta informazioa, herritarrei ematen zaien informazioa. Izan ere, herritarrek zerbitzu anitz dituzte. Udalak zerbitzu anitz eskaintzen dizkie, ikusten dudalako ez dituzula guztiak ezagutzen. Eta hori somatzen dut, ez dituzula ondo ezagutzen. Adibidez, pertsona batzuek ez dakite, eta hori errealitate bat da, ez dakite eguneko zentro bat daukagula Getxon, eta publikoa dela hori. Zentro publiko bat da, eta zentro hori dago udalegoitzaren etxabean, eta hori horrela da, Getxok aldundiari eskatu ziolako hori egitea egokitzeko espazio bat eguneko zentroa egiteko. Hau da, zerbitzu horretan etxe hartzen diran erabiltzaileak, horretarako gaitutako ibilgailu baten bidez hartzen dira pertsona horiek bertara eramateko, eta eguneko zentro horretan ez dago itxarote zerrendarik, orain. Hori datu bat, besterik gabe. Horrez gain, eguneko zentroaz gain, badaude ekimen pribatuko zentroak eta irabasteko asmorik gabeko erakundeek ere badituzte zentroak, itundutako zentroak eta bestelako plaza batzuk. Kudeaketa publikoa da, baliabide publikoen kudeaketa, hain zuzen ere, eta baliabide publikoa kudeatu behar dira modu egokian. Ondo kudeatu behar dira ikuspegi sozialetik eta kudeaketa ekonomikoaren ikuspegitik aurretia aipatu egin den bezala. Horrez gain, uste dut ez dela ezagutzen beste gauza bat, etxerik gabeko pertsonak aipatu dira, egoera tamalgarria da hori, eta bai, Getxon egoera tamalgarri hori jasaten dugu, eta azkenengo zenbaketan 10 zirela ikusi genuen, eta ezagutzen dugu egoera hori. Horregatik, esfortzu handia egin dugu, sortarazirekin, eta Portu Zaharreko karitateko monjekin, errealitate horri aurre egiteko. Hau da, Algortan, badago sortarazik monja horiekin kudeatzen duen eraikin bat, eta terpe bat dago etxerik gabeko pertsona horientzat. Hau da, gizarte bazterkeria egoeran dauden pertsonentzat, eta 19 plaza daude bertan funtzionamenduan dago, eta egoera horretan dauden pertsona guztiek erabil dezakete zerbitzua hor dago, udalerrian errealitate hori badagoelako eta baliabide publikoa jarri nahi ditugulako. Horrez gain bestelako behar batzuk eta premio batzuk badaude. Izan ere, horiek direla eta elkarrizketak izan ditugu, hau da, Eusko Jaurlaritzarekin, bestelako kolektibo ahul batzuen egoerari aurre egiteko. Gainera, bestelako ekimen batzuk garatu ditugu errefusiatuen arazoari eta egoera tamalgarriari aurre egiteko. Lantalde bat osatu dugu, eta lehendakariak gidatzen du hori Euskal Autonomia Erkidegoan, eta eudelekin batera lan egiten dugu horretan, eta lantalde horretan ari gara errealitate horri erantzuteko, hau da, errefusiatuen helduerari aurre egiteko. Edo beste kasu batzuetan Euskadira edo udalerrira heltzen diren pertsonei laguntzeko, arreta behar dutelako, eta horrek esan nahi du lantalde horren barruan, oso lanan hor, Getxo pilotu esperientzia horretan parte hartze duten udalerrien artean dagoela, eta aurrera pauso hori eman nahi izan dugu pertsona horiek hartzeko, eta errefusiatuak hartu ditugu, eta errefusiatuen familiak hartu ditugu, eta hori egiten dugu CEArekin. Hori baita eremu hauetan lan egiten duen erakundea. Era berean baditugu pisuak eta azpiegiturak indarkeriaren biktimak izandako pertsonak hartzeko, genero indarkeriaren biktimak hartzeko, baditugu baliabide horiek, baina ez dira argitaratzen eta ezagutzera ematen protokoloa horrelakoa delako, eta ez delako egokia, ez delako baimentzen jakitean on dauden pertsona horiek, eta tutoretzapeko pisuak ere baditugu. Eta Getxon dauden pisu kopurua inon baino handiagoa da, eta orain dela urte asko ditugu tutoretzapeko pisuak, eta hemen baditugu lehen ez zituen inork eta guk bagenituen, eta Romon badaukagu maizuen etxea, eta hori ezagutzen duzu, beraz badakizu tutoretzapeko pisuak daudela bertan. Horrez gain, zuk esan bezala, euskaltegia eraman dugu beste leku batera, modernoagoa den batera, eta bertan egokiagoa da prestakuntza hori emateko, eta gainera euskaltegiko erabiltzaileek aitortu egin dute hobekuntza hori oso handia izan dela. Hala ere, harritzen nau entzutea Romoko kultur etxeak
ez daukala aukerarik Getxoko auzo horren demanda guztiak erantzuteko. Orain arte esen beharrezkoa monstru hori eta gehiegikeria bat zen eta hausnarketa batzuk entzun ditut. Zertarako behar du Romok 4.000 metro karratuko espazio bat? Asko gainditzen ditu auzoaren beharrak eta guru batzuek hori esaten zuten. Izan ere, auzoko irizpidearen eta iritziaren interpretatzaile batzuek hori esaten zuten eta eztabaida hori oso sutsua izan zen. Romoko kulturetxearen inguruko eztabaida hori oso sutsua izan zen eta horregatik harrigarria egiten zait entzutea orain txikia dela. Ondo, oso ondo. Zuk esan duzu, ez legokela edo ez litzatekela lekurik egongo zerbitzu guztiak emateko eta txikia dela. Beraz, mezua hori da, eskerrak irmo jardun genuela Romoko kulturetxeak hainbeste soilairu izateko, bestela ez dakit zer gertatuko zateken. Gure politika oso argia da adineko pertsonekin, izan ere kolektibo oso garrantzitsua dira eta estrategia hori Getxo lagunkoia da eta hori da abia puntua. Diagnostiko sakona eginda estrategia horren inguruan, oso sakona esan bezala parte hartzailea izan da prozesu hori eta kolektibo guztiek hartu dut parte. Ibar Nagusien etxeak adibidez parte hartu du, prozesu parte hartzaile horretan diagnostikoan hartu du parte eta orain badago talde eragile bat horretarako sortu dena eta estrategia hori zeharkakoa da, integrala da, eta hiri ereduan eragiten du, zeharkakoa delako, eta hori dago sustatzen ari garena oroar. Zuk aipatzen duzun beharrari aurre egiteko. Zein da adinekoen egoera? Zein da adinekoen errealitatea? Nola egin aldiegu aurre adineko pertsonen eskaera guztiei? Hain zuzen ere horregatik politika horiek guztiak sustatzeko Romoko kulturetxeko 3. solairua daukagu, baina ez bakarrik 3. solairu hori. Izan ere beti esan dugu adinekoei arreta emateko zerbitzu hori eraman nahi genuela elkarteen bizitzaren erdigunera, hau da, Romoko bizitzaren erdigunera eta Getxoko erdigunera, eta hori da, egungo Romoko kultur etxea. Ez dugu sinesten getoetan, adinekoen getoak ez zaizkigu gustatzen, eta guk uste dugu adinekoen profila oso anitza dela. Oso anitza da eta tipologia desberdinak daude eta Getxo lagunkoiaren diagnostikoan kolektibo desberdinak esartzen dira eta zehazten dira, baina uste dugu zu bezalako pertsona batzuk daudela eta zuek gozatzen duzuela Romoko kultur etxeaz eskaintzen duen horretaz guztiaz, baita bertan garatzen den jardueraz eta jarduera hori garatzen dituzte udalerriko kolektibo sozialek eta guk nahi dugu adinekoek abez batzekin konektatzea eta nahi dugu adinekoak konektatzea emakumezkoen elkarteekin, nahi dugu adinekoak konektatzea gazteekin gaztelekuan eta harremanak egon daitezen belaunaldien artean eta guk nahi dugu nagusiek benetan konektatzea arte eremuan edo bestelako espazioetan dihartuten elkarteekin eta Romoko kulturetxean jardun desaten. Zergatik, uste dugulako adinekoak aberasten direla eta besteak aberasten dituztela harreman horretan eta errealitate horrekiko alderaketan eta hori izan da beti gure ikuspegia Romoko kulturetxean. Eta ikuspegi hori bide batez esan beharra dago ez dela alkatearen ikuspegia edo gobernuaren ikuspegia, baizik eta teknikariek helarazi digutena gizarte zerbitzuen sailetik. Nagusien etxea, Romoko kultur etxearen 3. solairura eramatea, hausnarketa teknikotik jaio zen proposamen bat da, eta guk onartzen dugu eta partekatzen dugu hausnarketa hori eta horregatik burutu egin dugu aldaketa hori. Hortik aurrera errespetatu egin dugu Ibar Nagusien etxearen erabakia errespetu handia merezi duen elkartea delako hau da. Erabaki zuten Romoko kulturetxera ez joatea. Errespetatu egiten da erabakia eta guk gure bidetik jarraituko dugu eta Ibar Nagusien etxearekin arituko gara lankidetzan. Egoera horrelakoa da, hain zuzen ere 52.000 euro baino gehiagoko diru laguntza jaso duzu ezuek eta horrek hirukoizten, lakoizten eta ez dakitzen bat aldiz biderkatzen ditu beste adinekoen elkarte jasotako diru laguntzak eta horiek ere lan egiten dute adinekoen alde Andramarin, Getxon eta Algortan. Beraz, zuk esatea mosketak daudela kontuan hartuta diru laguntza hori askoz handiagoa dela, ezait logikoa iruditzen, beste elkartek baino askoz gehiago kobratu duzu eta 52.000 euro baino gehiagokoa izan da diru laguntza Ibar Nagusien etxearentzat. Aipatu dira podologia zerbitzuak, fisioterapia zerbitzuak eta bar. Zuek udal aurrekontuak behar badituzue, hau da, guztion baliabideak behar badituzue,
ezin ditugu bikoiztu baliabideak. Hau da, erabiltzen badituzue udal aurrekontuak eta 52.000 euro horiek erabiliko badituzue, ezin ditugu bikoiztu. Lehen bezain beste jasotzen duzue, beraz, Ibar Nagusien etxeari emandako dirulaguntzen bidez eta bestetik ireki badira beste zerbitzu hori, beste espazio batzuetan, gainera Romoko kultur etxean dauden espazio egokietan ezin ditugu bikoiztu, gainera espazio horiek metrotik gertu daude, eta erosotasun guztiak eskaintzen ditu Romoko kultur etxea bezalako eraikin moderno batek, baita irisgarritasunari dagokionez ere. Beraz, ezin duguna da baliabideak bikoiztu. Badagoelako fisioterapia zerbitzua, podologia zerbitzua, ileapaindegi zerbitzua eta gimnasia, guztiontzat, eta hori eskuragarri dago, zerbitzu horiek erabil ditzakete Getxoko adineko guztiek. Ez bakarrik karneta daukatene, guztiontzat dira zerbitzu horiek, baita Ibar Nagusien etxea elkarteko kidentzat ere. Ez ditugu bikoiztuko zerbitzuak barkatu 52.000 eurokoa izan da diru laguntza, eta hor dago, diru laguntza hori izan da, ez ditugu bikoiztuko baliabideak esan bezala. Nik uste dut hori nahiko logikoa dela eta gainera ulergarria dela. Eta hortik aurrera, proposamen desberdinak daude eraikinaren inguruan, zilegi da eta logikoa da iritzi politikoaren eta ikuspegi politikoaren arabera proposamen desberdinak daude. Hemen proposamen bat egin da gaur eta ukatu egin da proposamen hori. Proposatu egin da Nagusien etxearen jarduera mantentzeko Nagusien etxean, eta emendakin bat, hausnarketa bat egin du guk Getxok bere mozioan, eta hemen gaurko osoko bilkuran ukatu egin da mozio hori. Beraz, talde politiko bakoitzak ikuspegi bat dauka, helburu bat dauka Nagusien etxearen inguruan, eta denak errespetatu behar dira. Hortik aurrera, bakoitzak defendatu behar du bere, eta guk gurea defendatzen dugu. Gure hauteskunde programa gehien bozkatu zutena izan zen, 2015an herritarrek gehien bozkatu zutena izan zen gure hauteskunde programa, eta bertan ezartzen da aztertu egingo dela lurzorua eta bideragarritasuna babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzeko gazteentzat, eta batzuek ez dute gure proposamena onartzen. Romoko auzoari azalduko diogu eta Getxoko herritarrei azalduko diegu zer erabaki den. Nik uste dut humiltasunez jokatu behar dugula beti. Esaten dugunean Romoko auzoaren iritzia ordezten dugula, humiltasunez jokatu behar dugula. Denok behar dugu humiltasuna, eta batzuek uste dute kolektibo edo mugimendu baten izenean Romoko auzoaren ahotsa direla. Eta nire agintaldian zehar, adierazi beharra daukat Romoko kulturetxearen polemika asko bizi ditu dela, manifestaliak egon dira kalean eta ematen zuen Romon egoera oso larria zela, eta 2015ko hauteskundeak heldu ziren, baina Romok babestu egin zuen EAJaren programa. Altuera guztiekin, argazki batekin eta beltza zurianen gainean babestu egin zuten. Beraz, nik ez dut esan nahi Romoko auzokideen iritziaren ordezkari naizenik, baina mesedez, humiltasuna eskatuko nuke. Ematen du, zuek askotan esaten duzuela Romoko auzokideen ahotsa zaretela, baina gero hauteskunde programak eta prozesuak heltzen dira, eta nire esperientzia da Romoko kulturetxearen inguruko polemika ebatzi egin zela hauteskundeetan, eta gure emaitza onena izan zen, eta hauteskunde programa horrekin gure emaitzak 2011koak baino hobeak izan ziren. Nik hausnarketa guztiak onartzen ditut, borondate honez etorri zara ona, eta bai, ados nago errealitate bat da, eta kezka hori hor daukagu adinekoen kolektiboa oso garrantzitsua da guretzat udalerrian, eta gonbidatzen zaitut Getxo lagunkoian parte hartzera, denon artean politikarik onenak abian jartzeko, eta hortik aurrera bakoitzak bere ezagutzarekin eta irizpideekin bere erabakiak hartuko ditu eta bere erantzukizunarekin, noski, logikoki, baina berriz esan nahi dut ez dira mosketak egin, mosketa gutxi batzuk egin dira, diru laguntzak hor daude, baina bai egia da, ez dira baliabideak bikoiztu, eta hauteskunde konpromiso bat dago, eta proposamen desberdinak, eta bakoitzak bere proposamenak sustatzen ditu zilegi den bezala, eta guk gureak ateratzen ditugu aurrera, eta hori da, besterik gabe. Nik erantzun dut, esandako guztiari erantzun diot, nik dakidala. Taberna jatetxea lizitaziora atera da, eta Romoko kultur etxeko taberna jatetxea lizitaziora atera da. Mikroa irekitzen ez badu ezin dut itzuli. Nor kudeatzen du bestea? Nor kudeatzen du Nagusien etxeko beste taberna? Nor kudeatzen du? Norekin dauka kontratua? Informazioa bila esazu eta horrela jakingo duzu, bai.
Guk gure bidetik jarraituko dugu lehen esan dudan bezala. Irekiko dugu taberna kafetegi bat, eta adinekoentzako zerbitzuak ere egongo dira bertan. Hildo beretik jarraituko dugu lehen esan bezala, eta zerbitzu hori eskainiko dugu Getxoko herritargoarentzat, baita adinekoentzat ere, eta Ibar Nagusien etxeko kideak ez direnek ere, erabili ahalko dituzte zerbitzu horiek. Nik ez dut informazio hori ezagutzen. Nik ez dut hori esan. Nik esan dudana da, aztertu egingo dela, une horretan eta kontuan hartuko direla ematen diren zerbitzuak eta behar diren premia, baina esan bezala udalak ez du zerbitzu hori kontratatu. No, los profesionales han venido voluntariamente. Profesionalak voluntarioki eta pospozik etorri dira eta askotan esan digute. Bai, oraingo baldintzak lehengoak baino askoz hobeak direla eta ez dugu inor behartu voluntarioki etorri dira eta are gehiago eskerrak eman dizkigute oso pozik daudelako instalazio eta zerbitzu berriekin. Barkatu baina berriz esan behar dut, zerbitzu horiek daude herritar guztientzat ez bakarrik Ibar Nagusien etxearentzat, baina baita Ibar Nagusiarentzat ere zuek eskura dituzue zerbitzu horiek eta jendeak oso pozik erabiltzen ditu zerbitzuak, ez dago inolako arazorik. 3. solairura joango zarete eta ileapaindegia afizioa dago eta oso pozik daude, liluratuta daude instalazio horiekin eta zuek ere basoazte. Eta hori badakit, zuk ez duzu Romoko kulturetxea erabiltzen, bai, ez da? Hori da kontua, hori da gakoa, begibistakoa da. Romoko kulturetxea berretsi eginda herritarrek erabiltzen dutelako eta elkartek erabiltzen dutelako. Baita, zu kidezaren elkarte horrek ere, erabili egiten du Romo kulturetxea. Logikoa da eta horretarako dago Romoko kulturetxea. Mila esker.